Bueno, beti bezala gurekin dauden auzoekientzako mezu bat, una primera información para los vecinos o vecinas que en su caso nos puedan estar acompañando. Tienen a su disposición un servicio de interpretación simultáneo con los aparatos a tal efecto necesario según se entran por la puerta a la derecha. Eta bigarren iragarki bat, guk udaltalde politikoaren aldetik komentatu indiatek Kike Pradak pixkat berandu etorriko dela, 9 tarditan edo azken batean lanean dagola eta hori da eta berandu ailegatuko dela. Beaz, hasiko, bai, parkatu. Sí, gracias, señor alcalde. Me gustaría que constasen acta que Iñaki Gamero no viene por enfermedad, que está por baja por enfermedad. Como es julio y puede parecer otra cosa, pues está ingresado. Esperemos que se recupere y le quiero, aunque no debe estar escuchando este pleno, por recomendación médica, si lo hace, un fuerte abrazo de parte, yo creo, de toda la corporación y que se recupere pronto. Gracias. Bai, bueno, Iñaki Gameroren egoeraren inguruan nola ez, gure deziorek sentikorrenak azken batean bere egoera hobetzeko nahi horrekin, eta gero bestaletik esatea aplikatuko dugula gaur legegiltzarra deitasun printzipio bat, eta ikusita zer dela eta ez dagoela gaur hemen osoko bilkuran, gutariko batek botazio guztietan abstenitu egingo dela. Hori ere iragarki eta aurreratu nahi genuke. Beraz, osoko bilkurarekin hasiko ginateke 102. puntuarekin egin zuzen, Getxoko udalbatzak 2018ko ekainaren 27an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Idazkaria, ez da iradoikusunik aurkeztu, parkatu? Bai, Koldo Iturbe da azteniko ingo dela. Aktari dagokionez, ez dela aldaketa proposamenik aurkeztu, beraz, honetzitzat eman dezakegu, inork ez baldin badu zer esaten, eta horrengo puntura pasatzen gara. 103. puntuan egin zuzen, 2018ko ekainaren 28ko alkatetzaren 2649/2018 deketoren berri ematea, Paula Almibar Clementek Andreak instituzioaren interesagatik lanpostu batzuen osagarri espezifikoen eta lanpostu mailako osagarrien aldaketa honetzi zuen 2018ko martxoaren 28ko osoko bilkurako 40 puntuaren erabakiaren aurka jarritako 177/2018 prozedura arruntean agertzea. Idazkari jauna. Batzordaren proposamena da 2018ko ekainaren 28ko alkatetzaren 2649/2018 dekretuaren berri ematea. Paula Almibar Clemente Andrea 2018ko martxoaren 28ko oso bilkura akordioaren kontra jarritako 177/2018 prozedura arruntean bertaratzea. Osoko bilkuraren akordio horretan onartu zen instituzioaren interesagatik lanpostu batzuen osagarri espezifikoen eta lanpostu mailako osagarrien aldaketa. Eta horrez gain, idazkaritza orokorreko lege zerbitzuei agintzea, udalaren ordezkaria izan eta beraren alde egitea, eta azkenik administrazioarekiko izitako Bilboko Laugarren epaitegiria eta dagokion administrazio espedientea behar den bezala elkatua bidaltzea. Inork ez baldin badizu eskatzen, urrengo puntura pastoko ginateke, bai, 104. puntura, 2018ko ekainaren 28ko alkatetzaren 2651/2018 deketoaren berri ematea, ebazpen horren bidez Angel Maria Diez Gómez jaunak uren langile espezialista lanpostuetarako erabateko disponibilitatearen baldintza sartzea honetzi zuen 2018ko martxoaren 28ko osoko bilkurako 40. erabakiaren aurka jarritako prozedura laburtuan agertzen da. Batzordaren proposamena da 2018ko ekainaren 28ko alkatetzaren 2651/2018 dekretuaren berri ematea. Angel Maria Diez González jauna 2018ko martxoaren 28ko osoko bilkura akordioaren kontra jarritako 184/2018 prozedura arruntean agertzea. Osoko bilkuraren akordio horretan onartu zen uren langile espezialista lanposturako erabateko disponibilitatearen baldintza esaltzea, horretarako 14.325,75 euro igoko dira berariazko osagarriaren zenbatekoa, eta horrez gain idazkaritza orokorreko lege zerbitzuei agintzea, udalaren ordezkaria izan eta beraren alde egitea, eta azkenik administrazioarekiko auzietako Bilboko 3. epaitegira dagokion administrazio espedientea behar den bezala elkatua bidaltzea. Eskerrik asko. Urrengo puntura pasatzen gara beraz, eta 5. puntuan, 2 dekreturen berri ematea transferentziaz baliaturik aurrekontua aldarazi. Idazkari jauna.
Batzordearen proposamena, hau da, transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu eta ez jakindun geratzea, bertan zerrendatzen bi dekretuak eta kopuruak. Inork ez baldin badutxe eskatzen horrengora pasatuko ginateke, eta 6. puntura, hain zuzen, bi dekretuaren berri ematea kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamena, hau da, kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuen aldaketaren dekretu eta ez jakitun geratzea, bertan agertzen dira dekretuak zenbakiak eta zerrendak. Jarraitzen dugu, 107. puntuan, hainbat dekretuaren berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamena, hau da, kreditu gehigarrien bidez aurrekontu aldaketaren dekretu eta ez jakitun geratzea, bertan zerretatzen dire, zintzu diren dekretuak eta euren kopuruak. Eskerrik asko. Paola Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Buenos días a todos. Bai, eskerrik asko, egunon guztioi. Arrendiko 10/2003 foru arauak esaten du, 34.3 artikuluan, honelako espedienteak udalbatzarrak onartu beharko dituela. Hori horrela izanik, aplikatu behar zaizkie aurrekontu orokorretako dagoen legea, batez ere foru arauak aipatzaituen 17 eta 18 artikulukoak, baina foru arauak aukera ematen die ahalmen hau alkateari uzteko baldintza batzuekin. Lehendabizi, foru legeak arauak hori esatea, kreditu osagarriak ez finantzatzea, eta gainera urte batean ez dadila kreditu gehigarrien honeko 5 baino gehiagoko igoera izan. Kasu honetan eta EAJ, PSE eta EH Bildu 16. urtean egindako akordioaren arabera, bete beharrezkoa zen arau hau betetzea inolako emendakinik gabe onartuz, eta 12,3 puntuan esaten du alkate izango dela eskumenduna kreditu gehigarriak onartzeko 4% igoera suposatzen ez dutenean. Ordezkaritza hori betearaziz, 2016. urte azkero ikusi dugu alkateak honelako erabilera egin duela. 2016. urtean, gutxi grabera, 670.000 eurorengatik, 2007. 2 milioitik gora, eta aurtengo urtean, puntu honetan bakarrik, ia 2 milioi dijoaz. Beraz, pentsatu behar dugu ze paper jokatzen dugun udalbatzar honetan. Izan ere, 2016 azkero ez ditugu eztabaidatzen udal aurrekontuak eta alkateak jarraitzen du eskumen hori erabiltzen diru kantitate horiek udalbatzar honetatik pasatu gabe. Gainera, oposiziokoak ez daukagu aukerarik gure proposamenak betarazteko mozioen bitartez. Jarraituko dugu dena dela, erakundeago demokratikoagoa egiten saiatzen. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Batzuk ematia, egia da arau hori adostu genuela 2016. urtean, baina egiari zor ibiltzeko ez genuen babestu, azten ditu ginen. Orduan, olako interbentzioak egiten direnean, ona izaten da gauzak diren bezala zatea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Ignacio Uriarte. Egunon, alkateana, eskerrik asko. Egunon guztioi. Bueno, puntualizar que efectivamente... Bai, nik ere zehaztu nahi dut. Aipatzen den aukera hori erabili egin dela. Azkenengoa 2016an onartu zen. Aurrekonturaneko 4 erabiltzea aurrekontuetako aldaketak egiteko. Aurrezkia dagoen bitartean, permanente bitartez, eugerakin baten bitartez. Eta kontu hartatzailetza bere txostena egiteko baldintzarekin. Hurrengo puntuetan adierazten den bezala 2008an. Eta jasangarritasun finantzieroaren kontua da. Horretan oinarrituta aurrezki hori erabiltzen da, arazo puntualetarako. Egia da, 2016an ez dela aukera hori guztia kontsumitu, 17an ez da ere, eta 2018an ere ez da kontsumitzen ari.
Eguneko 4 horretaraino ez gara iritsiko, alkateak zuzanean eginez. Zertarako, aforo arauak esaten du zertarako, aurreko ezpenak daude bertan, eta arauan ere bai, batez ere finantzaketa bat egiten denean espedientaren batean, gehien bat inbertsioetarako, hemen aipatzen den bezala, edo larritasun egoera bati aurre egiteko ere, espediente askoz ere bizkorrago joaten da, aurrekontuan baldin badago, eta aurrekontua indarrean baldin badago, gozak azkar doaz, urte hasieratik, hemen duela gutxi arte egon gara negoziatzen aurrekontuak, eta oraindik espero duguri gertatzea, nahiz eta aukera txikiagon, eta urtean aurrera joanala, udaletxean kudeatu beharra dago, gauza asko egoten dira, eta batzuetarako beharrezkoa da. Aurre proiektua erabili zen, manda hoien berri, ez dago ustekabeko gehiagirik, ikusi den bezala, eta inbertsioak finantzatu beharra dago, alik eta azkarren, urtean zeharekin alizateko, kreditu gehigarria berelako erabilerakoa da. Orduan, Idabatzarrera ekartze ditugun horiek, adierazpen publikoa, egerpen publikoa duke behar dute, Udalbatzarrak onartu arte itxaron beharra dago, eta alkateak ogasunaren eskutik uneko 4 zati bat erabiltzen duen, batez ere kudeak eta bizkortzeko da. 2 hilabete bizkortzen bali baduzu, 2 hilabete lanago egiten duzu. Hori da helburu nagusia. Eta hori jasota dago aurrekontu arauan ere, exigitu egin ziguten bezala, eta erabaki zen, 5%-tik 4% igarotzea. Norbaitek kezkarik balin badu ikusteko, horrela onartu zen, eta horrela dago indarrean, 2016, 2017, 2018, eta arau hori aldatzen den arte. Hori da eman daiteken azalpen orokorra, eskerrik asko. Eskerrik asko. Inork ez baldin badu eskatzen, hurrengo puntura pasatuko ginateke, 108. punturen zuzen, aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz, 2017ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2018ko denboraldian, gastu eta orokorretarako erabiltzea dela eta finantzia iraunkortasunaren 9/2018 zenbakidun txostenaren berri ematea. Idazkai jauna. Batzordearen proposamen hau da. Udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako uztailaren 4/9/2018 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako geldikinak erabiltzeari dagokionez 2018an lehenengo eta bigarren hiruhilekotan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. Bigarrena, 2018 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza autoretzari dagokion eskuduna den sailari gortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daiteken gainerako dokumentazioarekin batera. Eskerrik asko. Hurrengora beraz pasatzen gara, eta 9. punturein zuzen, kontu hartzailetzak paratutako 10/2007 eta 17 zenbakidun txostenaren berri ematea, Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuari buruzko 10/2003 foru arauak abenduaren 2koak 70.6 artikuluan xedatutakoaren esanetara dagoela, otsailak 3ko 2/2015 foru arauak Bizkaiko foru toki erakundeen finantzia razionalizazioari eta iraunkortasunari buruzkoak, egindako idazketa berriaren arabera, halaber korporazioko leherikariak igorritako txosten justifikatzailearen berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, alde batetik udaleko kontu hartzailetzak egindako ekainaren 9ko txostenaren 10/2018 zenbakia edukiaren jakitun geratzea. Txosten hori eginda abenduaren 2ko 10/2003 foru arauaren Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontui buruzkoaren 70.6 artikulua betez, otsailaren 3ko 2015 foru arau emandako idatzia. Bizkaiko toki erakundeen arrazionalizazio eta iraunkortasun finantzioari buruzkoa. Bestetik, udal batzaburuak egindako justifikatzeko txostenen jakitun geratzea artikulu bertan ezarritakoa. Eskerrik asko. Hurrengo puntura pasatzen gara, 110. puntuan 2017 urteko kontu orokorraren onespena. Batzordearen proposamen hau da. Getxoko udalaren kontu orokorra onestea 2017 urteko ekitaldikoa da eta laukuna ona udalaren berarena eta lau erakunde automona
eta Puerto Deportivo Labragetxo S.A. deritzan baltzuarena. Kontu orokorra eta edukiak herri kontuen Euskal Epaitegiari igortzea Bizkaiko Lurralde Historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko abenduaren 2003 foru arauak 73. artikuloko 5. paragrafoan dioenarekin bat datorrela. Ibon Rodríguez. Bai, 2017ko kontu orokorraren onespena ekartzen zuena, azken finean tramite bat bezala izan daitekena, ulertu daitekena, baina egia izateko ekartzen zuena da, azken finean izaera sozialez duten aurrekontuen aipamen egiten duten kontu orokorra, eta horrekin gu azten ditu ingo gara, eta ezin dugu aztu azken finean pasadan astean onartu zenutena zeuen ezgaitasuna edo zuen porrota, oda aurrekontu luzatuen berri eman zenutena, urtarriaren batetik luzatua dauzen aurrekontuak, eta luzatutako aurrekontu horiek ez dira bat ere herritarren behar sozialak betetzen. Izan ere, eremu sozialeko egin beharreko inbertsio asko handiago izan beharko luke, eta herritarren oinarrizko beharrak bermatze aldera. Gainera getzon, arazo nabarmenak diren gaiak, ala nola etxe bizitza eta merkataritza sustatzeko, inbertsio handiagoa behar da aurrekontuetan. Eta hortaz jada, eskatu dugun bezala, askotan, getxorako aurrekontu sozialagoak nahi ditugu, makroproiektuetan inbertitu beharrean, pertsona eta herritarra erdigunean kokatzen duten aurrekontuak. Eta aurrekontuen negoziazioaren inguruan, esan behar da, hitzek ez dela ezertarako balio, gero ekintzek ados ez badatoz. Eta kasu honetan, askotan esaten duzu aurrekontuak negoziatzeko prest zaudete, baina ekintzek behin da berriro ukatzen dute zuen hitzak. Aurrekontua negoziatzeko zuen prestutasuna oso murritza izaten da, eta batzutan gero Madrilen esku jartzen duzuenean zuen edo getxostarren interesak gertatzen dana gertatutakoa. Berez, agian eska dezakegu datorren urterako 2019 urteko aurrekontuetan ea prozedurak behar bezala betetzen diran, ea aurrekontuak urrian jasotzen ditugun, ea benetako negoziazioa zabaltzen diran, herri honek eta getxostarrek benetan behar dituzten aurrekontuak izan ditzaten. Bestela segituko dugu orain arte, inbertsio kaskarretan eta gauzak behar bezala konpondu gabe. Eskerrik asko. Zuri Dordago Andrade. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todos y todas. Eskerrik asko, alkate jauna. Gai zerrendaren puntu honetan gobernu taldeak osoko bilkuran aurkeztu du puntu hori. Kontu orokorraren onespena, hau da. Kudeaketaren kontabilitate onespena 2018ari dagokionez. Eta osoko bilkura honetara etortzen da, baina ez bakarrik kontu orokorraren ohar bat baizik eta kudeaketaren islada zenbakietan. Alderdi popularra soilik EAJaren kudeaketaren aurka egon daiteke zoritzarrez, hemen ez da udalerriaren egoera aztertzen naiz eta askotan eskatu den hori egiteko edo kontrol plenoak egiteko eskatu dugu. Beraz, nik uste dut oraingoan adibidez kontu orokorra aurkezten zaigunean hori aztertu behar dugula. Izan ere, enpresa guztietan garai honetan gauza hori egite dute, hau da kontu orokorrak aztertzen dituzte eta horiek onertzen dituzte administrazio kontseiluetan. Hain zuzen ere, gu gara udal honetako administrazio kontseilua eta horregatik uste dut aztertu behar dela eta denoi proposatzen dizuet aztertzeko denok dakizue eta 2017ko aurrekontuaren itxierarekin 2018ko urtarrilean onartu zen aurrekontuak luzatzea 2018rako. Horrela, aurrekontua luzatu zen eta behin betiko kredituak onetzi egin ziren orain onartzen ari den kontu orokor horretan. 2018ko urtarrilean onetzi zen eta ez 2018ko uztailean. Nik oraindik espero dudalako azalpen hori izan ere, getxo berri berezi bat argitaratu egin du gobernu taldeak herritarren diruarekin eta ogasun eta alkate gaia den pertsonaren postasunerako, baina horrek ez dauka benetan mamirik. Ikusita 2017an gertatu zena, badakigu zer gertatuko den 2018an eta zer gertatu da 2017an, 2016an, 2015an eta aurreko urte guztietan gertatu zen gauza bera. Gobernu taldea ez dela gai herritarrei zerga eta tasekin kentzen dien dirua kudeatzeko eta 2017ko aurrekontuan
45 milioi euro egon ziren gastatu gabe, aurrerago 17 milioi ziren gastatu, 40 milioi ziren gastatu, eta horrela dirutza dago gastatu gabe, baina gero eta gehiago igotzen zaizkie zergak eta tasak gure auzokideei. EH Bildurekin itundutako katastrazo horren ondorioz. Izan ere, zaborrak, ura eta estolderia tasak igo ziren, eta bien bitartean ikusten dugu herria zahartzen ari dela, narriatzen ari dela, eta alderdi asko gaitasuna eman diegun arren, gobernu taldeko kidei, kudeaketa egiteko ez direla gai izan egoera hobetzeko. Gobernu taldea ez dago gai, edo ez da gai kudeaketa egiteko, eta gastuaren 188 gastatzen du pertsiana igotzean bakarrik, eta soilik 12 inbertsioetan. Udal honetan ohikoa da ilarak egitea hemen lehiatiletan kobrantza ez dietelako pasatu edo gaizki kobratu dizkietelako zergak eta tasak. Izan ere, oinarrizko gizarte zerbitzuak behar ditugu eta ezin da bulego bat itxi Andramarin adibidez. Romoko nagusien etxea existearen edo irekitzearen alde agertu behar dira hemen plenoan, eta hori guztia ikus daiteke kontu orokor hauetan eta gizarte zerbitzuetan soilik gastatu da 182. Udalak diru gutxi gastatzen du inbertsioetan 112, hain zuzen ere Getxo Antzokian gastatu du dirutza eta jadanik badago sartuta eraikin hori, baina gure kaleak ilun daude, ez dutelako argiztapenera bideratutako diru guztia gastatzen, eta gainera gure errepideak oso narriatuta daude, izan ere errai berriak eta biribilgune txarrak kudeatu ditugu eta egin ditugu, eta gure estoldak euria ari denean urez betetzen dira eta estanda egiten dute. Getxoko administrazioa oso geldoa da. Zenbat denbora eman du itxita Usategiko kafetegia eta zenbat denbora egongo da itxita oraindik ere Getxoko udalaren kudeaketa txarragatik, horrela ez dute dirurik lortuko herritarrek. Noiz egongo dira Antzokiko aparkalekuak eskuragarri auzokidentzat, noiz jarriko ditu Alangoko aparkalekuak eskuragarri auzokidentzat, noiz jarriko dituzte lantegi batuetako semaforo horiek gai, noiz sinatuko dute Bizesarekin hitzarmena Iturribarrin etxebizitzak egiteko, noiz eraikiko dituzte babestutako etxebizitzak gure udalerrian, ez dute gastatzen bertan ezarritako dirutza. Noiz ahalbidetuko dute Sarriko Basoko herritarrek horretaz goza dezaten, noiz bergaituko da Galeako gotorlekua, noiz lortuko dugu pertsonak Getxora etortzea eta hemen geratzea, noiz irekiko dugu Benturillenako enpresen astegia, horretarako 400.000 euro baino gehiago gastatu behar dira, noiz izango dugu zabor eta garbiketa sistema ona, izan ere hori ordaintzen ari gara, noiz beteko da zaborren kontratua, horretarako urteak eman ditugu itxaroten, espero dut orain hauteskundeak hurbil daudela batzuek lanean hastea benetan. Eskerrik asko, Inés. Egunon berriz, Katia Ona, eskerrik asko. Bueno, EH Bilduri gustatuko litzaidake esatea luzatutako aurrekontua bai 2017an ere onartu egin zela eta funtsean EH Bildurekin itundutako 2016ko horretan oinarritzen dela, areagotu eginda. Baina areagotu egin da, ziklo ekonomikoa hobetu delako eta horregatik areagotu ahal izan dugulako eta diru gehiago inbertitu ahal izan dugulako eta gastu gehiago bideratu. Betetzeari dagokionez gustatuko litzaidake horrela Alderdi Popularrari eta EH Bilduri erantzutea. 2016an gutxienez, eta oraindik betetzen ari da parte bat, baina gutxienez 180 bete zen, hau da 2016an erabakitako horren 180 bete zen, eta gainera hori gainditu da, zerbait egiteke zegoelako eta orain egikaritzen ari delako. Apirilean onartu zen aurrekontua eta espedienteak idazten direnean, hilabete batzuk galtzen dira, baina nik uste dut onartutako horren 100% helduko garela. Alderdi Popularrari gustatuko litzaidake esate aurrekontu likidazioa aztertu genuela martxoan. Egikaritzapen osoa jaso da, aurrekontu egikaritzapena islatu da eta jaso da egikaritu dena, ez dena egikaritu, inbertitu dena, gastatu dena eta ez dena gastatu. Dena agertzen da. Kontu orokor bezala ekartzen duguna da akordioaren bi parte funtsean esaten da. Kontu orokorra honestea eta euskal kontuen auzitegiari aurkeztea.
hain zuzen ere foru arauak esartzen duen bezala. 10/2003 foru arauak esartzen duen bezala. Hau da, kontuen auzitegiari aurkeztuko zaio kontu orokor hori. Hain zuzen ere, oraingoa kontu kontablea delako, hau da, kontabilitateari lotutakoa. Horrez gain, foru arauak urtero esaten du, kontu orokorra onetsi behar dela kanpoko kontrol organoek fiskalizazioa egiteko. Ez du erantzukizunik sortzen, eta hori esaten du tokiko erakundeekin lotutako instrukzio batek, eta hori esaten du 10/2003 foru arauari erreparatuz, eta hori esaten da urtero kontu orokorraren inguruan. Eztabaidatzen dugu aurrekontua nola egikaritu den, martxoan, eta esandako gauza batzuk hemen ditut, apuntatuta, baina orain hona ekartzen dena da kontu orokorra. Funtzean, 3. batek, hau da kontuen euskal auzitegiak edo dagokion organoak, aukera izan dezan eta osoko bilkurak aukera hori onar dezan, organo horrek azterketa zuzena egin dezan eta hori esartzen du arauak berak. Baina ematen du Alderdi Popularrak berriz ere eztabaidatu nahi duela gauza bera eta gauza berberak edo antzekoak esan nahi dituela, hau da martxoan esandako berberak. Eta bai, batzuetan esaten duzuena errealitatera mugatzen da, baina beste batzuk ez, baina hori ohikoa da Alderdi Popularraren bozeramailearengan. Eta horrez gain gustatuko litzaidake esatea luzatutako aurrekontuaren inguruan, hau da, hori argitaratu da Getxo Berrin, herritarrek jakin dezaten zer den gobernu taldeak egikarituko duena, esatea aurrekontu luzatu horren sedea dela Alderdi Popularrarekin itundutakoa, hau da, zuekin itundu genituen aurrekontu horiek aurten eta helburua da, eta izan zen, hori akordio ona izatea eta oinarritu ginen 2016an EH Bildurekin onartutako horretan eta EAJaren eta PSEren gobernu taldearen akordio horretan oinarrituta egonda eta beraz EH Bildurekin adostutakoarekin aberastu eginda 2016an Alderdi Popularrarekin adostutakoarekin aberastu eginda eta diru-sarrerak handitu dinenez, helburua zen hori guztia hobetzea 2018ra begira. Baina gertatzen dena da, Alderdi Popularrak itundu zuela, adostu zuela, eta gero euren kabuz udal gobernuarekin zerikusirik ez daukan arrazoiren batengatik, aurreko egunean, hau da, osoko bilkuraren aurreko egunean, kendu zien babesa aurrekontuei, eta hori egin zuen egun bat lehenago, eta orain kontua da guk erreakzionatu dugula eta gure helburua da aurrekontu objektiboa lortzea. Hori zen proposatuta zegoena eta Getxo Berrin argitaratu dena. Eta nik uste dut benetan herritarrek eskertzen dutela jakitea zer egingo den, zer bideratuko dugun zertara aurrekontuetan eta beraz, kasu honetan aurrekontua luzatua da, baina oinarritu egin gara aurreko sede horretan, hau da, Alderdi Popularrarekin adostutako horretan oinarrituta. Eta gainera horrek aberasten zuen 2016an EH Bildurekin adostutako hori. Eta horrek aldi berean aberastu egiten zuen aurretik PSEek eta EAJak adostutakoa. Hori gertatu zen Getxon legegintzaldiaren hasieran eta legegintzaldi planean sartu genuen. Eta hortaz, ez dugu gure helburua aldatuko akordiorik ez dagoelako, gure estrategia aldatuko da hori finantzatu ahal izateko eta berriz ere apelatzen dugu gauza berari eta mesedez eskatzen dugu babesa emateko desadostasunak gora behera eta sortu diren arazoak gora behera. Errealitatean eta praktikan adostasun maila nahiko handia delako egikaritzapenari dagokionez, baina egia da askotan zaila dela adostasuna gauzatzea, baina arrazoi politikoengatik. Batez ere hau da politika aukerengatik eta alderdien posizioagatik zaila izaten da. Aurten aurrekontu akordioa zegoen, baina Alderdi Popularrak erabaki zuen azkenengo orduan kanpo geratzea, baina hori egin zuen honekin zerikusirik ez zeukan arrazoi batengatik, horrek ez zeukan zerikusirik herritarren beharrekin, inbertsioen beharrekin ez zeukan zerikusirik erabaki horrek, eta hori izan zen Alderdi Popularraren posizioa. Beraz, Alderdi Popularrak ukatu zuen aurrekontuak izateko aukera hori. Baina berriz ere esan nahi dut, eta aipatu denez aurrekontua egikaritzeko gaitasun hori gustatuko litzaidake esatea aurrekurtean 194 egikaritu egin zela, diru-sarrera gehiago egon ziren eta 194 heldu ginen hain zuzen ere. Zorra, legegintzaldi honetan
eta azkenengoetan ez da dirurik eskatu. Ez da bankuei dirurik eskatu. Egiten ari dena da 3 milioi baino gehiago amortizatu urtero, eta hori hemen jakinarazten da. Izan ere, orain datu zehatzak emango ditut, baina zorra 16% inguru murriztu egin da, barkatu, maileguez ari nahi. Saldo honekin bukatzen dut eta gero bi etxan dukiko ditut. 2017 el saldo vivo era de 15,31 millones de euros. Saldoa 31 milioi eurokoa izan zen eta aldaketa egon zen aurreko urtearekiko. Mila esker. Santiago Sainz. Buenos días a todos. Egunon guztioi, puntu honetan gustatuko litzaidake zenbait gauza gogoraraztea gobernu taldeari. Batetik gustatuko litzaidake esatea derrigorrezkoa dela osoko bilkuran aurrekontuen kontu orokorrak aurkeztea urriaren 15 baino lehen, horiek honesteko emendakinak aurkezteko edo itzulera egiteko, eta hori nik ez dut esaten, baizik eta foru arauak. Hain zuzen ere, 10/2003 foru arauak hori zehazten du. Izan ere, penalizazio ezak ez du esaten hori egin behar ez denik, eta alkate bezala, Landa jauna, zuk aurkeztu egin behar dituzu horiek. Bestela, gure lurralde historikoko arauak ez betetzeaz gain, irudi txarra ematen duzu, udalerriaren irudi txarra ematen duzu kudeak eta txar horregatik. Mesedez, ez ditugu luzapen gehiago nahi urtarrilaren batean aurrekontua aurkezteko gai esaretelako. Mesedez, bete ezazue legea. Cesar, eraberritutak agintzen dizutena. Y quiero decir también que... Horrez gain gustatuko litzaidake esatea gobernu taldea nahiko eroso dagoela. Nik uste dut nahiko eroso dagoela 2016an ogasun zinegotziak esan duen bezala zenbait kreditu onartu zituztelako eta zenbait partida konprometitu zirelako. Nik uste dut gaur egun gobernu taldeari esaiola interesatzen legea betetzea eta batez ere esaio interesatzen aurrekontu batzuk ekartzea eta horrela bere proiektua kritikatzea, eta hori da Ciudadanosen ikuspuntua. Amaitzeko ezin dugu ahaztu, herritarrek presio fiskal handia jasaten dutela. Mesedez, gustatuko litzaidake eskatea gure zergadunei presio hori jaistea, horiek ordaindu dutelako krisialdia, eta diru gehiago behar baduzue murrizketak egin herritarrei ukitzen ez dieten alor guztietan, eta azken batean presio fiskala murriztu gure herritarrei. Mesedez. Señor Andrade. Bai, eskerrik asko. Badakit Uriarte jaunari etzaiola gustatzen entzutea norako egoeran dagoen gure herria, gogorra delako. Baina izan da kontable bat da, enpresa guztietan onartzen ari dira orain kontuak, urteroko kontuak jakiteko nolako egoeran dauden. Gu enpresa honetako administrazio kontseilua gara eta horrela aztertu behar dugu nola dagoen gure egoera, eta kontuek adierazten dute nik lanago esan dudana. Ondo irudituko zaigu, udaletxe bati 55 milioi euro sobratzea, baina hori da oso kudeaketa txarra egin delako. Zuk zure auzokoei edo akziduna izaten bali mazo 100 milioi euro bilduko dituzula, baina 55 bakarrik gastatu zertarako behar duzu. Orduan, egin behar dena da ez hainbeste kobratu eta beraz zergak gutxitu. Bigarrena, hobeto eta gehiago inbertitu diru sobrarik ez egoteko, baina gobernuari gustatzen zaio diruarekin banku batera joatea eta dirua inbertitzea banku batean. Eta hori ez egin behar duena, baizik eta baliagarritasuna eman auzotarrei. Gero, Getxoberrik proposatzen duenari sentitzen dut, baina hau ezin da engainatu jendea. Aurrekontua prorrogatuta zegoen, eta hori da onartu zena. Hau gezurra da. 2018ko uztailean ez da inolako aurrekonturik onartu. Zuek zuen proposamen aurkeztu zenuten eta gure dirua gastatu zenuten hau egiten. Gero saiatu zarete beste lardiekin, bai. Saiatu zineten beste batzuekin, bale, ondo. Konturatu garenean zuekin ezin garela fidatu eta ez duzuela zuen hitza betetzen, guk ez genuen, erabaki genuen akordio hori ez sinatzea.
Horrek, ez du esan nahi, zuek zilegiztatuta zaudetanik guztion diruarekin gastatzea nahi balin baduzue, zuen dirua gastatu esateko zuek hau daukazuela, hori urtarrian edo txailan egin zenuten, baina hau da, diru publikoa elparri gastatzea gezur batean. Alkatoren dekretuaren bitartez onartu zen. Y al sol, como todo lo que dicen siempre. Ibon Rodríguez. Bai, behin baino gehiagotan aipatu da Ignacio Uriarte jaunak oraingo aurrekontuak oinarrituta daude 2016 urtean adostu genuen aurrekontuetan. Bueno, bai eta ez. 2016 urtean egia da gauza batzuk lortu genituela, ez nahi genituen guztiak, baina gauza batzuk bai, eta egia da horietariko gauza batzuk mantendu egiten direla aurten, baina beste gauza batzuk ez dira mantentzen. Eta oso zaila izaten da kanpotik ikusten duen edonor esatea aurrekontu batean hasieran EH Bildurekin sinatutako akordio batean oinarrituta dauzela eta gero PPrekin sinatutako beste akordio batean. Ez dakit, erderaz esaten dana sopa si sorber no puede ser. Orduan hori zaila esaten da, baina gero egia esateko 2016ko aurrekontua gero zeuek nola ejekutatzen duzun eta horretan Andrade jaunak arrazoia dauka, beste kontua da, hau da, gauza da zer egin nahi duzuen eta zer adosten den eta gero zelan ejekutatzen duzuen. Eta horren adibide garbia izan da adibidez aurten, edo 2017 urtearen bukaeran aurkeztu dituzuen 2017ko aurrekontuak eta gero berriro maiatzean aurkeztu dituzue 2017ko beste aurrekontu batzuk, kantitate desberdinak ziren, gauza desberdinak ziren, nola da posible da hori gauzak ez badira aldatzen, hori da zeuek esan behar duzuena. Beraz, oinarria izango zen 2016ekua, baina zeuek nahikotxu kaskartu duzuela. Eta ados egon bergara ere, Andrade jaunak esan duenarekin, Getxoberriarekin egiten duzuena lotzagarria da. Eta herritarrek nahi baldin badute jakin, dirua nondik datorren eta nora bideratuko den, ez dira enteratuko Getxoberriaren bitartez. Getxoberria azken finean, zeuen propagandorako tresna hutsa da. Ondo dago, bakoitzak bere propaganda edo bakoitzak bere nahiak azalaraztea, baina egia da oposizioko alderdiek horretarako erabiltzen dugula gure dirua eta zeuek horretarako erabiltzen duzuela diru publikoa edo behintzat herritarren informaziorako edo informazio orokorrerako edo instituzionarako izan barko litzateken dirua eta hori erabiltzen duzuen zeuen nahi politikoan. Beraz, gauzak esaten direnean, eta zuk Andrade jaunari eskatu diozu gauzak bere benetazko izaeretan azaldu ditzala, guk ere eskatuko genitzuke gauza berdinean. Gauzak benetazko izaeretan azaldu dezazun, eta ez beti horrelako joku ez aingarbietan. Eskerrik asko, beste norbaitek, Ignacio Uriarte. Bueno, es 25... Bueno, uztailaren 25ean gaude, Santiago eguna, beraz, zorionak Santiago. Gobernu talde honek, beste inguruko gehienak bezala oso argi daukagu, legearekin joan behar dela eta bete behar dela legea, orduan, ez dakit zertara datuzen zuen hitzak, zalantzarik ez dago honetaz. Eta zer gutxiagorik ez. Esan duzuenari erantzungo dizut, martxoan bertan esan nizunarekin, likidazioa egin zenean. Horregatik, bueno, hemen esaten diren beste gauza batzuei erantzungo diet. 2017ko aurrekontua betetzearena, bueno, gastu alorrean, 103,33 eunekoa. 176 diru sarreretan, eta ejekuzioa 94. Erremanentera, beren bitartez finantzatutako inbertsioak enduta. Baina remanente hori gehiena, gerakin hori gehiena, inbertsioetarako doa, 198, en fin, larrialdiren bat behar da joaten da horren kontura baita ere. Beraz, oso gutxi, 1,2, gainontzeko guztia inbertsioetara dijoa, eta urtero esaten dugu zeintzuk diren, inbertsioiek. Orduan, esaten duan bezala, honetaz hitz egin zen, martxoan, likidazioaren berri eman zenean, bertan zehazten baita, zehatz, mehatz, zer egin dezakeen gobernu honek.
1,14 maileguak amortizatzeko, 1,11 inbertsioetarako, ia 1,12 aipatu du Eduardok, eta hori zuzena da. Eta inolako lur salmentarekin gabe, atiba zen 1,34, beraz aurrezkia 1,14. Lehenago esan dut, zorari buruzkoa, eta berrez diot, zorionez, denbora honetan, ziklo ekonomikoak aukera mandigu presio fiskalik ez igotzeko. Santiago, ez dugu igo. Ez, kontua da, udalaren presio fiskala ez dela igo legegintzaldi honetan, edo agintaldi honetan. Ziklo ekonomikoak aukera mandigulako Bizkaian eta Euskadien oro har dirubilketa fiskala igotzen ari da, zergak ikutu beharrik gabe ere. Gainera, gure kasuan, hobekuntza horri esker, laitasunez ibili gaitezke diruzarren aldetik. Ibia ikutu dugu, baina guztizko presioa bere hartan dago. Besterik esatea, ez da egia esatea. Eta Eduardori, hemen ez gara administrazio kontseilu bat, bakoitzak bere aspirazio pertsonalak izango ditu. Behar da aldere popularrean olakoak dituzue, ez dakit. Behar da hurbilago zaudete horrelako elkarte anonimo bateko, administrazio kontseilu batekoak izateko. Baina begira, ni kasualitatez banku batetik nator, baina hemen hautetsi politikoak gara. Eta gure ordezkaritza, gure zerbitzu publikoak ez du zerikusirik batere administrazio kontseilu baten zuzendaritzarekin. Han, bezerbak daudelako. Eta elkarte horretako kideak, eta ez dute zertan berdinak izan. Aldiz, zerbitzu publikoan hautatzen gaituztenak, ordaintzen digutenak, hoietxek dira guk geuk zerbitu behar ditugunak. Beraz, alde handi xamarra dago, batetik bestera. Eta hemen gauden guztiok zerbitzu publiko bat ematen ari gara. Baina ahaztu dezagun mesedez sozietate anonimen kontua. Andrade. Kasko, kate jauna. Jakina, alde handia dagoela, zerbitzu publiko batetik udaletxe batera. Enpresa batean zuek denak kalean egongo zinateke. Kaleko jendeak jakingo balu nola kudeatzen duzuen udala kalean egongo zinateke. Ikusten dut ez duzuela ikasi, esan nionik alkatari, baina denoi esan behar dizuet. Lotsagarria da nola kudeatzen duzuen dirua. Benetan ondo iruditzen zaizu, beraz 45 milioi sobratzea, aurrekontuan dauzkazun 100 milioitik, hori da kudeaketa ona. Ondo iruditzen zaizu aurrekontuaren luzapenean esatea ibia handitu dela dirubilketa 7.000 euro igo zenutelako, 45 milioi sobratu direnean. Kontrolatzaileak esan du, dirubilketa 8.000 eurotan igo dela katastrozoaren bitartez. Eta estoldaria eta zergak ere igo direla, niri hori fatala irbitzen zait. 45 milioi sobratu eta gainera zerga horiek kobratzea. Ez palin badakizue gastatzen, bi aukera duzue. Hala zertarako daukagu udalzorra, 45 milioi baldin baduzkagu kontuan. Kendu zor hori, zergatik ordaindu behar dizkiegu interesak bankuei. Bai, diru hartzen dut, inbertitzen dut hemen, beste interes batzuk, lo ateratzen ditut, baina, zergari eraben banku gintzan, ala jendearen dirua kudeatzen. Eta horretarako, kalitatea eta zerbitzu eman behar zaie hiritarrei. Baina, kudeaketa penagarri auki dugu, zentro bat hilabetez itxita eduki behar izan dugu, hori non gertatu izan da, getxon. Zerbitzu sozial oinarrizkoen oinarrizko batzuk itxi behar izatea, hori non ikusi da, inonez. Beraz, hiritarrei zerbitzu eman behar zaie eta ezpadakizu hori egiten, mesedez ez dirua bildu. Eskerrik asko. Inés Uriarte, azkeneko txanda. Voy a intentar.
Saiatu naiz mezua oso ilunez geratzen, hemen errealitatearen interpretazio desberdinak eman da gero zaila da jakitea zein dena realitatea. Bueno, ni saiatuko naiz errealitateara hurbiltzen. Mailuengatik ordaintzen diren interesak dira 0 euro urtean, 0. Osa, ez da sentimo bat ere, 0. Baina hemen ez gara bankari jolasetan. Duela hilabete inguru eman zen dokumentu batean, hilabete baino gehiago izango da, kontu orokorrari buruzkoa, esaten da nora doazen aurrekontuko aldaketa guztiak. Hau da, kreditu gehigarriak, arremanantaren kontura, edo kreditu inkorporazioak, bueno, 40 milioi oiek, zuk esate dituzun oiek, hori baino gehiago, ia 50 eurotik gora dago, eta urte bukaera iristen dena horretxe dago. Baina beraien helburua dute, inbertsioetarako, hemen daukat nik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, justu 10 horri, diru horrek inbertsioetan dituen helburuekin. Helburu bat dute, udalbatzar honek momentu batean edo bestean onartuta, edo 4% hori lehenago aipatu duguna, elkatearen esku dagoena, erabiliz. Baina basikoki, zenbateko horiek urte bat baino gehiagokoak izaten dira, urte anitzakoak izaten dira, 2 urtekoak batzuetan, udalbatzar honek onartutakoak dira. Ia 10 horri dauzkazu hemen helburuak zehatz mehatz, ez ditut 10 horriak irakurriko, hemen daude, hemen daude horri guztiak. Eta hori da, diru horren helburua, oso argi dago. Nek ezakit zagatik erotzen garen honekin, bueno, bai badakit. Saiatzen garelako realitatea distorsionatzen, baina hori joko politikoa da. Baina realitatea hori da. 10 horri horiek, helburu zehatzekin. Aurrezki hori nora doan. Basikoki, 188, 189, batzutan 100 inbertsioetarako. Beti utzi behar da zerbait larrialdi baterako. Gastu ustekabeko baterako. Hori bezain arraza da, Ez da komplikatua, edo zeinek ulertzen du, nahi badu. Eskerrik asko. Yo voy a tomar la palabra. Hitza hartu nahi dut, zeren Inazio, niri berdin dit, inguruko udaletxeek zer egiten duten, gaizki egiten badut ere, nik nahi dut getxon gauzak ondo egitea, eta hemen ez. Getxotarrek ez dute merezi egiten ari zaretena. Udal foruak dio, eta literalki irakurtzen ari naiz, udal batzarreko lehendakariak egingo du aurrekontua eta informatuta emango du bere eranskin eta dokumentazio zehatz guztiekin urriaren 15 baino lehenago dagokion udal batzarrean onartua izan dadin edo ez, eta zuek ez duzue aurkeztu. Zuek foru legeak, foru arauak esaten duena bete behar duzue aurkeztu zuen proiektua eztabaidatu dezagun, onartu edo onartu gabe utzi dezagun. Iruditzen bazaigu ez da torrela bat getxotarrek eskatzen dutenarekin. Eta gainera besterik ez genuke behar, eskerrik eman behar egintaldi honetan zergak igo ez dituzalako, baina hori ez da egia. Ibiaren ordenantzaren aldaketarekin igo dituzu ez zergak. Andrada jaunak esan duen bezala, igoera bat egon da, gainera igoera garrantzitsu bat, udal zerga honetan, eta beraz, presio fiskala, igo ez balin baduzue ere oso handia da, beraz ez tergibersatu gure hitzak eta mesedez berriro jeitsi, esango dizut presioa jeisteko oso handia delako, handienetako bat. Inork ez baldin badu eskatzen busketara partzen gara, proposamenaren alde, udal talde alderdi sozialista eta alderdi jeltzalea koldoren abstentzioa kontutan harturik, aurka, alderdi popularra, abstentzioak, Ciudadanos, guk, Getxo eta EH Bildu, beraz, honetzita geratzen da puntua, eta urrengora pasatzen gara, bai.
Kike Prada zartu daiteke eta 111. puntuan zuzen Getxoko udaleko eta erakunde autonomoetako diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena 2016-2019 aldia. Batzordearen proposamena hau da. Bat, Getxoko udalaren etaren erakunde autonomoen diru laguntzen plan estrategikoa 2016-2019 aldia izeneko dokumentua aldatzea. Hirugarren ildo estrategikoari gizarte ekintzako SFL dagokionez zetasun hauekin. Eta bertan agertzen da zer dakarren eta zer jarri nahi da. Bigarrena, erabaki hau etaren eranskina argitaratzeko aginduko da. Hirugarren ildo estrategikoaren fitxa berria, Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udalaren webunean. Hiru erabaki hau udalarro guztiei eta beraren mendeko erakunde autonomei jakinaraztea. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko. Puntu honetan eta hurrengoan diru laguntzen planeko 2 puntu aldatzeko proposamena ekartzen duzu, lehendabizikoan 3. lerro estrategiko aldatu nahi duzue, laguntza bat sartzeko Caritasentzat, eta gero hurrengo puntuan diru laguntza bat emateko aipatzen den bezala, gero aldaketa tekniko bat baita ere gaude izena emateko. Bigarrengoan aipatzen da plan aldatzea kirol materiala finantzatzeko ur kirolekin 150.000 euro emateko. Bi proposamen hauek onak dira eta onartuko ditugu, baina hala ere esan beharko ditugu bi gauza 2016an aipatu genituenak. Diru laguntzen plan estrategiko onartu zenen. Gure ustez, plan estrategiko honetan falta da lerro bat adineko personen parte hartze aktiba sustatzeko, elkartentzako laguntzarekin, pertsona hauentzako ekitaldiak sustatzeko, bai eta nagusien etxearen kudeaketa bultzatzeko. Ez du ulertzen zergatik onartzen dugun gazteen kudeaketa autonomoa, baina ez adinekoen kasuan. Eta plan estrategiko honetan sobran daude presoen familientzako laguntzak 2016an jarritakoak. Lerro hau hemen egoteak duintasunaren kontrako eraso bat da. Laguntza hauek bakearen askatasunaren kontrako eraso bat da eta legitimazio bat egiten dio terrorismoari. Gure ustez eskandalo bat da laguntza hauek ematea, uste dugu terrorismoaren biktimei ongi egoera txarra eragiten die eta ezin egona, eta bertan bera utzi beharko litzateke edo beste bat ipini hain zuzen ere biktimei laguntza emateko, beraien hildakoentzako bisitak egiteko edo biktimen elkartei lagundu egin behar duten lana egin ahal izateko. Presoentzako lerro honengatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Susana Andoyo. Gracias, señor alcalde. Egunon a todas y a todos. Egunon guztioi. Historikoki gure alderdiak kritika handia egin du diru laguntzen plan estrategiko aldatzea proposatu den bakoitzean. Izan ere 2016ko azaroan aurkeztu zen eta nahiko azkar aurkeztu zen eta ez zitzaigun aukerarik eman proposamenak egiteko, eta emendakin bat aurkeztu genuen denok batera hori hemen aurkezteko, izan ere jatorrizko bertsioan agertzen zena aldatzea lortu genuen emendakin horren bidez. Guretzat hau ez da plana eta are gutxiago estrategikoa, hori aldatzen da gu ados ez gauden kudeaketa eredu batzuen arabera eta gainera informazio eskasa ematen zaigu horren gainean. Hain zuzen ere horregatik abstentzioa zena orain aurkako boto bihurtzen da. Berriz ere esan nahi dugu zein den gure iritzia. Izan ere guretzat diru laguntza izendun horien arbitrarioak dira eta lehiaketan aurkezten direnak askoz bidezkoagoak dira elkarte eta pertsona askori emateko
laguntza hori. Izan ere, planaren 3. lerroan agertzen dena eta presidentetza batzordean esen informaziorik eman horren inguruan zinegotzia ez egoelako eta ez dagoelako gaur hemen ez da. Beraz, guk uste dugu prozedura hori ez dela behar bezala kudeatu diru laguntza horiei emateko elkartei eta diru laguntza horiek gizarte zerbitzuen zorroan agertzen den horrekin ez dator bat. Guk uste dugu lehiaketa oinarri egokiak sortu beharko liratekeela kudeaketa eraginkorragoa izateko eta bidezkoagoa izateko elkarteentzat. Bestalde guk uste dugu udalak ezin duela alde batera utzi gizarte zerbitzuen zorroa betetzeko duen erantzukizuna. Izan ere, 3. sektoreko elkarteen aukera izan beharko litzateke hori hobetzea. Bestalde gustatuko litzaidake momentu hau erabiltzea adierazteko oso kezkatuta gaudela, ordainketa hori asko atzeratzen ari delako gizarte zerbitzuen arloan. Izan ere, proiektu asko daude airean eta atzerapen hori maiatzetik dator eta azkarrak izan behar gara kudeaketan eta hori aldatu behar da. Mila esker. Kaixo, egunon guztioi. Bueno, pentsatuta geneukan urrengo puntuan 34ean hitz egitea gai honen inguruan, baina ikusita eztabaida sortu dela, oraingoan hitz egingo dugu. Eta, bueno, aprobetxatu nahi dugu puntu hau gehien bat gizarte zerbitzuen eta kasu honetan gizarte zerbitzuen diru laguntzen inguruan hitz egiteko. Izan ere uste dugu bazterkeriaren aurka egin beharreko inbertzioa handiagoa izan behar dela. Gure ustez eta askotan errepikatu dugun bezala ezin garela mugatu udaletik voluntariotzan oinarritzen den elkartei diru laguntza ematera soilik, eurek egindako lana aitortzen dugu eta balioan jartzen dugu, baina bazterkeriaren aurkako lana ezin da egituratu modu zentralizatu batean elkarte horietan. Udala administrazioak bere erantzukizunak dauzka alor honetan, eta uste dugu laguntza nominalak ematetik harago dagoela. Bazterkeriaren aurkako lana ezin da oinarritu zenbait herritarrek voluntario egiten duten lanean. Zer gertatuko da egun batean voluntario nahikorik egon ez badago, baliabide gehiago behar dira oinarrizko behar sozial, ekonomiko eta afektiboak artatzeko gure herrian, eta hori garatzeko erantzukizuna jasota dago gizarte zerbitzuen karteran, hain zuzen ere, dekretuak horrela jasotzen dituelako, eta udalak zuzenean hainbat zerbitzuen kudeatzaile izan beharko lukelako. Horrez gain, badira beste zenbait elkarte ere, bazterkeriaren aurka ari direnak, eta ez daukatenak diru laguntza hori modu nominatibo batean finkatuta. Horrek uste dugu desberdintasunak areagotu ditzakela. Alan gabe onartzen dugu nominatibo horiek edo una ekarri diren diru laguntza nominatibo horiek egitea, baina bai zalantzan jartzen dugu beste batzuk ez dutela jasotzen. Azkenik eta diru laguntzekin ari garela, ezin dugu gogora ekarri barik utzi, elkarteek aurten diru laguntzak eskura dezaten abiatutako prozesua ez duela gure ikuspegitik kudeaketa egokia izan. Izan ere oraindik ere tramitatzen ari da, diru laguntzen ebazpena elkarteak zain daude, horrek ere egunerokotasunean eragiten du, euren ekimenak aurrera eramaterako orduan, Uztaian gaude eta oraindik ez dute jaso diru laguntza, beraz uste dugu askoz hobetzekoa edo behintzat asko hobetzekoa dagoela tramitazio eta kudeaketa horretan. Hortaz eskaria egin nahi dugu datorren urtera begira tramitazioen prozesua eraginkorragoa izan dadin eta egon daitezkeen oztopoak aurre ikusteko eskaria egiten dugu berriro ere horrelako egoerarik gerta ez dadin. Beraz, gure irakurketa bada, ezin garela bakarrik diru laguntza nominatiboetan geratu. Gizarte zerbitzua indartzea eta hobetzea ezinbestekoa da eta horretarako inbertsio handiagoak behar dira baliabideetan, inbertsio handiagoa behar da giza baliabideetan eta berriro esandakoak kasu honetan atzerapenak berriro gerta ez daitezen. Tatiana, Santiago Sain. Buenos días a todos de nuevo. Egunon guztioi berriz ere, gustatuko litzaidak eskerrak ematea ongasun zinegotziari nire santuagatik, zoriontzeagatik, eta gustatuko litzaidake esatea honen inguruan lotsagarria da
aldaketa hori gogoraraztea. Izan ere, plan estrategikoa aldatu egin da, eta horren inguruan ezin dugu ahaztu oraindik ere, badagoela presoen familiak babesteko lerroa, eta konstituzio alderdiok ez genuke hori babestu beharko, eta horregatik bozkatuko dugu puntu honetan, eta horrengoan aurka. Hain zuzen ere, guk nahi duguna da, aldarrikatzen duguna da, eta gobernu taldeari eskatzen diguna da, lerro hori kentzeko. Izan ere, legegintzalde planean, edo gobernu planean agertzen ez badira, zergatik mantentzen ditu, zer da gobernu taldeak nahi duena, besteen sufrimenduarekin jolastu nahi du, nahiko pentsa arazten gaitu horrek, nik eskatzen dizuet bihotz-bihotzez mesedez lerro hori kentzeko. Inasi Uriarte, tiene la palabra. Eguno. Bueno, plan estratégico de subvenciones que se ha... 2016an onetzitako plan estrategiko horren indarraldia 3 urtekoa da, 2019ko azarora arte egongo da indarrean, eta bai, aipatu egin da. Sí, está contemplada una línea... Bai, badago aurre ikusita lerro estrategiko bat presoen senideak babesteko eta horiei diru laguntzak emateko. Ez dago zuzkidura ekonomikoa, 2016an, 2017an, 2018an ez da hori ezarri, baina bai aldaketak egiten ari dira horren inguruan, eta plan estrategikoa aldatzen ari da, diru laguntza nominatibo batzuk ematen ari dira, eta urrengo puntuan adibidez, eta bidezkoak ere ematen ari dira, eta ikusiko dugu zer gertatzen den etorkizunean urtebete eta 4 hilabete ditugu oraindik, indarraldian egongo da urtebete eta 4 hilabete, eta bai aldaketa nahikotxo daude, eta informazio batzordean esan nuen bezala, alderdi teknikoari eskatu genion, aurre ikusita dagoen bezala, aldaketa batzuk zeudenean urteko berrikuspena egiteko proposatu genien 2017an esen egin gutxi zeudelako, baina aurten gehiago egon dira, informazio hori jasotzen egon gara, eta esku hartzailetzatik hori kudeatzen ari gara, eta informazio batzordera edo ona ekarriko dugu ikusteko benetan aldaketa hori egin behar den. Izan ere, aztertuko dugu, orain proposatuta dauden batzuk aldatu behar diren, eta bai, lerro batzuetan ez dago zuzkidura ekonomikorik, plan estrategikoan horregatik, berrikuspen teknikoa egiten da, eta beste batzuk bai, badaukate zuzkidura ekonomikoa, baina ez da garatu, ez delako egokitzat, edo ez delako aukerarik egon, hori benetan egikaritzeko. Zehazteko gustatuko litzaidake aipatzea, eta guk getz hori esatea bai, jatorrizko dokumentuan bai aurreikuspena zegoela 200.000 eurokoa hain zuzen ere plan estrategikoan, eta esku ordetzeko aukera ematen zen, alkateari esku ordetzekoa hain zuzen ere, baina nominatibak beti etorri behar dira plenora, eta lehiaketa bidezkoak, bai, horrela kudea daitezke, baina ez dakit nola izan zen momentu horretan, baina gure iritzia argia zen. Aldaketa egiteko proposatu zen, eta gure iritzia eman bagenuen emendakin batean, aldekoa izango zen. Guk uste genuelako, osoko bilkurak aukera zeukala plan estrategikoa aldaketak egiteko, naiz eta 50.000 euro baino gehiagokoak, baino gutxiagoakoak izan. Baina izendunei dagokienez, hori ez da egin, ez da aurreikuspen hori jaso, guztiak aztertu behar direlako hemen hain zuzen ere, justifikatu egin behar delako, eta osoko bilkurak jakin behar duelako, diru laguntza zuzen bat osoko bilkurak beren beregi onartu behar duela, hori da. Daukagun araua, gobernuak babesten, eta gainera bere garaian proposatu zuen, eta alde bozkatu zuen araua. Nik dakidala, gobernu taldea izan zen horren alde bozkatu zuena, zehazki. Horrez gain, jakin badakit guk getz hori dagokionez, gizarte zerbitzuen zinegotziarekin bilduta egon dela, berarekin hitz egin duela, eta badakit zein izan diren aurreti asko urratsak nirekin hitz egin zutelako. Guk getxoko ordezkaria nirekin egon zen, eta gizarte zerbitzuetako zinegotziak azaldu egin zien zein den espedientearen funtsa. Nik uste dut deia egin dela, elkarrizketa hor egon dela, beraz, funtsa galderen arabera aldatzen da, eta bai, gobernu taldea beti egon da prest azalpenak emateko, beti bezala, nik uste dut beti egin dugula hori, beti eman ditugula azalpenak, naiz eta beste batzuek gauza desberdin bat esaten duten, eta gainera badago txosten bat hori azaltzen duena. Norberak jakingo du zer esaten duen hemen osoko bilkuran, baina bai, egia da, elkarrizketa bat egon dela gizartean zerbitzuetako zinegotziarekin, bai, ezta? Bai.
Bai, bera izan da, Susana izan da ordezkaria bozeramailea, guk Getxoren bozeramailea Susana izan da, ezta? Ba, ondo esan dut, bai, Susana izan da guk Getxoren bozeramailea gai honetan. Batzutan bai, zalantzak ditut. Mi esker. Susana Andoio. A ver, señor Uriarte jauna, mesedez. Nik ez dakit informazio ona daukada, baina noiz egin dira berrikuspen prozesu horiek? Hori da, daukada lehenengo albistea, nik ez dakit hori egin denik. Guk informazioa bilatu behar dugu, erraza ez delako, eta informazioa eskuragarri ez dagoelako. Nire azalpenean esan dut, pentsatu nahi dudala, gizarte zerbitzuen zinegotioa ez zegoenez, ez hitzaigula horregatik informazioa eman aldaketen inguruan, bertan ez zegoelako, baina hori da ohikoena. Izan ere askotan ez diguzue informazio horik ematen. Orain esaten da urtero berrikusten direla eta pilatzen direla denak elkarrekin aurkezteko. Nik ez dakit hori egiten den, baina bitxia da, bai. Plan estrategiko hau, kirolari dagokionez, nahiko atzeratuta egon zen lerro berria ateratzeko plan bat da, estrategia bat da, zer da hau? Nik uste dut ez dela bat ere serioa. Mi esker. Inesio Uriarte, bigarren txanda. Bueno, yo Guk Getxori gustatuko litzaidake esatea seriotasuna subjektiboa dela, niretzat seriotasuna beste gauza bat da, baina niretzat bada serioa. Izan ere, plan estrategikoa 2016-2019 epe aldirako da, eta nik aipatu dut ogasuneko informazio batzordea. Bertan izapidetzen delako plan estrategikoa, hain zuzen ere. Nik suposatzen dut, zure kideak, hau da, zuzaude bertan, ezta? Zuk zuzenean jasotzen duzu bertako informazioa. Eta nik esan nuen ogasuneko informazio batzordean ezakita pirilean, maiatzean edo ekainen, baina bai, esan nuen edo lehenago esan nuen hori. Bidezkoa zela eta gainera alderdi teknikoari eskatuko geniela berrikuspen bat egiteko aldaketen gainean eta zuzkidura ez dagoen lerro horren inguruko edo horien inguruko txostena egiteko, eta hori aztertzen dugu ogasuneko sailean, eta aztertzen ari gara benetan merezi duen. Izan ere, aldaketen volumena kontuan hartuta, eta interpretazioen volumena kontuan hartuta, hau da, sail bakoitzak nola kudeatu dituen diru laguntzak, pentsatzen ari gara benetan merezi duen ogasun informazio batzordera eramatea aldaketa horiek, baina edo nola ere, ez da beharrezkoa eztabaida hori egitea, edo aldaketa proposamen horiek guztiak aztertzea 2019 arte dagoelako indarrean. Eta hori legean esartzen da, 3 urteko indarraldia esartzen da legean. Baina nik benetan uste dut batzutan ez nauzuela entzuten, baina bai, eta oraingoan argi daukat ez didazu entzuten, edo beti ez duzu entzuten esaten dudana, edo bereziki guk Getxok ez nau entzuten, eta mesedez eskatzen dizuet eskatzeko. Ni saiatzen naiz gauzak diren bezala entzutea, eta niri gustatzen zait gauzak diren bezala esatea, eta batzutan ematen du informazioa eskutatzen dudala, baina nik azalpenak ematen ditut, dokumentazioa ekartzen dut, eta bai, beste gauza batzuetan denbora ematen da, denbora jartzen duzue, eta eskatuko nizueke ogasunean egiten den lana errespetatzeko, eta gutxiengo errespetu hori eskatzen dut, mesedez, entzuteko. Eta beren beregi entzuteko eskatzen dizuet, mesedez. Susana Andoio. Txanda. Pues usted me perdone, señor Uriarte, yo lo... Barkatu, Uriarte jauna. Nik esan nahi dudana da, gizarte zerbitzuen aldaketei dagokienez, eta hori esan nion zinegotziari berarekin egon nintzenean, beti eskatzen dugu informazio gehiago, beti eskatzen dugu sailetik hori aztertzeko, adibidez memoriaren kasuan ustailean argitaratu eginda, eta bai, badago informazio asko helarazi daitekeena, baina ez ogasun informazio batzordean, bai, bertatik pasatzen da horrela kudeatzen delako eta horrela datorrelako plenora, baina nik uste dut gizarte zerbitzuen sailean ere egokia litzatekeela azaltzea zergatik den egokia. Eta nik uste dut oraingo formula ez dela egokia. Ez dakit zerbait deitu behar dut. Nik uste dut ez dugula horrela funtzionatu behar. Informazio batzordeak dira eta informazio emateko dira, hain zuzen ere informazio batzorde horiek. Santiago Sainz. Uriarte jauna. Aipatu dituzu beste lerro batzuk, hau da, zuzkidura ekonomikorik ez duten beste lerro batzuk aipatu dituzu. Hau da, aurrekontu
lerro bat egikaritzeko, baina honen inguruan gustatuko litzaidake esatea presoak babesteko presoen senideak babesteko diru laguntza horiek aipatu nahi ditut. Niretzat ez lirateke existitu beharko. Udalak antolamendu juridikoa, ordenamendu juridikoa babestu behar du eta eredugarriak izan behar gara. Eta nik uste dut ez dela eredugarria laguntzak ematea, diru laguntzak ematea, delituak edo krimenak egin dituzten pertsonak babesteko. Nik uste dut hori ekendu behar dituela, zuzkidura ekonomikoa duten edo ez gora behera. Gainera, 2017an diru laguntza horiek eman ziren. Niri gustatuko litzaidake hori ez errepikatzea eta bertan bera ustea lerro hori. Ematen duelako jendearen sufrimenduarekin jolasten dugula horrela. Mila esker. Beraz, bozketara pasatzen gara, inork ez baldin badu eskatzen gehiago, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, Koldoren abstentzioa kontutan harturik, aurka, guk Getxo eta Ciudadanos abstentzioak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Koldo. Beraz, honetxita geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara, eta 12. puntuan Getxoko udaleko eta erakunde autonomoetako diru laguntzen plan estrategiko aldatzen proposamen 2016-2019 aldia, hausia izango litzateke 4. aldaketa. Esker jauna. Batzordearen proposamen hau da, bat Getxoko udalaren eta erakunde autonomoen diru laguntzen plan estrategikoa 2016-2019 aldia, izeneko dokumentua aldatzea 16. kirol sustatzea dagokionez. Bertan agertzen dira zehaztasuna. Bozketara pasatuko ginateke, inork ez baldin badu eskatzen proposamenaren alde, barkatu, Enrique Olaso. Egunon guztioi. Lehen Susanak oso ondo azaldu du, abenduan plazaratu zen duten 9. lerroa, proiektos deportivos estratégicos, eta orain agertzen da 10. urezko kirol, instalazioen eta material inbertsioak. Ez dakigu zein den estrategikoago, berak esan du oso argi. Baina guk kritika berdina egin nahi dugu. Diru laguntza zehatzetatik abiatuta plan estrategikoa aldatzeak ez daukala zentzurik. Aldrebezko izan beharko litzateke bidea eta berriro irakurtzen dugu. Según la exposición de motivos de la Ley General de Subvenciones y con el objetivo de mejorar los niveles de eficiencia y eficacia en la gestión del gasto público subvencional, se establece en la ley la necesidad de elaborar un plan estratégico de subvenciones que introduzca, eta hemen dago kakoa, aquí está la clave, introduzca una conexión entre los objetivos y efectos que se pretenden conseguir. Hori da. Eta zer gertatzen da, daukagu bageneukan susmoa eta badaukagu susmoa gauzak egiten direla, abenduan gauza bat, orain beste bat, eta nola baiteko bidegabakeria edo arbitrarietatea arriskua ikusten dugula. Eta hori saihestu egin behar da. Berriro erabakiak atzamarrez adedo hartzeko arriskua ekidin egin behar dugu, eta berriro egin behar ditugu abenduan egin genituen proposamenak. Berriro esaten dugu, organismo autonomoen konseillo azterkaritzak indartu behar dira. Lehenengo puntua. Eta hortik pasatu behar dira, abenduan pasatu ez zirenak. Plan estrategikoak egin behar den moduan egin behar da. Helburuak, hildo zehatzak, eta lehen Ignacio komentatu duena, Ignacio esan du, egingo da azterketa bat, eta zergatik ez dugu egiten? Aldaketa proposamena azterketa horren ostean, ez aurretik. Bestela, inpresio hori daukaguna arbitraritatea indartu egiten da, eta hori guztiz negatiboa da guztiontzat. 3. proposamena, lehen guztiok beste talde batzuk ere esan dute, dirun laguntza nominatiboak alden neurrian murriztu. Eta orain beste proposamen bi egiten ditugu. Plan estrategiko baten aldaketak egin behar badira, lehen esan dudana, analizitik abiatzea, hortik abiatzea, egindakoaren baliozpena proposatzea, zelan joan da orain artekoa, eta galdera horren araberan aldaketak proposatu izuez. Eta 2. proposamena orain plazaratzen dudana. Erabaki hartze automatizatzea
duten irizpide objektiboak markatzea, lehen Susanak esan du. Irizpideak objektiboa badira, asko argiagoa dira gauzak. Eta era automatiko baten erabakitzen dira gauzak. Baina horretarako irizpide objektiboak markatu behar dira. Hori besterik ez. Ignacio Uriarte. Bueno. Badirude guk getxok arazoak dituela diru laguntzekin. Beharrez diot. Badago plan estrategiko bat udalbatzar honek onartutakoa. Berrikusiko da, bai, beharrezkoa denean. 17 aldaketek ez zuten horren aldeko ezer esaten. Berez ikusten da itxaron behar dugun plana bukatu arte, 2019ko azarora arte, udalbatzar berria dagoenean, edo ea aldaketaren bat egin daiteken agintaldi honetan bertan. Eraki daiteke bai edo ez, badaude aldaketa batzuk, ona etorri direnak adibidez, zuzenean sartu direnak plan estrategikoan, baina hori iragarrita dago, batzordean. Oraindik erabaki gabe dago ikusten adielako zein aldaketa egin daitezkeen. Oraingo aldaketa honi dagokionez, lehendabizi esan behar dut, konkurrentzian egindako diru laguntzak direla, hau da, atzamarrez ez da egiten ezer. Badakit guk getxori gustatzen zaiola, guk beti atzamarrez egiten dugula, baina hori ez da egia, lehiaketa bat dago, txosten tekniko bat dago, eta lerro estrategiko bat bete beharreko irizpidekin. Hori ulertuko duzue, bai edo ez. Nik benetan, esaten dizuet, saiatu zaitezte ulertzen eta empatizatzen, baina batez ere, ulertzen. Ematen zaizkizuen testuak ulertzen. Zeren gero, zuen iritzi ematen duzuenean, alik eta modurik ez sesgatuena erabili, zuek beti objektibotasun aipatzen duzue, baina gero, nire ustez, gehiagizko subjektibitatea sartzen duzue, errealitateetan oinarritu gabe, eta hemen duzue beste adibide bat, ezin da esan proposamen bat atzamarrez egiten dela, lehiaketa bidez egiten denean. Parametro objektibo batzuekin, puntuazio batekin, teknikari egiten duten puntuazio batekin, alderdi politikoak esaten du ze lerro nahi den diruz lagundu, onartzen balin bada, eta alderdi teknikoak hartzaileen proposamenez puntuatu egiten dira dauen zuzkiduraren mugapenarekin. Hori ez da atzamarrez egiten, baina zuei gustatzen zaizue, badirudi ondo pasatzen duzuela, beti salaketa hauekin. Nik uste dut aditz edo hitz hori, Enrique, bihotz honez, eta hitz horiek kendu beharko lirateke. Diskurtso politikotik edo mugatu, benetan, oinarria daukanean, oinarri sendoa, baina kasu honetan argi eta garbi dago, kasu guztietan, kasu honetan guztiz argi dago ezinezkoa dela, lehiaketa bidez egiten delako. Eta uzten badiazue bigarren txanda erabiliko dut. Irakorriko dut, erderaz, hitzez hitz, aldaketa proposamena teknikariak berak sinatutakoa, erderaz utziko dugu. Solicitamos la necesidad de modificar el plan estratégico vigente, una modificación prevista que se pueda modificar vigente y abrir una nueva línea estratégica, abrir una nueva línea estratégica en el plan estratégico de subvenciones. Yo creo que hasta ahí podemos comprenderlo todo. También Guguecho. Para financiar material deportivo a entidades o clubes del municipio de Getxo que guarden relación con los deportes náuticos. ¿Hay algo que no se entiende? ¿Hay algo sospechoso? Badago zerbait susmagarria hemen? Argiago ezin. Esaten dugun bezala, erderazko testu bat irakurtzen ari da hitzez hitz, teknikari batek egindakoa, eta euskeraz ez daukago horregatik erderaz uzten dugu, itzulpena egin gabe. Beraz, adierazten du zein parametro puntuatuko diren, gero deialdia egiten denean, oinarri orokorrak eta bereziekin. Baina hori bere momentuan gertatuko da, lerro hau onartzen bada. Eta gainera hauxe dio.
eta hauek dira ur kirolak egiten dituztenak udalerri honetan. Beraz, egiten du azalpen bat, ideia bat ematen du gaiari buruz, eta berriz diot, gero, espedientea tramitatzerakoan, deialdi publiko bat egiten da bere oinarriekin eta baldintzekin, zuzkidura ekonomikoarekin, fiskalizazioarekin, txostan juridikoarekin, eta dagokion organoaren onarpenarekin, Getxo Kirolakeko lehendakariaren onarpenarekin, nik ezakit guk Getxok non ikusten duen ezer atzamarraz egina. Non eta ez duzuen atzamarra ikusten alde guztietan. Hori Getxo Kirolakeko lehendakariak azaldu zuen. Badago lurrezko futbol zelai bat, itsasoa doanekoa da, baina noski nabigatzeko ontzi bat behar duzu. Ezin dizut futbol zelai bat ipini itsasoan, baina bai lagundu aldizut ontzi hori erosten. Hau da, esaten ari da, metatzen ari direla alako behar batzuk udalarri honetan kirolori egiteko, eta gure ustez, udal honen ustez, hau proposamen tekniko bat da, guk onartzen duguna, udal batzalari proposatzeko, diru laguntzen plan estrategikoan aldaketa bat egiteko zuzkidura ekonomiko batekin, herri honetako biztanleek beraien osasun eta ongizatea hobetu dezaten itsas kirol bat eginez. Zerbait ez duzue ulertzen, zuek esaten duzu ez dela ulertzen. Zerbait susmagarria dagoela, etzamarrez egindakoa, zuek hori zuen diskursoan behin eta berriro, erabiltzen duzue. Dudat, zalantza tekniko bat balin baukazue, galdetu, erantzungo dizuegu beti bezala, saiatuko gara gauzak argitzen. Eta bestela, alderdi teknikoak, baina magolako susmak botatzea, beti eta nola nahi, hasi behar duzue, hori hobeto pentsatzen, benetan adostasunera iritsi nahi bale duzu, esaten duzuen bezala, eta bereziki Enrique Olasok esaten duen bezala, bozera male lanak egiten dituenen udalbatzar honetan. Eskerrik asko. Bakarrik esateko, suposatzen dugu, esan dituzun guztiak eta ezagunak genituenak, ze gauza dokumento guzti horiek irakurri ditugu, ezagunak zirela eta olakoa zirela 2016an ere. Ez orain agertu da itsasoa guztiona dena, orain agertu dira behar batzuk, behar horiek agertzen badira orain, dinot, logikoena izango litzateke horiek egotea 2016ko plangintzaren barruan. Ze gertatu da? Horiek egon ez zirelako, abenduan plazaratu zenuten lerro berri bat, eta ontxe egiten duzue beste bat, eta zuk esan duzu, Ignacio, esan duzu, logikoena, zer da logikoena? Logikoena da, plangintza bat prestatzen duzunean eta aldatu nahi baduzu, lehenengo aztertu izu, egizu valorazioa, eta hau gehitu behar da, edo hau, eta ez abenduan gauza bat, orain beste bat, eta argi dago zuk esan duzuna, izango dira, ez dela nominatiboa, argi dago, hori irakurri dugu, baina lerro hau markatzea eta lehentasuna markatzea edo beste bat markatzea orain egiten duzu. Eta egiten duzu orain gauza bat proposatu eta benduan beste bat, eta euskalo zer egingo duzu iraian. Guk esaten duguna da, lehenengo egizu azterketa bat, analizatu zer gertatu den planarekin, eta gero erabakiko duzu zera hobetu behar den eta zer, ez? Oso simplea da, holan egiten dira gauzak leko guztietan. Zer gertatzen da, segati dago arbitraritate usain bat eta mantentzen dut holan dela? Gauzak, ez dakigu noiz etorriko den urrengo proposamena, auskalo, ze abenduan eukiko nuen zehatz bat, orain daukagu beste bat, eta segatik ez dugu izango 3 hilabete barru beste 4. Eta zeren araberan, eta gure ustez oso argi, zeren araberan izan behar da, azterketa orokor baten araberan, lehenengo egizu, azter dezagun, eta zuk esan duzun moduan. Lerro bat
gehitzea edo ez gehitzea zer da, erabaki politiko bat. Oinarri batzuk eduki behar dituela. Ez bakarrik teknikoak zehazkenean, honen atzean dagoz erabaki politikoak. Eta guk esaten duguna da, argi, eztabaida ditzagun horie, prest gaude eztabaidatzeko mailan, baina aurretik behar dugu analizi bat, eta gero egingo dira, ados jarri edo ez, egingo dira behar diren aldaketak, baina ez orain aldaketa proposamen bat, gainera aldrebez eginda, beti behar hau dago ez dakizer eta dirua eta benga, emango dugu. Eta segatik ez beste kirol batzuetan, segatik ez beste helburu batzuekin, non geratzen dira hemen adibidez elbarrituen nahiak edo emakumeak kiroletan sartzeko beharra edo ez dakizer, beste batzuk, horiek aztertu behar dira ere, dinondik. Eta izan daitezke edo ez lerro estrategikoak, segatik nik proposatzen dudalako, ez, analiziz baten araberan, eta zein da abiapuntua? Hasierako plangintza, bueno, besterik, gabe. Bosketara pasatuko gineteke beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, koldo alde batera utziz, aurka, guk Getxo eta Ciudadanos, abstentzioak, Bilduk eta Alderdi Popularra beraz, honetzita geratzen da puntua. Eta urrengo puntura pasatzen gara, 113. puntura intzuzen, emantzipazioa sustatzeko helburuz, alokairurako laguntzarako kreditu gehigarria onesteko proposamena. Esker jauna. Batzordaren proposamen hau da onestea, gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2018-2014, zenbatekoa 250.000 euro duela, eta bertan direz, etxe familiei etxe bizitza, eta urtetan da diruzentzak erakinak gastu orokorretako partidatik. Guztira 250.000 euro. Maite Raiza. Bai, egunon, etxe bizitza arazo larria bizi dugu gure herrian eta horretarako hainbat neurri martxan jarri behar dira, ez? Hor kokatzen dugu diru laguntza hau, gaztei emantzipatzen lagunduko diena, hain zuzen 2016ko aurrekontu akordioan Bilduren eskaria izan zena. Horrez gain, beharrezkoa ikusten dugu diru laguntzen lerroa onditzea eta diru laguntza horien jarraipena ezarri eta finkatzea. Jada emantzipatuta dauden gazteek ere diru hau eskuratu ahal izateko. Udalbatza honetan, askotan esan bezala, neurri bakar batek ez du herri honetan bizi den arazoa konponduko, baina, zalantzari gabe honek ere laguntzen du. Horregatik gure bozka baiezkoa izango. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Santiago Sainz. Bueno, decir que en cuanto a la... Gustatuko litzaidake esatea udalerriko etxebizitza arazoari dagokionez, hau zen neurri bat besterik ez dela, ez da esklusiboa, ez da bakarra, eta ezin da izan partxe bat besterik ez litzatekelako izango. Adibidez, joan den osoko bilkuran aipatu genuen etxebizitza plana, 2019ko gobernuaren etxebizitza plana, eta zenbait gai izan genituen hizpide. Izan ere, aurreikusitako etxebizitzen ehuneko oso txiki bat eraikiko da azkenean, eta horrez gain aipatu genuen erroldatutako 2000 pertsonek eskatzen dutela etxebizitza bat gaur egun, eta beraz konponbide global bat eman behar diogu arazoari. Izan ere, hanka bat bakarrik ez litzateke izango hau, eta muga bat ezarri da diru laguntza hauetan. Izan ere, alokairurako 900 euroko muga jarri da, baina errealitatera etorri behar gara, eta gainera pisuen presioa aztertu behar dugu, alokairuan dauden pisuen presioa aztertu behar dugu, eta jakin behar dugu 900 euro baino gehiagokoak izaten dira, eta soilik txikienak izan ditzakete presio hori, beraz gazteenek horiek soilik erabili ahalko lituzke.
Gainera, kontuan hartu behar dugu familia unitate gisa handitu nahi badute, aukera gutxi dituztela diru laguntza horien jasotzeko, izan ere pisua garestiagoa izango da eta 900 euro baino gehiagokoa izango litzateke alokairua, eta aukera hori galduko lukete soilik familia handitu nahi izateagatik. Guk uste dugu hori aintzat hartu behar dela eta gainera zuzendu egin behar dela diru laguntza hauei dagokienez. Horrez gain gustatuko litzaidake esatea ondorio negatiboak ere eduki ahal dituela iezinen espekulazioari erreparatuz, alegia. Hala ere, guk momentuz neurri hau babestuko dugu, gobernu taldearen neurria honen alde agertuko gara, beste batzuetan egin dugun bezala, baina gustatuko litzaidake gogoraraztea gazten emantzipazioari dagokionez interesgarria izango litzatekela bestelako diru laguntzak ematea logelak alokatu ahal izateko. Horregatik guztiagatik gustatuko litzaiguke gobernu taldeak hori kontuan hartzea, izan ere etxebizitza planean figura hori agertzen da eta horri buruz hitz egin genuen gobernu taldearekin, eta edozein unetan kontsulta dezake hirigintza zinegotziak dakien bezala. Beraz, arazo honi dagokionez eta kontu honetan gure laguntza izango duzue beti. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, desde guk siempre hemos expresado. Guketik beti esan dugu alde geundela, hau da, alokairua babesteko diru laguntzen alde geundela. Beste talde batzuek esan bezala, gu badakigu ez dela neurri bakarra, hau da, etxe bizitzaren arazoa konpontzeko getxon, hori ezin da izan neurri bakarra. Izan ere, gazteok zailtasuna daukagu etxe bizitza eskuratzeko udalerri honetan arrazoi desberdinengatik. Bai, arazoa ezagutzen dugu eta arrazoi desberdinak izan arren nagusia presioa da. Neurriek arintzen dute arazo hori, baina helburua da pertsona horik independenteak izatea eta etxe bizitza bat finantzatu ahal izatea diru laguntzarik gabe. Izan ere, eskatzen dutenean izaten da, ez daukatelako gaitasun ekonomikorik alokairua ordaintzeko. Horregatik guztiagatik gobernu taldeari eskatzen diogu neurri gehiago esartzeko, horrela gazteak udalerritik joan ez daitezen, eta gainera alderdiok parte hartu behar dugu eztabaida horretan. Aurrekontu negoziaketa batean oinarrituta dago neurri hau, baina guk uste dugu eta denok uste dugu neurri gehiago behar direla udal bezala eraginkorrak izateko kudeaketan. Izan ere, talde batekin adostu eginda neurri hau, baina ezin da honela funtzionatu, hau da, neurri batzuk esarri akordioak lortzen badira eta bertan bera ustea bestelako gauzak akordatzen badira beste taldeekin. Izan ere, akordiorik politenak dira gobernu taldeak ona ekartzen dituenak, honetziak izan daitezen. Kasu batzuetan, 26 alkatetza dekretu ekartzen dira 2 milioi eurotan. Zehazki, horregatik guztiagatik, ez dugu aurka bozkatuko, ez dugu diru laguntza hauen aurka bozkatuko, baina uste dugu partxe bat direla hemengo bizitza errazteko eta ona etorri nahi diren pertsonak babesteko partxe bat besterik ez dela azpimarratu nahi dugu esan bezala. Inés Uriarte. Bai, mi esker. Bueno, empezando por el final, lo único... Amaieratik hasita, kontuan hartuta aurreko puntu bat aipatu dela, hau da, alkatetzak onartutako kreditu gehigarriak aipatu dira, eta nik suposatzen dut adibidez kreditu gehigarri horietako bat ekartzen bada ona, adibidez eraginkortasun energetikoa hobetzeko dekretu hori, argiak aldatzeko dekretu horren inguruan guk getxo ez litzatekeela aurka egongo. Hau ez da ona ekarri komenigarria zaigulako politikoki, izan ere aurreko puntuan jakinarazi ditugun dekretuak jakinarazi ditugu arintasuna bermatzeko kudeaketan. Hori esan dut, baina agian ez duzue entzun nahi edo ez duzue entzun besterik gabe. Nik uste dut kreditu gehigarri horietan zuek abstenituko sinatekeela edo behintzat alde bozkatu. Enrique Olasok ekartzen duen aria jarraituz, nik kopiatu egingo dut, berak esaten duena eta esaten diet, benetan eskertzen diodala ona ekartzea. Nik uste dut adostasun maila handia lortzen ari dela etxe bizitza neurrietan urratsak dira, bai, ematen du horrelako laguntzak babesten direla, oro har 2016an etorri ziren, EH Bilduk proposatu zuen hori, eta hildo estrategikoarekin bat zetorren guk onartu egin dugu, gobernu taldeak onartu egin du, sustatzen jarraitzen dugu, eta ikusten dut adostasun maila handitzen ari dela osoko bilkuran. Bai, ongi etorriak
etor daitezen, gu ados gaude eta horregatik egiten ditugu proposamen gehiago eta erabaki gehiago hartzen ditugu horren inguruan. Nik uste dut etxebizitzaren inguruko eztabaida ez dela luzatu behar, hau neurri zehatza delako, baina eztabaidatu nahi baduzue, bertan izango gara bai. Batzen gara beraz, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, koldoren abstentzioarekin, abstentzioak, guk getxo, beraz, honetxita geratzen da proposamena, eta urrengora pasatzen gara, 114. puntura gizarte zerbitzuetako diru laguntza izendunetarako kreditu gehigarria honesteko proposamena. Eskari jauna. Batzordaren proposamena hau da. Honesteak igarrizko kreditu emateko espedientea, 2018ko 26. espedientea, eta zenbatekoa 36.150 eurokoa. Zarekide eta karitatio izanarako subentzioa, diru laguntzen. Bosketara pasatzen gara zuzenean, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, alde batera utzik, Alderdi Popularra, Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu, kontutan harturik nerea gijarro ez dagoela oraintxe bertan, boskatzeko momentuan, eta aurka guk getxo. Beraz, honetzita geratzen da proposamena eta urrengora pasatzen gara, kiroletako hornikuntzarako kreditu gehigarria honesteko proposamena, eta 15. puntua Eskari jauna. Batzordaren proposamena da, honesteak igarrizko kreditu emateko espedientea, 2018-37ko zenbakia duena, zenbatekoa 130.000 eurokoa. Eta da, erakunde autonomoa, zuzendutakoa. Proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, Alderdi Popularra eta Santiago, koldo alde batera utziz, abstentzioak. Barkatu? Ciudadanos, bai, Ciudadanos. Ciudadanos, argi eta garbi, agertu da dia, norbaite konfunditu iten balda, bai. Abstentzioak esan dugu EH Bilduk eta aurka guk getxo. Beaz honetzita geratzen da proposamena eta urrengora pasatzen gara. Gazonetan sartzen gara mozioak eta interpelazioen esparruan. Eta markatu guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa, errefuxiatu eta migranteak. Paula Mieba, zurea daitza. Se han producido unos hechos en los que 46 personas inmigrantes subsaharianas, la mayoría de ellas procedentes de Mali y Guinea, y 2 de ellas menores de edad, han sido enviadas en autobús por la Cruz Roja de Almería a la estación de Donostia, procedentes de Almería. Se les había prometido que serían atendidas por los servicios sociales de San Sebastián, por Diputación, o por la Cruz Roja de Euskadi, organismos que niegan haber tenido conocimiento alguno del tema. Finalmente pasaron la noche en un albergue de urgencia y atendidas por la Cruz Roja. Fuentes policiales han señalado que podrían haber llegado a España en patera la semana pasada y su destino final sería Francia. Además, se acaba de producir unos hechos análogos, y es que ha llegado un autobús de 32 personas a Bilbao reproduciéndose la misma situación que en Donostia, con lo cual se reafirman todos los argumentos que vamos a exponer a continuación. Sobre estos hechos, desde GUC, manifestamos que es urgente modificar la ley de extranjería, una ley profundamente injusta que categoriza a la ciudadanía y que condena a un porcentaje de personas a vivir sin derechos aplicando como norma un régimen de excepcionalidad. Son miles las personas que son integradas finalmente en los CIES, lo cual consideramos una situación totalmente injusta, ya que recordamos que emigrar no solo no es un delito, sino que es un derecho humano, un derecho inherente a todas las personas y nadie debería ser encarcelada por ejercerlo. Es obvio que todas las personas rescatadas han sufrido lo suficiente y nuestro deber es protegerlas.
No cabe buscar subterfugios o burocracia para volver a despojar de futuro a estos seres humanos. Se merecen protección internacional y esperamos que así se resuelva su situación. De la misma forma, también deseamos que se regularice la situación de aquellas personas migrantes del caso Aquarius. Estamos preocupadas y entendemos que todas debemos ocuparnos en abordar el auge de la xenofobia y del racismo que estamos viendo en movilizaciones como las de Valencia. Hace falta mucha pedagogía y mucho trabajo, así como una apuesta política por la convivencia. Como no puede ser de otro modo, desde Guk Getxo tendemos la mano y esperemos que el resto ponga esto en el lugar de importancia que merece, lejos de hacer una utilización electoralista de los desplazamientos de seres humanos. Por todo lo expuesto, desde Guk Getxo proponemos al Pleno del Ayuntamiento de Getxo la siguiente propuesta de acuerdo. 1. El Ayuntamiento de Getxo insta al Gobierno del Estado a realizar una ampliación de las plazas de acogida actualmente existentes, tanto para personas refugiadas como para las personas migrantes en el conjunto del Estado. 2. El Ayuntamiento de Getxo insta al Gobierno vasco a impulsar un proceso de reflexión compartido para dotar de coherencia y de visión estratégica a las políticas migratorias que se dan en todos los niveles institucionales de Euskadi y a utilizar el fondo establecido para el apoyo a la crisis de las personas refugiadas en los presupuestos del Gobierno vasco, como un apoyo estructural a las personas migrantes, refugiadas y en tránsito en Euskadi. 3. El Ayuntamiento de Getxo insta a la Diputación Foral de Vizcaya a poner en marcha, en orden a su competencia como servicio especializado, la acogida de personas migrantes y refugiadas con programas complementarios a los existentes que respondan a las demandas de las entidades especializadas, como la creación de un albergue de primera acogida o el acceso real a los derechos como el derecho a la vivienda, indispensables para desarrollar el resto de derechos. Y 4. El Ayuntamiento de Getxo activará programas de sensibilización y convivencia, además de poner en marcha todos los recursos personales, económicos, materiales, técnicos y jurídicos necesarios para fomentar la convivencia en los pueblos con las nuevas vecinas y vecinos para fomentar una acogida de calidad. Gracias. Eskerrik asko, beste norbaitek. Irene Akoria. Bai, egunon, zuzenketa bat dekogu. Bai, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerraren udaltalde politikoen aldetik zuzenketa bat jartzen dute mahai gainean, beraz irakurketari ekiten diogu eta gero gukeri dagokio baietza edo zaitzen martea, beraz Irene Akoria, zurea da hitza. Enmienda de sustitución que presentan los grupos municipales del EAJ, PNV y Partido Socialista Euskadiko Ezkerra. Guk Getxo udal talde politikoak 2018 uztailaren 25. plenoaren 116. puntuan aurkeztutako mozioari aurkezten dioten osoko zuzenketa. Bat, Getxoko udalak modu positiboan boloratu ditu Espainiako gobernuak duela gutxi harrera konpromisoak betetzeari dagokionez hartu dituen erabakiak. Aurreko gobernuak sistematikoki betetzen ez zituenak. Hori dela eta alde agertu da Europar Batasuneko lurreletik igarotzen diren migratzaileen eta refuxiatuen egoeraren gaineko eztabaida sakona sustatzen jarraitzeko. Zeinaren bitartez, aztertu eta berrikusiko diren kanpo politikak, mugak, kanpora ateratzeko politikak, herrialdetako harrera politikak, kide diren estatu guztien erantzunkizuna eta Europar Batasunen dauden baterako harrera politikak. 2. Getxoko udalak modu positiboan baloratu ditu Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak gai horren inguruan hartu dituzten neurriak. Eta erakunde horiei eskatu nahi die refuxiatuak hartzeko eta gizarteratzeko erakunde arteko gizarte batzerdeak zein migratzailei zuzendutako jarduketak baloratzeko ezarritako erakundeen arteko batzordeak hartu dituzten erabakietarako baliabide nahikoak ematen jarraitzeko. 3. Getxoko udala errefuxiatuentzako batasuneko babesean laguntzeko nazioarteko adierazpenean jasotako printzipioen alde agertu da. Ekimenaren bitartez, herritarrak, gizarte entitateak eta udalak nahasi nahi dira jaioterritik ihes egin behar duten pertsonak hartzeari dagokionez.
berriz finkatzeko estatuko programen osagarri gisa. Bai eta bertan hartzen diren refuxiatuen kopuru handitzeari dagokionez ere herritarren gobernuz kanpoko erakundeen gizarte taldeen eta tokiko autoritateen implikazioaren eta autoantolaketaren bitartez. Bien, corresponde a guk decidir sobre la enmienda. Bueno, adostasunera iristeko gogoa dugu, eta kasu honetan badira gauza batzuk ondo ikusten ditugunak eta eskertu nahi dugu egindako ahalegina, baina batez ere erakundeen lan egokia azpimarratzen da eta gure ustez pistan da gauzak ez direla horrela, gauzak ondo egingo balira, ez genituke izango orain dauzkagun arazoak pertsona hori harrera egiteko. Uste du ahalegin handiagoa egin behar dela, hori da gure mozioan eskatzen duguna eta horregatik ez dugu onartzen egindako zuzenketa. Den bezala jarraitzen du eta eztabaidara jotzen dugu, bai, Elena Coria. Egun on berriro. Vale. Getxo, la ciudad de la que fue alcalde el lehendakari en el exilio José Antonio Aguirre, destaca por su capacidad de acogida y por su apuesta en materia de inmigración y gestión de la diversidad. Un discurso en el que siempre se ha prestado una especial atención a aquellas personas que llegan a Getxo precisamente perseguidas por motivos políticos, religiosos o huyendo de situaciones en las que corren grave peligro para sus vidas. Nuestro trabajo ha sido reconocido por el Consejo de Europa. Además, se caracteriza por su política de solidaridad en materia de cooperación internacional al desarrollo. En concreto, en Getxo, participamos activamente en el grupo de trabajo interinstitucional Gobierno Vasco, Diputaciones y Ayuntamientos. Como sabéis, así ha sido explicado, formamos parte del proyecto Ausolana de acogida a personas en busca de refugio del Gobierno Vasco. Trabajamos con entidades que trabajan la cooperación y la ayuda en lugares que sufren crisis humanitarias y tenemos desde antes de que comenzara esta crisis no solo contacto, sino también iniciativas con las mismas, como son los 171.000 euros destinados en los últimos 4 años a trabajar en el Sáhara y más concretamente los 12.000 que hemos destinado este mismo año para trabajar con niños y niñas refugiados sirios. Financiamos las actuaciones que llevan a cabo las distintas organizaciones a través de subvenciones desde hace muchos años e incluso tenemos una línea de subvención específica. Krisi humanitariatarako lerro bat ere badaukagu. Edozein proposamen baloratu egiten da teknikarien aldetik eta bere kasuan onartu egiten da laguntza. Ez gara geratzen, beraz, deklarazio instituzional batean, edo diru laguntzak ematen bakarrik, baizik eta aruntzago joaten gara, eta lan egiten dugu gizartearen sentsibilitasuna lantzeko, jendearen kontzientziazioa suspertzeko, getxotarren parte hartzearekin, adibidez, zurrumurroen kontrako estrategia, bizilagunak estrategia, kalean, eskoletan eta udaletxean bertan ere. Sentiberatze lana eta etortzen diren eta etorriko direnen integrazioa beharrezkoa da askotan beraien herrietan jasaten duten persekuzioaren ondorioz. Gainera harrera programa bat ere badaukagu, zeinetan Getxoko hainbatek parte hartzen duten elkarguneak, orientazio legala, kaixo Getxo, Getxo bizi, emakume migratuak, beraz nire eskerrik handiena alor honetan udalarekin batera lanean ari diren guztiei. Gure ustez garrantzitsua da azpimarratzea guztiz beharrezkoa dela seriotasunez lan egitea, ihes egitea demagogiatik, propagandatik eta horregatik guztiatik Europar Kontseiluaren azkenengo txosten batean esaten da Getxoren politika aipagarria dela eta asko hobetu dela 2013tik kulturan, espazio publikoan, bitartekaritzan eta beste hainbat esparrutan ere. Horregatik mozio honetan kontra bozkatuko dugu. Zeren bertan eskatzen bait dena gaindituta baitago, beteta eta amanda baitago. Eta ez palimada aipatzen Euskal Erakundeak
eta baita Getxoko udalek eta Ibitar guztiek beraz egindako alegin guztia, jende asko ari delako lanean urte luzetan, alor honetan, orduan bakarrik lortu nahi dena da etekin politikoa lortzea tragedia batetik. Nerea Ijarrubia. Egunon barriro be. Bueno, lehenik eta behin azaldu nahi dugu gure kezka, ardura eta zerrea Mediterraneoan gertatzen ari den egoerarekin, baita mundu mailan libre eta azke mugitzeko pertsonek dauzkaten oztopo eta debekuekin. EH Bildurentzat mozioan bertan aipatzen diren instituzioez gain, bada beste bat, guretzako bereziki inolako gizatasunik, etika eta elkartasune gabe jokatzen ari dena, Europar Batasuna hain zuzen. Europak berak bizi izandako pasarte historikoak astu nahi izan ditu eta beste alde batera begira dago. Borondaterik ez, Europari zegozkion errefusiatu kopuruak edo behintzat mekanismo nahikorik ez ditu jarri hoiek hartzeko, ez da Europako potentzia nagusiek euren egitekoak eta konpromisoak bete ditzaten. Eta, bueno, Europak aurkeztu digun aurpegia, bere aurpegi krudelena izan da, nahi dugunetik behintzat, nahi dugun Europatik oso urrun geratzen dena. Gainera, ikusi izan dugunez azkenengo asteotan ere, ezer gutxi egiten ari direnek, egiten dutenak zigortzen dituzte, euren bizitza, beste bizitza batzuk salbatzeko arriskuan jartzen dituzten voluntario pertsona eta elkarteak zigortuak izaten ari dira estatu ezberdinen aldetik, bizitzak salbatu ez eta salbatzen dituztenak zigortzen dituzte. Eta hori uste dugu erakunde gobernuen oniritzarekin gertatzen ari dela hein handi batean. Izan ere, ezer gutxi egiten ari da drama hauek guztiak saiesteko, uste dugu askoz gehiago egin daitekela, eta egiteko konpromisoa eta beharra badagoela. Eta bai, hipokreziari da berriz ere agerian geratzen, tamalgarria. Egia da, hori faltan bota dugula, mozioan, erakunde hori, gorago begiratzea, eta, baina, bueno, ezin ditugu ahaztu ere nolabait beste instituzio batzuek egin beharrekoak, bai eta hemen aipatzen da Gasteizko gobernua, Foru Aldundia eta Getxoko udala bera ere, dagokien heinean behintzat. Hala ere uste dugu, kasu honetan neurrien ezarpenean erantzukizun handiagoa ere badagoela, mundu mailako egoera eta dramari buruzari gara, eta bueno, hor uste dugu estatuek, eta kasu honetan nazioarteko erakundeek badaukatela zeregin handiagoa edo esan ezagun ardura edo erantzukizun handiagoa. Eta, bueno, eta guk aprobetxatu nahi dugu izan ere gu ez gara estatu bat, eta argi dagoena da, bueno, gure herriaren buru jabetzaren beharra, bestelako kudeak eta bat egin alizateko. EH Bildutik argi daukagu estatu propio batek emango ligukela aukera ferau ere beste modu batean kudeatzeko. Estatu batek dauzkan eskuduntzak erabili eta errefusiatuen egoeran gure ekarpena eta gure eremutik ere eragin ahal izateko. Ez gara desbideratuko baina ezin dugu aipatu gabe utzi eta uste dugu hainbat direla instituzioetatik aipatu direnak ez, agian orokorragoak edo izan daitezkena, baina kasu honetan errefusiatuen gaiarekin lanean ari den eragile nagusiena, voluntario eta militante osatutakoa, eta bai erreferentza egiten diogu ongitorre errefusiatuei. Beraiek ari baitira, edo behintzat hori erakusten digute, instituzioek, hainbat instituziok bazterrean utzitakoak erdigunean jartzen, jendarte honen gabeziak, utzuneak betetzen eta guztioi irakaspen handiak emoten. Orain dela aste batzuk eta oraindik ere Bilbon ikusi genuen sortutako elkartasun olatua, errefusiatuei harrera egin eta euren oinarrizko eskubideak bermatzeko, herritarren lanak, konpromisoak eta elkartasunak harrera eman zioten errefusiatuei. Aurreko astean ere Italiara, Siziliara joandako karabanak elkartasun irakaspena eman zigun eta horrela jarri genezake elkarte honek egindako ekimen eta lan guztiak goratzen.
Eta uste dugu, egin diezaiek egun mesederik handiena eurek propio egiten dituzten aldarrikapenekin bat egitea dela. Euren borroka lagunak izatea eta euren ekinbidea babestea. Baita beste elkarte batzuek ere egin dezaketen lana ere babesten dugun bezala. Izan ere, beraiek dira, kasu honetan, inolako zalantzari gabe euren borroka edo bide honen eragile nagusena gure ustez. Aipatu izan dira elkartasun keinu eta kooperazio politikak martzan jartzen direla ere udaletik, eta ez ditugu inondik inora zalantzan jartzen egiten den lan guztia, baina bai uste dugu instituziook oroar edo instituzioon parte garen einean ere autokritika egiteko garaia daukagula. Izan ere, ikusi dugun bezala krisi mundial honek momentuz jartzen ari garen baliabide askoz gehiago behar dituelako. Eta besterik gabe, hau guztia esan da, ezin dugu beste modu batean erantzun mozioni eta baiezkoa bozkatuko dugu. Eskerrik asko, este norbaitek. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, como respuesta... Gobernu zinegotziari zuzenean erantzunez, gustatuko litzaidake esatea egoera humanitario honen inguruan eztabaidatu nahi izateak ez duela esan nahi protagonismoa nahi dugunik. Izan ere guk eskatzen duguna da gobernu taldea benetan konprometitzea gai honekin eta zergatik. Guk uste dugu eta esan den bezala atzo uztailaren 24an El Correo egunkariak esan zuela, gero eta migrante gehiago heltzen ari direla Bilbora, eta horietako 43 eraman dira Gasteiz eta Donostira, eta aldi berean atzotik Atxurin, Bilbao, La Viejan, badaude beste pertsona batzuk eta auzokidek laguntzen dituzte pertsona horiek eta saiakera guztiak egiten dituzte pertsona horien bizitza ahalik eta duinena izan dadin, naiz eta egoera nahiko tamalgarria den orain. Bilboko gobernuak ezi batzuekin itxi du pertsona horiek egon nahi ziren edo bizitza erraztu nahi ziren gune hori. Eta ez dugu esaten edo ez ditugu aipatzen Mediterraneotik heltzen diren pertsona gauza horiek ez dira oso urrun gertatzen eta udalak ezin ditu egoera horiek edo ekintza horiek babestu, izan ere martxan jarri behar gara. Gainezka dago Bilbo eta dituzten baliabideak ez dira nahikoak pertsona horiek hartatzeko eta gehiago heltzen ari dira eta helduko dira etorkizunean. Izan ere pertsona horiek ona heltzen dira jatorrizko herrialdeetako gudetatik edo gutxienezko baldintzak bermatzen ez dituzten herrialdeetatik ies egiten dutelako. Izan ere, gure lurraldetik pertsona askok migratu behar izan zuten beste leku batzuetara bakean bizi ahal izateko. Izan ere, egitate hauek gogorarazi behar digute aurreko belaunaldiekin izandako enpatia eta eskuzabaltasuna izan behar dugula gaur egun orain behar dutenekin giza eskubideak urratzen ari direlako. Izan ere, euren jatorrizko herrialdeetatik ies egiten dute ez nahi dutelako, baizik eta kontrakoagatik behartuta daudelako. Beraz, memoria behar dugu ulergarriagoak izateko, empatia izateko eta pertsonak hartzeko. Guri ez litzaiguke gustatzea hemendik ies egitera behartzera. Izan ere hemen daukagu etxea, dena daukagu hemen eta ez litzaiguke gustatuko itsasora joatea eta nora helduko garen ez jakitea. Duintasunezko bizi baldintzak bermatu nahi ditugu. Eusko Jaurlaritzatik zein udal honetatik nabarmendu eginda Euskadik turistak hartzen dituela bere lurraldean eta bai, egin behar da, turistak hartu behar ditugu, baina pres bagaude ongi etorria emateko turismo bezala datozen bisitariei, prest egon behar gara segurua den espazio bat bilatzen duten pertsona horientzat, ez bakarrik bizitan datozen horiei espazio bat eskaintzeko. Izan ere, kontraesankorra izango litzateke turisten masak hartzeko prest egotea eta bizi modu duina bilatzen duten pertsona horiei harrera ez egitea. Izan ere, Bilbo gainezka dago eta beste hiri batzuetara bidali dira pertsona horiek. Baina prest egon behar gara pertsona horiei aukera emateko bere jatorrizko herrialdetako beste pertsona batzuengandik hurbil egoteko. Izan ere, horiek banatzea edo aldentzea ez litzateke
litezke ona izango, izan ere espazio deserosoak sortzen ditugu harientzat, izan ere Bilbon eta Getxo dauden pertsonak hurbildu behar ditugu eta hiriburuetatik hurbil mantendu behar ditugu senideak bertan badaude, eta hori da Getxoko udalaren erantzukizuna, altueran egon behar gara, eta hitzak hau da voluntario garen hitz horiek ekintzetan islatu behar ditugu, eta dei efektu hori lortu behar dugu, eta deialdi arrazista horiek ukatu behar ditugu, izan ere pertsona batzuek ez dituzte ulertzen horien egoerak. Migranteak eta errefusiatuak ez dira pertsona berberak eta egoerak desberdinak izaten dira. Izan ere, gure alkateak parte hartu zuen CMR kontseiluaren antolakuntzan, eta berak aipatu zuen gizartea orekatua behar dela eta gizarte justizia behar dela, eta bai, ados gaude eta oinarri horrekin jorratu behar dugu gai hori. Horrelakoa delako eta ez da gauza zehaz bat, izan ere prest egon behar gara bermeekin jasotzeko eta hartatzeko ona heltzen diren pertsona horiek arrazoi desberdinengatik heltzen dira, baina euren gizarteratzea bermatu behar dugu hemen. Eta hori bereiztu behar dugu. Hau da, bereiztu behar dugu hori eta kalean bizi diren pertsonei adibidez ematen zaien zerbitzua, izan ere kolektibo bakoitzak bere berezitasunak eta premiak ditu, eta horiei aurre egin behar diegu. Horregatik guztiagatik gaur eskatzen dugu erakunde guztiek ahal duten guztia egin dezaten, ez bakarrik hitzekin baizik eta ekintzekin, eta horretan bai, ados gaude EH Bildurekin. Europa horren barruan sartu behar da, bai, nahikoa egiten da, baina autokritika egin behar dugu hobetzeko. Ze, hau ez da krisialdi bakar bat, bai, aitortzen dugu eta hitz guztiak esango ditugu aitortzeko harrera hori hobetzeko lan egiten duten pertsonak, eta ekimen desberdina babestuko ditugu egiten dena jakiteko. Ziurazki, hoberen ezagutzen dutenek esango dute hobetu behar dugula daukaguna guztion artean, izan ere Europatik neurri berriak esartzen ari dira, hobeak edo txarragoak, baina eurek ere aitortzen dute hobetzeko tarte handia daukagula oraindik ere. Beste norbaitek, Santiago Zain. Egunon guztioi berriz ere. Guk Getxoren mozio honetan ezin dugu gehiegi ulertu, ez da bat ere zorrotza. Izan ere, Espainiako gobernuari eskatzen zaio, foru aldundiari, gobernuari, hau da, denek egin dezaten zerbait, zuek izan ezik. Zuek zarete Podemosen satelitea, baina ez dakizue zer egin, eskatzen duzuek gero eta jende gehiago hartzeko. Mugarik gabe, baina kudeatu behar duzuenean, adibidez Madrilen erabaki dute asilo eskatzaile batzuk eraman dituztela beste leku batzuetara edo bideratu dituztela beste leku batzuetara. Zehazki 3.000 pertsona bideratu dituzte beste lekuetara, eta gainera 2011ko azaroaren 8tik errefusiatu askok ez dute arretarik jaso Madrilen, beraz non dago kudeaketa hori bat. Europako batzordeak dituen datuak bestelakoak dira. Gainera Madrilgo gobernuak 3 milioi euro inbertituko ditu monumentu bat egiteko errefusiatuen alde, baina Guadalajarako udalak Siriako errefusiatu asko hartu behar izan zituen, besteak beste 30 adingabe eta haur bat, izan ere Madrilgo parke batean ari ziren lo egiten meskitaren ondoan. Madrilek ez eukalako lekurik hori ekartzeko. Nik uste dut hobe litzatekeela euroak dirua errefusiatuetan gastatzea eta ez monumentu bat egitean. Horrez gain, Madrilgo udalak ekimen bat abiarazi egin du orain dela egun batzuk, eta inmigranteen kolektibo batek tuit bat argitaratu zuen argudio hauekin. Madrilgo udalak txartel bat sortu du, baina horrek ez ditu aseko guk ditugun premiak. Izan ere, politika inklusibo errealak behar ditugu eta ez publizitate faltsua. Izan ere, erakunde arrazismoa sustatzen du gobernuak, eta hori argitaratu dute eurek Twitterren. Beraz, esan nahi dut, eskatzen dutela, bai, gukek asko eskatzen du, baina egikaritzeko aukera duzuenean ez duzue egiten, eta populismoa deritzo horri. Gero nahiko bitxia da ikustea mozioan nahastutako gauza guztia, batzuk benetazkoak dira eta beste batzuk barbaridadeak dira. Migrar no es un delito, hori esaten da. Migratzea ez dela delitua mozioan, noski ezetz, baina gizakien trafikoa eta ekintza mafiosoak badira delitua, eta horiek ez dituzte pertsonen giza eskubideak bermatzen. Bestalde, salbuespen bat
eginez bai, egia da hartu behar ditugula errefusiatuak, nazioarteko zuzenbideak hori esartzen duelako eta gainera bete behar humanitario bat da. Arrazoi ekonomikoengatik migratzea ez da funtsezko eskubide bat. Migratzeko badago eskubidea jatorrizko herrialdetik ateratzeko eta hori giza eskubideen aitorpenean dago, baina beste estatu batera heltzen zarenean estatu horrek eskakizun batzuk eskatuko dizkizu pasaportea, bisadoa eta abar. Izan ere hori egin behar da estatuak ezarritako legeen barruan bizi diren beste nazionalekin batera bizi ahal izateko eta eskubide berbera izateko, baina hori zuek jakingo duzue, izan ere gure gazteetako askok hori bizi izan dute Inglaterrara joan direnean, Alemaniara edo Amerikara joan direnean, izan ere herrialde guztiek eskatzen dituzte betekizun batzuk eta errespetatu behar dira bertan bizi nahi bagara. Aitzitik ezin izango gara herrialdean sartu. Europa eta Batasuneko erakundeak aitortu behar dute Espainiako, Italiako edo Greziako kostaldeak direla Batasunaren mugak. Beraz, Europan politika komuna behar da, bestela zuloak egongo direlako, utzuneak egongo direlako eta bestela kontraesankorra izango garelako. Izan ere, PSOE-ren gobernuari eskatu behar dugu Europan eskatzeko koordinatutako Europa mailako politika bat, baliabide nahikoak dituena eta aitortzen duena kostaldean, hau da, mugako kostaldean dauden arazoak denonak direla. Izan ere, gustatuko litzaidake guk getxori esatea, mesedez pop politika eskaerarik ez egiteko eta Podemosen erakunde taldei eskatzeko horretan lan egiteko gainerako autonomia erkidegoetan eta kongresuan. Nik eskatzen diet bien bitartean herritarren alde egiteko lan. Izan ere, sentsibilizazio kanpainak eskatzen dituzte eta dirua eskatzen dute giza baliabideak eta beste motatako baliabideak izateko herrien arteko bizikidetza bermatzeko. Ez dut uste getxon arazorik dagoenik tolerantziari dagokionez. Nik uste dut arazoa konpontzeko modu hau ez dela egokia, arazo horiek imaginarioak direlako. Izan ere, eskatzen dutena ez dauka zerikusirik getxorekin. Getxoko jendea tolerantea da eta oso eskuzabala gainera. Bestetik badaude lan egiteko beste modu batzuk. Izan ere, herrialde txiroak lagun ditzakegu garatzeko eta horrela euren biztanleak mantendu ahal izateko eta Europar Batasuna horretan ari da. Izan ere, funtsezko giza eskubideak magmatze aldera lan egiten du eta klausula bat sartzen da garapenerako lankidetzaren hitzarmenetan, horretarako hain zuzen eta funtsezko elementutzat jotzen da giza eskubideen errespetua. Horri esker, Bienako hitzarmenaren arabera, klausula horiek urratzen badira, akordio horiek edo itunak deuseztat daitezke. Europako Batasunen edo erkidegoen auzitegiak gogorarazi duen bezala eta gainera Europako Parlamentuak gizarte klausula bat gehitu du merkataritza hitzarmenetan horrela OIT-ren, hau da munduko lanaren erakundearen hitzarmenak errespeta daitezen eta horrela saiestu nahi da multinazionalek aurrak ez erabiltzea lan egiteko eta horrela etekinak ateratzeko. Sentitzen dut, baina mozio honetan ezinezkoa da aldeko bozka ematea dagoen bezala. Nik uste dut berriz idatzi beharko litzatekeela eta horregatik aurka bozkatuko dugu. Miguel Ibabe, zure da hitza. Gracias, señor. Eskerrik asko alkate jauna eta egun on guztioi. Saiatuko naiz partez parte joatea nire ustez mozioa surrealista delako. Lehenik eta behin guk getxoren mozioan ikusten da zein den zuen Podemos izaera nabarmen hori. Orain harrigarria da Podemos delako honen atzean dagoena. Aipatzen duzue Almeria, La Cruz Roja eta egoera bat deskribatzen duzue, bai, herrialde honetan arazo hori dago, baina zerbait ahaztu duzue, hau da, horretan diharduen jendea ahaztu duzue, izan ere horiek lan egiten dute egoera konpontzeko, gizarteko indarren kidegoa eta agenteen kidegoa, izan ere Guardia Zibilak horretan dihardu, hau da, pateretan datozen pertsonak salbatzen lan egiten du Guardia Zibilak eta Cruz Roja eta bestelako erakunde batzuk ere horretan ari dira. Surrealista da, baina zergatik
Zuek ez daukazu eskumenik horrelako eremu batean, eta bai, aldarrikapen batzuk egin duzue, baina horiek Madrilgo Podemosen kutsua daukate, zuen pelikula saldu duzue. Bai, orain badagoelako aukera hori saltzeko, eta etxean dagoen jendeari hori kontatu aldiozue, hau da, proposatu duzuena kontatu aldiozue, eta EAJak beste gauza bat esan du oso desberdina, hau da, Getxoko udala oso solidarioa dela esan du. Euren erantzuna guztiz desberdina da, eta bakoitzak bere jokua egiten du, bere jolasean diar du. Eta ona dator EH Bildu eta estatu bat aldarrikatzen du, beraz, aipatu ditugu errefusiatuak, eta gero EH Bilduk independentzia eskatzen du. Harrigarria da, eta Getxoko udalean gaude, bai. Eta Getxoko udalaren eskumenak ez dauka zerikusirik horrekin. Ez dakitzen bat denbora daramagun honetan, ordu erdi eman dugu honetaz hitz egiten, gero eta gehiago hasten gara, motibatzen gara, bata bestea animatzen dugu, eta ona ekartzen ditugu independentzia aldarrikapenak, atzerritartasun legea aldatu behar dugu, baina guk ez daukagu horretarako eskumenik. Surrealista da, benetan ez duzu ikusten surrealista dela, etxeko jende harrituta egon behar da, harrituta egon behar dira etxeetan. Ez duzue ikusten mezu hori eta itzaldi hori guztiz elektoralista edo hauteskundetara begira dagoen itzaldi bat dela? Gizakien lekualdaketak aipatu dituzue, baina ez duzue ikusten surrealista dela, ez daukagu horretarako eskumenik, eta gainera ez da aipatu Europar Batasuna, goitik bera hasi zarete, baina ez da aipatu Europar Batasuna. Espainiako estatuari eskatzen diozue zerbait egiteko, jarduteko, ez duelako ezer egiten esaten duzue. Eusko Jaurlaritzari, Bizkaiko Foru Aldundiari programa osagarriak eskatzen dizkiozue, baina zeintzuk dira hori, idazten duzue. Bai, programa osagarriak nahi ditugu, eta gero Getxoko udalera etortzen gara, eta esaten da abiarazi behar dituela giza baliabide ekonomiko eta tekniko eta juridiko guztiak herrien arteko bizikidetza sustatzeko. Hori aipatzen da gure herritarrekin, gure auzokideekin, baina zer da baliabide guztiak? Dana, aurrekontu osoa bideratuko dugu hori egitera? Guk Podemosek, hau da, guk Getxo Podemosen marka zuriak hori nahi duelako, edo hori egiten duelako beste leku batzuetan? Aquariusen egoera baliatuz Carmenak harrera bat eskaini zien errefusiatuei, eta 100 eskatzaile ditu Madrilen. Nik publikoki eskaintzen dut zerbait, bai, hori eskaintzen dut, baina gero eskatzaileak ditut arreta eman gabe. Eta bai, esan behar dut Madrilgo gobernuak, Madrilgo udalak erabili zuela Aquariusen egoera hori esateko eta publikoki hori defendatzeko, baina 100 eskatzaile zeuden jadanik Madrilen, eta horiek arretarik gabe zeuden. Beraz, hortan badago kontraesana. Erakunde bateko presidenteak esan zuen horren inguruan urtean zehar behartuta egon direla errefusiatuak laguntzeko. Izan ere, ahultasunean zeuden, baina Madrilgo gobernuak ez die horiei arretarik eman, eta horregatik behartuta egon dira horiek laguntzera. Ez da deigarria? Bestetik, uztailaren batean jakinarazi zen heldu berri batzuk ahultasun egoeran zeudela Madrilen, eurek zetozen Aquariusetik, baina ez begiratu horrela, hori da errealitatea. Arazo bat dago, eta hemen esaten dituzue gauza batzuk, baina Madrilen, hau da, Carmenak gobernatzen duen leku horretan, ez da hori egiten. Pablo Iglesiasen Carmenaren zirkulura joan zaitezte, eta esan horiei, eskatu horiei, mesedez, aldatu atzerritartasun legea. Zuek zarete guk Getxo. Baina guk ez gaude ados, Getxon ezin dugu ezer egin, mesedez joan zaitezte bertara. Bertan egin daitekelako zerbait. Getxoko herritarreik eskatzen zaiena beste gauza bat da. Hau da, udalerrian eragina daukaten gauzak eskatzen dituzte. Getxoko auzakideak, mesedez seriotasuna eskatuko nizuek. Erenak Oria? Sí. Egunon berriro. Bueno, pues ongi etorri a guk Getxo a las... Ongi etorri guk Getxo hemengo
politiketara, izan ere aniztasuna kudeatzeko, kultura artekotasuna kudeatzeko zenbait politika daude, bai, eta zenbait politika burutzen dira Getxon orain dela 15 urte baino gehiago hori guztia bermatzeko. Zuek ez duzuen gai hori atera, izan ere, gaia hor dago, batetik edabideetan eta bestetik Euskal Erakundeen eta Getxoko udalaren lan mahaietan orain dela 15 urte baino gehiago. Beraz, Getxoko udala badago konprometituta orain dela 15 urte baino gehiago horretan, beraz, zuek ezarete gaia mailaren gainean jarri duzuen. Bai, parte hartzen dugu auzolana proiektuan. Errefuxiatuak babesteko programa horretan parte hartzen dugu Eusko Jaurlaritzarekin, proiektu pilotu horretan, eta bai, sentsibilizazio programak ditugu herritarrentzat, programa bat daukagu harrera hori egiteko, errefuxiatuei badaukagu beste gizarteratze programa bat, diru laguntza programak ditugu, eta horrez gain, Getxoko udalean erakundeekin lan egiten dugu, gizarte erakundeekin eta herritarrekin, hau da parte hartu nahi duten herritarrekin, sinesten duten eta militatzen duten herritarrekin ari gara lanean orain dela 15 urte baino gehiago. Murmuroen desaktibazio horretan, bai, 2013tik lan egin dugu zurrumurruen desaktibazio horretan, eta bai, hitz politak hor daude, baina Getxon hitzetatik ekintzetara pasa gara gutxienez orain dela 15 urte esan bezala, beraz ez dakit zer den eskatzen duzuena, gure eskumenen alorrean lan egiten dugu. Eta bai, nik erantzun dudana da Getxon egiten duguna gure eskumenekin eta gure eskumenen barruan dagoen horrekin, eta harago joaten gara ahal dugunarekin, Eusko Jaurlaritzaren auzolana programarekin, bai, harago joaten ari gara. Beraz, esan bezala, ongi etorri egoerara. Paula Mieba. Bai, Ez dakit, galdetu beharko dut, gure elkateak Carmen aurpegia dauken, gehiago hitz egiten ari gara Madrile buruz, Getxori buruz baino, ez dakit norbait nahastu ote den, non bizi garen, bueno, guk esan dugu zer egin daitekeen Getxon, eta uste dut gobernuko zinegotziak esan duela zer egin daitekeen, gure eskumenak baliatuz, beste gauza bat da, ia hoien onartze ditugun. Santiago, benetan oso kezkatuta bali mazaude Madrilengatik, aurkeztu zaitez bertan. Hemen Getxen horrekin ditzakegu gauzak, hemen Bilbon gertatu dena aipatu dugu, eta zeratik uste dugu Getxon gauza garrantzitsuak egin ditzakegula. Madrid zertarako atera, hemen Getxon gaude. Orduan, aipatu behar dugu zer egin dezakegun hemen, kilometro gutxitara gertatzen ari denari buruz. Eta bai, egia da gauza egiten ari garela, egon gara ongi etorri errefuxiatuak elkartearekin eta beste batzuekin, Zumurrumorren kontrakoekin bidean parte hartu dugu, eta zuk zerbait egin duzu, ze besteak kritikatzea ondo dago, baina zuk zerbait egin duzu, eta irudipenezko arazoak, baina non bizi da Ciudadanaseko jendea? Hau da, irudikatutako irudimenezko arazo bat, ze mundutan bizi zaretezuek? Mundu irreal batean bakarrik biziko zaretezuek. Jakina, Getxoko jendea abegitsua da, nork esan du kontrakoa, guk ez behintzat. Eta horri, dei egiten diogu, Getxon neurri gehiago ipin daitezen. Egokiak momentu honetarako. Bilbon gainezka baitaude. Lehenago, esan dut baietz, aitortzen dugula honetan lan egiten ari diren guztien lana. Gurutze gorria, bai, Caritas, jakina, arazorik ez, haien lana aitortzeko berdin digu nor den neoz. Inoiz ez dugu esango norbait beste baino gutxiago dela errefuxiatuei laguntza emateko orduan. Eta bai, baditugu eskumenak, gobernuak berak aipatu du, baina hala ere uste dugu gauzak gehiago egin daitezkela. Eta, en fin, gai hau atera dugu hemen, badakigu ez dela lehendabiziko aldia, gu ez gara itzindariak ezertan, gure taldean esan nahi dut, baina bai atera nahi genuen gai hau momentu honetan gertatzen ari den egoera bategatik. Baina hau ez da motibatzeko, gure aldetik gertatzen ari denarekin. Eta ez da berbaldi surrealista bat, baizik eta bakoitzak ingurura begiratzen dugunean ikusten duguna. Hainbat migeratzaile oso gaizki ari direlako pasatzen momentu honetan. Bakoitzak bere iritzia eman dezala errespetuz, baina ez dut uste surrealista denik guk esaten duguna. Hori bai, Alderdi Popularrean zer egingo dute.
gauza gaizki daudela iruditzen bazaizue, zuek beste erabaterengo bazenute, ekarri mozio bat, ikusiko dugu zein den zuen proposamena, berdin uizidua nosi, zein neurri proposatzen dituzue harrerako betzeko. Eta besterik ez, jarraituko dugu lan egiten diren proposamen onuragarri guztien alde, baina garbi geratu dadila, egiten den guztia egiten dela ere, beharrezkoa da gehiago egitea, eta horre egongo eragu. Eskerrik asko. Bestela eusketara pasatuko ginateke. Bai, Santiago Sainz. Bueno, guk Getxok onartu du Getxoko jendea abegitsua dela, beraz laugarren proposamenak zentzurik ez dauka. Bestalde guk uste dugu aspalditik erakunde honetan egindako lana nahikoa dela, eta guk Getxok proposatzen duena egin beharrean, egin beharko lukena da elkarte autonomoei dei egitea, beraiek presentzia duten lekuetan behintzat, politika eraginkorrak egin ditzaten, adibidez diputatuen kongresuan bertan, eranoteko ekinbideak aurrera ateratzeko, Espainiarren eta errefuxiatu eta migratzaileen onerako, baina Getxo ez da lekurik egokiena horretarako noski. Bosketara pasten gara, beraz, proposamena edo mozioaren alde, kasu honetan, guk Getxo eta EH Bilduk, mozioaren aurka, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos eta abstentzioak, Koldo Iturbe hasieran esan edatea dirasitako arrazoagatik. Beaz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasten gara, 107. puntuan, guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa Iberbengoako gaueko obrak. Kike Prada, zurea da hitza. Eskerrik asko. Sobre el texto de la moción sobre las obras nocturnas de Ibarbengoa, en Andramari. La primera semana de julio, las vecinas y vecinos de Andramari han visto cómo una defectuosa y irresponsable gestión del alcalde y del concejal de urbanismo les ha supuesto ver perturbada su vida privada, su intimidad personal y familiar, así como la inviolabilidad de sus domicilios. Y es que los máximos responsables municipales, con su desidia y mala praxis, han consentido y permitido, a pesar de las advertencias del jefe de unidad de infraestructura, de los vecinos y vecinas, de la policía municipal y de Guk Getxo, que los vecinos y vecinas de Andramari hayan visto perturbado su descanso nocturno al haberse permitido una obra nocturna que superaba con creces los límites legales de ruidos y vibraciones. La falta de reacción municipal a las quejas vecinales y el consentimiento tácito dado a la realización de unas obras nocturnas cuyas molestias estaban fuera de toda duda antes de ser autorizadas expresamente, nos obliga a proponer que en la próxima Comisión Informativa de Urbanismo y Medio Ambiente se incluyan los puntos del orden del día que se señalarán en nuestra propuesta de acuerdo, a los efectos de adoptar unas instrucciones de servicio que eviten que las obras nocturnas molestas se puedan iniciar sin garantizar los derechos e intereses de los vecinos y vecinas, así como para depurar responsabilidades municipales en las molestias causadas. En definitiva, el Grupo Municipal Guk Getxo trae a este pleno la siguiente propuesta de acuerdo. Punto único. En la próxima sesión de la Comisión Informativa de Urbanismo y Medio Ambiente se incluyan como puntos del orden del día los siguientes. 1. La adopción de unas instrucciones de servicio para evitar que las obras nocturnas se puedan iniciar sin garantizar previamente los derechos e intereses de los vecinos y vecinas que pueden verse afectados. 2. Depurar las responsabilidades municipales en las molestias causadas a los vecinos y vecinos de Andramari, a resultas de las obras nocturnas del aparcamiento de Ibarbengoa, para lo que se deberán adoptar las medidas necesarias para garantizar la comparecencia a la sesión de la Comisión Informativa de las siguientes personas. A. De los responsables del servicio de la Policía Municipal de Getxo, a fin de que informen de los motivos por los que no se paralizaron las obras nocturnas que se llevaron a cabo las noches de los días 3, 4 y 5 de julio, así como la forma y modo en que dieron cuenta a su concejal responsable de las molestias de dichas obras causaron y las instrucciones dadas por esta al respecto. B. Del jefe de la unidad de infraestructura, de la técnico de Administración General del área de servicios técnicos, a fin de que informen si tienen constancia de que desde el Ayuntamiento de Getxo se autorizó verbalmente el inicio de las obras nocturnas molestas, tanto en cuanto se tramita la autorización solicitada por el interesado. Si tienen constancia de que al representante de la UTE que solicitó la autorización de las obras nocturnas del aparcamiento de Ibarbengoa se le trasladó desde el Ayuntamiento de Getxo que podía dar comienzo a las obras mientras se tramitaba la autorización.
Y de ser así, ¿quién fue la persona que le dio tal información y consentimiento? C. Comparecencia del responsable de OUTE Ibarbengoa, que cursó la solicitud con número de registro de entrada 18.991, a los efectos de que manifieste quién fue la persona del Ayuntamiento de Guecho que le trasladó que podía dar comienzo a las obras nocturnas, tanto cuando se tramitaba la autorización solicitada. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Joseba Arregi. Egunon. Bueno, mozio hau espediente administratibo batetik eratorria da. Baimen arautu edo arautu gabeko bat ote zegoen, berez tramitatu egin zen eta gertatutakoa irakurriko dut. 2018ko defentsa testu bat bidali zuen, baimena eskatuz obretako zati bat, obretako batzuk egiteko, metroaren metrekotik hurbil, gaueko orduetan, ekainaren 1 eta 6 bitartean eta uztailaren 8-12 bitartean. Eskabide horri alkate dekretu bidez, erantzuna eman zitzaion, baimena emanez, esandako ekin bidea aurrera eramateko esandako egunetan. Uztailaren 6an, guk Getxok birjartze errekurtso bat aurkeztu zuen, dekretu horren kontra, honako argudioak azalduz. Gaueko zarata mailek hautsi egiten zutela auzotarren eskubidea, eskubide batzuk, legea urratuz, gero bestalde gaueko obra batzuk baimendu direlako, dagokion larritasun adierazpena eduki gabe eta legea urratzegatik audientzia tramiterik ez zaielako eman auzotarrei, bai eta udalak ez duelako kontrolatu kutsadura akustikoa eta atzeranzko baimena eman duelako kaltetutakoen kalterakoa zuzen ere. Gero 18an uteak esan zuen plangintza hobetu inzela eta gaueko lanak bukatu zirela uztailaren 5 eta 6 bitarteko gauean. Eta adirazi egin zitzaien kartelen bitartez auzokoei gauzak honela, eta pentsatzen dut Getxokoek garbi eduki gutela hola izan direla, horrela adirazita baita espedientean, errekurtsoari buruzko ebazpenerako oinarri juridikoa dio 2014ko dekretu batetik datorrela, Eusko Jaurlaritzaren dekretu batetik, Ibarbengoako aparkalekua baimentzeko onarpena eman zuena, bai eta Euskal Herriko trenbideen antolaketari buruzko dokumentuak 2005an jasoa zuen Maidaganeko oinbidearen eliminazioa, bai eta parkaleku baten eraikuntza ibilgailu publikoentzat. Eta baldin bagoaz honi aplikatzeko den artikuluari, 213ko dekretuari dagokionez, kutsadura akustikoari dagokionez, esaten du erakunde komunen eskumena dela era honetako lanak geldiaraztea beharrezkoa baldin bada, eta horren guztiaren ondorioz esaten zaigu udalak ez duela eskumenik horlako erabakirik hartzeko, eta hala ere uteak eskatu ziola baimena udalari, udalak jakin dezan ze egunetan egingo ziren lan horiek ezoiko orduetan eta kalitate akustikoaren kontra. Beraz, legearen arabera, hemen aplikatzekoa den arauaren arabera,
baliogabetasuna emateko motiboen artean aipatzen da ekinbide horiek guztiz baliogabekoak direla, kasu batzuetan adibidez, eskumena ez daukan organo batek emandako ebazpenak. Eta kasu honetan beraz, ondoriotzat guk etxokoei arrazoi eman behar zaie eta dekretua bertan bera utzi. Beraz, behar bezala azalduta eta justifikatuta dago zuzen bidaren ikuspetik jarraitu den guztia, obrak bukatuta daude, bitxia da, joan den asteko batzordean etzela ezer galdetu, etzela ezer esan, naiz eta atal bat egon horretarako, eta hau izan zitekeen gai bat, beraz, badirudi nahi zenutena bakarrik zela udal batzarrean ateratzea hau esaten, bueno, aterazarete, erantzun dizuegu, urtean zehar sinatzen diren milaka dekretuetako bat besterik ez da, ekinbide hau guztiak eta esek esan digun bezala, behar bezala komunikatuta zeuden, eta zorionez, obrak egiteko sistema aldatu egin da, aurretiaz 2 hilabete zirautekoa zen, azkenik 10 egunetan geratu da, eta 5 egunetan burutu da, hori da realitatea, eta hortik abiatuta nahi duzuena. Quique Prada. Eskerrik asko. Bueno, nosotros vamos a... Bueno, guk gauza gehiago esango ditugu, benetako kronologia esango dugu, udal taldearen, udal gobernu taldearen bertsioa, ez delako guztiz zuzena. Hiritarren aurrean, udalak duen jarraren aurrean, uste dugu gai hau oso kezkatzekoa dela. Gure ustez gauza hauek benetan jendea molestatzen dutelako. Bai, interes publikokoa da, prozedura, dana oso ondo, baina non geratzen dira auzokoak, herritarrak, non zeuen udala haien interesak defenditzeko orduan, egia da, ekainaren 27an eskatu zitzaiola udalari baimena gaueko obrak egin ahal izateko. Erregistroan, azpiegitura eta zerbitzu alorrari bidera zitzaion, bere buruak eman zuen ebazpena, sanez jakintzat ematen duela, udaltzaingoari eskatu beharko zaiola eskabidea, eta zaraten segimendua ez dela beraien eskumena. Ekainaren 2an hasi ziren obrak, ordu bat erdietan ertzainak etorri ziren, zer gertatzen ari zen ikustera, esan zieten udal poliziari deitu behar ziotela, neurketak egiteko, etxe barruetan zegoen zarata handiarengatik, lehendabiziko egunen 100 dezibelo inguruko zarata egin baitzen. Agentek egin zuten ezin zutela vibrazioen neurketarik egin, ez dauketelako behar bezalako tresnarik. Utz dezagun ez daukagu tresnarik horretarako. Ez dakigu, oro bat, zergatik espedientean ez datorren, horren neurketa horien espedienterik. Gauza hauek ikusita, guk eskabide baten genuen, jakiteko zentziren baimenak, azterketa sonometrikoak eta bar. 3 gauzak errepikatu ziren, egin zen lehendabiziko, aurkeztu zen lehendabiziko salaketa, txosten poliziak dio, obra arduradunak, esan ziela, baimena eskatua dutela eta begira zer dioten. Udalak esan die denbora behar izaten dutela baimena emateko eta hasi ditzaketela obrak. Bigarren salaketa etorri zen, egun hartan bertan, gau hartan bertan, ekainaren 4an beste 3. salaketa bat, guken getxok eskabide bat aurkeztu zuen, kalte handiak egiten ari zitzaizkilako auzotarrei gutxi, baina beren eskubideak berdin dituzte. Ekainaren 4an, ondoko egunen ezagutu balin bagenuen ere, udalak eman zuen baimena. Eta detxeko alkateak eman zuen dekretu bat, eta bertan, sinesgarri ezpadere, esaten du hartu behar direz neurriak, eta lanak hasteko eguna erabaki eta gero, eta lehenagotik udaltzaingoari jakinarazi beharko zaiola. Sinestezina da 3 egun zeramatzatalako lanean eta kalte handiak egiten.
Hilaren bostean, laugarren salaketa, eta espediente eman zitzaigun guki. Uztailaren 6an, aurkeztu honen behar-jarpen errekurso bat, eta auzotar batek neurri kautelarismo bat aurkeztu zuen auzibideetan, kontentzioso administratiboaren epaitegiak erabaki zuen kautelarki bertan bera uztea gaueko obra horiek agindua emanez udalari behar bezalako neurriak hartzeko horretarako. Egun hartan, uste utek ere adierazi zuela bukatzen zirela lanak. Bueno, informazio bat emango du beharrezkoa delako zer gertatu den ulertzeko. Zareta kaltegarria hasten da 75 dezibilio dauzkanean. Entzumenak ia 6 ordu behar ditu onelako dezibilioen 2 ordu jasan alizateko, baina hori etxe barruan dio, ze kanpoan 120 dezibilioetara iristen baitzen. Hor minaren atalasa da, eta datu hauen atzean, goratu behar da, etxeetan gauez, hilaren 2-3 100 dezibilioetek gorako zarata egon dela. Hau da, auzotar hauek jasandako erasoa. Eta udalak inolako babesik ez dela eman, ez dela kezkatu auzotarrez, ez da beraiekin ere egon, eta hau penagarria iruditzen zaigu. Kudeaketa benetan arduragabea iruditzen zaigu. Hau ez da serioa. Ezin ditugu babesik gabe utzi gure herritarrak gertatzen ari zenaren aurrean. Ara joan behar da, udala da, eskumena duena, lana baina xuriartek esan duen bezala. Aukeratzen gaituztenak eta oraintzen ditugunok zaindu behar ditugu eta gertatu dena oso larria da. Hori da gure iritzia eta errekursoan esandako gauza pare bat irakurriko ditut, utziko dugu erderaz, ez baitako testu horren berri euskaraz. Bazaketen ze gertatzen ari zen eta zein larria zen. Hau da benetako realitatea, hau da gertatu zena, eta hauek dira min emate duten gauzak. Udal honek bertan bera uztea, inolako kezkarik ez izatea auzotarren aurrean. Horregatik azalpenak nahi ditugu, eta horregatik sartu nahi dugu. Bueno, zergatik ekarri dugu udalbatzarrera, noski iruditzen zaigulako eztabaida politiko bat egin behar dela gai honetaz. Eskerrik asko. Norbaitek, Nerea Ijarrubia. Bueno, esatea, ez? Horrelako egoera gertatu izanak arduratzen gaituela. Sí, nos preocupa. Herritarren aurkakotasun zabala izan duen parkin baten eraikitzeak, ikusi dugun bezala, arazoak ere, eraikuntza horretan ere ez dizkie sortu bertako auzokideei. Bertako auzokideek jasandako kalten aurrean uste dugu udalak ere erantzukizuna badaukala, izan ere udalerrian egiten ari diren lan publikoen begiztapena eta kontrola ere udalari dagokio. Baita bertako lanen zarata eta lanen dimentzioa kontrolatzea ere. Azken finean, udalari dagokio auzokideen ongizatea bermatzea. Eta ikusi dugun bezala, obra hauen, lan hauen garapenean, ez da hori bermatu. Uste dugu kontrol hori ez dela zurruntasunez egin, zaratak egon baitira, agerian utzi dutenez bertako auzokideek, eta kalteak ere nabarmenak izan dira. Gabean lo egitekoa, deskantzua berdezala hartzeko. Eta bueno, uste dugu ondo iruditzen zaigu lan horiek garapenaren inguruko informazioa ematea dagokion batzordean. Agian batzordea da modu eraginkor batean gai hau lantzeko espazioa. Baina, bueno, ondo ere iruditzen zaigu gukek erabaki duen bezala, ona ekartzea gaia posizionamendu politiko bat asaltzeko asmoz. Eta, bueno, guk ere uste dugu kasu honetan, eta garrantzitsuenaz, azken finean kalteak jada eginda daude, auzokide horiek arazoak izan dituzte, eta uste dugu eraginkortasunez eta inteligentziaz jokatzea tokatzen zaigula orain, eta berriro ez ematea horrelako egoera lasgarriak.
auzokideen deskantzua, lo egiteko orduak, zein osasuna kolokan jartzen duten olako obrak berriro ez gertatzeko. Hori da gure eskaria egiten duguna, aurrerantzean egin beharreko lanak, naiz eta zuzenean ez izan udalaren eskumena, baina udalerriaren eremuan gertatzen denean uste dugu beharrezkoa dela udalaren begistapena eta kontrola ere egotea, auzokide hoien ongizatea bermatzea aldera. Beraz, hori da egiten dugun eskaria, neurria jar daitezen datozen lanetan horrelakoak berriro ez daitezen egin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eduardo Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Guken mozio honen alde agertuko gara. Bai, Kike eta Josebaren erantzuna oso garrantzitsua da, baina mozioan esaten den bezala informazio batzordean informazio gehiago eman behar da eta zehaztu behar da zer gertatu den. Izan ere, arazo horrek kaltetu egin ditu gure herritarrak eta horregatik galdera guztiei erantzun behar zaie informazio batzordean. Badakit gobernuari esaiola gustatzen mozioak betetzea, baina arren eskatzen diogu gobernu taldeari gehiengo erabaki dena betetzea eta hurrengo informazio batzordean honen berri ematea. Bueno, una aclaración. Argitzearren gustatuko litzaidake lehenengoa errepikatzea. Ez gara eskudunak, baina egiten zaizkigun galderak erantzungo ditugu. Informazio batzorde guztietan egin dugun bezala, izan ere galdetzen zaigun guztia erantzuten dugu eta informazio guztia ematen dugu, naturaltasunez erantzungo dugu informazio batzorde guztietan bezalase, baina aurreratu nahi dut ez garela eskudunak. Kasu honetan Eusko Jaurlaritza delako eskuduna, izan ere gai akustikoei dagokienez euren udalaz gaindiko obrak egikaritzean eskumena eurena da, eta gaueko obrei dagokienez zein da araudia? Araua zein da? Egunez egitea, metroa geldiaraztea, hori da araua, hori da egin behar dena. Alderdi Popularrak, EH Bilduk eta guk etxok proposatzen dutena da metroa geldiarazteko, benetan. Ez 3, baizik eta 3.030.000 pertsona kaltetzea, benetan hori da proposatzen duzuena, nik bai, ulertzen dut kaltea. Baina Andramarin lurperatu denean, non zegoen guk getxo, eta bere lagunan, zergatik ez zituzten obrak geldiarazi, bertan ez zen zaratarik egiten, edo Algortako edo Areetako lurperatzean, edo asfaltatzen direnean kaleak, hau da, foru errepideak asfaltatzen direnean, zer gertatzen da? Nik uste dut behar den neurrian aztertu behar direla gauzak, bai, normala da, eta ados egongo ginetek esaten baduzue eraginak murriztu behar direla, baina aukera zer da? Eulia Kainona sobidez hiltzea, hori da aukera? Nik eskatzen dizuet esateko, bai, metroa geldiaraziko dugu, esan ezazue. Hori zen, besterik gabe. Nere Jarrubia, zure da hitza. Bueno, labur, esan digun, arregik esan duen bezala, hori, zein da gure alternatiba aspaldi azaldu genuen pleno honetan, eta alternatiba da parkinik ez eraikitzea. Beraz, bueno, jakin dezagun, ez da obrei begirako alternatiba bat, bezik eta obrak esazteko alternatiba bat da plazaratzen duguna EH Bildutik. Kike Prada. Eskerrik asko. Joseba, bai, aukera gehiago daude, eta lehenengoa da herritarrak artatzea eta babesik gabe ez ustea. Hori da lehenengo aukera. Babesik gabe ez ustea gure herritarrak. Izan ere, ute horrek eskatu du baimena gau ez egiteko obrak, eta udalari eskatu dio baimena. Baimena eman behar duelako udalak gau ez egin alizateko obra hori, gain zuzen ere. Bai edo ez? Bai. Bai, baimena eman behar da. Ez duzu eman? Ez duzu baimenik eman? Benetan? Udalari eskatu diote gauez obrak egiteko baimena behar delako udalerrian, eta orain proposatzea metroa geldiarazteko, nereak esan bezala, gehiengoz herrian adierazi da Ibarbengoako aparkalekuaren aurka zeudela, baina egitekotan ez dira inbeste herritar. Norbaitek jodu horien gana, euren egoeraz kezkatzeko, udaleko norbaitek jodu horien gana, ez. Eta pertsonalki eure kontatuko dute hobeto ziurazki egoera, bai, 5 edo
6 etxe bizitza izango ziren, baina kalte horiek, hau da, zarata horiek oso kaltegarriak ziren osasunaren txat, hau da, osasuna kaltetu egiten zuten, baina non zeuden zuek. Izan ere, egikaritzapenaren laugarren egunean mailak oso altuak ziren eta baimena hitzezkoa zen, hau da, ikusi behar dugu nork eman zion baimena obren arduradunari obra horiek egiteko, ikusi behar dugu, hau da, pandereta egoera bat. Baina larria da, guk esaten dugun hain zuzen ere herritarrak hartatu ez direla, arreta eman ezakiela eta babesik gabe egon direla eta euren osasunak kaltetu dela, baina ez dugu esageratzen horrela izan da. Bai, agian aukera bat zen etxe bizitzaetatik kanpo ateratzea egun horietan beste leku batzuetara eramatea. Bai, eta muga batera etzen bagara, metroa geldiaraz daiteke, beste batzuetan eginda eta bestelako garraio bideak jarri dira. Nik uste dut garrantzitsuena eta larriena izan dela, udalak ez diola babesik eman pertsona talde horri eta esan bezala osasuna ere kaltetu die lan horrek, eta non zeudeten zuek, hori ezin dugu jasan, asko haserratzen gaitu eta horregatik gaude hain minduta eta hori da hemen salatzen ari garena. Mila esker. Una última aclaración. ¿Dónde estaba la... Argitzearen udala non zegoen? Bertan, udaltzaingoarekin eta udaltzaingoa izan zen sonometria egin zuena. Hori ez da udala? Udaltzaingoa ez da udalaren parte? Baina zer gertatzen ari da? Zertan oinarritzen zarete zuen informazioa emateko, udalaren jarduketa hori izan zen. Kezkatu ginen eta benetan ETS horre jakinarazi zion inguruari obrak egingo zirela eta laburragoak izango zirela jakinarazi zien. Hau da, horregatik egingo zirela horrela. Eta Eusko Jaurlaritzak gezurrak esaten ditu? Nahikoa da ja, nahikoa da insinuazio horiekin edo erdi egi horiekin, nahikoa da, ja, ez dakit zergatik esaten duzue. Hori, guk ez dugu hitzezko baimenik ematen eta guk getxo ez da inor hori argitzeko. Zer uste duzue? Zuek zarete inkisizioko auzitegia? Zuek zarete inkisizioa benetan? Zuek galde dezakezue eta erantzungo dugu, bai. Guk ez dugu hitzezko baimenik ematen inoiz ez. Eta inori. Ez jarri aurpegi hori, horrela da. Zuri pelikula bat kontatu dizue, eta zu espezialista zara, baina zuri kontatzen dizute dana. Ez diote inori gehiagorik kontatzen, zuri bakarrik, baina dana dago espediente batean, udaltzaingoak espediente bat sortu du, eta norbaitek uste badu eskubideak urratu zaizkiola, ba, sala desan. Sí, gracias, alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Alderdi Popularra aipatu da, metroa geldiaraziko genuke? Nik uste dut ez dagoela pelikularik esan ere, egiazta dezaket hori horrela izan dela, egitate hori horrelakoa izan da, eta zarata mailak ez dira egokiak izan. Hori egiaztatu beharko da, zergatik gertatu den egiaztatu beharko da, eta jakin beharko da, zergatik ez den kontrol lan hori egin. Ezin dugu ahaztu, tabla estaka deritzon horiek erabili direla, azkarragoak eta merkeagoak zirelako, baina konponbide desberdinak zeuden, bai, egia da merkeagoa da hau, baina beste batzuk ere bazeuden garestiagoak eta agian luzatuko zirenak, baina bazeuden beste aukera batzuk, bai, oso handia da kontu hauetan eta beste batzuetan udalak daukan jarduketarik eza, askotan esaten ari gara Uribarriko auzokideek esaten ari direna. Izan ere, espazio publikoak erabiltzen ari dira kontratazioak egiteko, eta enpresek hori erabiltzen dute euren obrak egiteko, auzokidek kesak helarazten dizkigute, eta langileek erabiltzen dituzte aparkalekuak adibidez beste leku batzuetan, eta herritarrek ezin dute bertan aparkatu, egoera desberdinak daude, eta auzokidek kesatzen dira, herritarrak kesatzen dira. Nola ez da gertatuko Andra Marin hori? Azalpenak besterik ez ditugu eskatzen eta posten naiz bengoz mozioa beteko duzuelako eta hurrengo informazio batzerdean benetan erantzungo dituzuelako galderak. Kike Prada, eskenengo txanda. Eskerrik asko. Joseba, cuando bajas a los ataques personales... Joseba, gauza pertsonalak aipatzen dituzunean uste dut politika txarra egiten ari zirela. Guk eskatzen duguna da hori, non zeuden gobernuko arduradunak hori gertatu zenean, politika sari gara. Udaltzaingoa bertan egon zen, auzokidek deitu zutelako eta txostenetan horietako hirutan ikusten da, obren arduradunak esaten duela udalak esan diola az daitezkeela.
Bai, hori argitu behar da, baina egia da hori dela. Horrelakoa izan dela egoera eta tamalgarria dela. Eta udalak ez dituela herritarrak hartatu eta ez daukala inolako erantzukizunik edo babesik horiei eskaintzeko. Gauzak argituko ditugu, baina pentsatzen duguna da eta ez gara hortik aterako. Kezo aldin badu eskatzen, bosketara pastuko oineteke, mozioaren alde, gu Getxo, EH Bildu eta Alderdi Popularra, abstentzioak, Santiago Sainz eta Koldok hasieran aipatutako arrazoitik eta kontra edo aurka jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, onetsita geratzen da, mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 118. puntuan guk udal taldeak aurkeztutako mozioa animalien kontrako tratu txarrak. Paula Miba, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko alkate jauna. En los últimos años la preocupación... Azken urteotan, gizarteak gero eta gehiago kezkatzen da animalien ongizateaz. Gizartea izan da eskaera honen sustatzaile nagusia, Europako araudi zabal eta luze baten ondorioz gertatu dena. Zeinaren bitartez, animalien babesari eta ongizateari buruzko zuzentarau batzuk ezarri ziren. Europako legeriak beren beregia aitortzen du animaliak izaki sentikorrak direla eta beharrezkoa ez den sufrimendua eta mina saiestea du xede. Lisboako ohituraren bitartez, EBko estatukidei errigortzen zaie animaliak babesteko politika publiko integralak abiaraztea. Animaliak sentitzen duten izakiak direla oinarri hartuta, ez objektu hutsak. EBko funtzionamenduaren itunaren 13. artikulua. Bete behar horrek Europako tokiko administrazioei eragiten die. Estatuei eta autonomia erkidegoei ere bai. Bestaldea, animalien ongizatea lehentasun bat da, animalien osasunerako munduko erakundearentzat eta 2004. urtean antolatu zuen gai horri buruzko lehenengo goi bilera. Azken hamarkada honetan beraz eta gero eta garrantzi gehiago ematen ari zaie animalien ongizateari buruzko araudiei. Hainbat faktoretan eraginagatik gertatu da hori. Honako hauengatik besteak beste. Animaliekin zerikusia duten alorrak hobeto ezagutzea portaera, estresaren fisiologia edota horiek zuzen erabiltzea esaterako. Gizarte kontzientziazio handiago animalien premiei dagokienez, bai eta onartezintzat jotzen diren justifikatu gabeko gehiegikeriak ez onartzeri dagokionez ere, ez moralki ez ekonomikoki. UNESCO honako hau aitortu zuen bioetika eta giza eskubidei buruzko adierazpen unibertsalaren bitartez. Gizakiek biosfera osatzen dute eta paper oso garrantzitsua betetzen dute urkoa eta beste bizitzan mota batzuk babesterako orduan, bereziki animaliak. Hauze adierazi da Euskal Autonomia Erkidegoko animaliak babesteko legearen zioen adierazpenean. Euskadiko gizartearentzat gauza jakina eta ezaguna da animaliak errespetatu, defendatu eta babesteko oinarriak aitortzeko eta kontzientziazio ekimena. Are gehiago lege honek gure gizartean dagoen kontzientziazioa areagotu nahi du. Hain zuzen ere, jokabide gizatiarragoak eta gizarte modernorako egokiak diren jarrerak hartzera bultzatutako duen eziketarako oinarriak ezarriz. Horregatik guk Getxoko taldeak honako erabaki proposamena aurkeztu nahi dio udalbatzari. Bat, Getxoko udalak edozein animaliari fisikoki zein psikologikoki tratu txarra ematen zaien jai edo ikuskizuna kontratatzeko edo sustatzeko ematen dituen udaleko diru laguntzei edo ekarpen ekonomikoei buruzko azterlan bat egingo du. Getxoko udalak azterlan bat eskatuko du Getxon antolatzen diren ikuskizunetan eta jai ekitaldietan animaliek pairatzen dituzten ondorio fisikoak eta psikologikoak aztertzeko. Azterlan horretan albaitariaren txosten bat egon beharko da argudio zientifikoekin eta egilearen edo egileen elkargoko zenbakiarekin sinatuta. 3. Getxoko udalak sentsibilizazio kanpaina bat abiaraziko du implikatuta dauden sektoren artean Getxoko herritarrak, jai batzordeak eta bar, eta horren bitartez azterlanaren emaitzen berri emango da. De esta moción me gustaría... Mozio honen parte gisa gustatuko litzaidake esatea, ez dela lehenengo aldia animalien eskubideak aipatzen ditugula. 2011 Alderdi Sozialistak osoko bilkurara ekarri zuen mozio bat animaliak defendatzeko. Testu honetan aipatzen zen eraldaketa globaleko garaiak zirela, aldaketa garaiak zirela eta animaliekiko harremana aldatu egin dela urteetan zehar. Izan ere interesgarriena da guretzat aipatzen zela sistema berri bat sortzeko animalien eskubideak aintzat hartuta. Hori oso lotuta dago gure proposamenarekin. Izan ere, eskubide horiek askotan urratzen ditugu arrazoi desberdinengatik, kulturalak, ekonomikoak eta bar. Zenbait azterlanek ematen dituzte datuak eta erakusten dute pertsonak maltratatu aurretik animaliak maltratatu egin ditugula eta hori ezin dugu hori hemen gertatzea ahalbidetu eta errespetuzkoak ez diren jokabide horiek ezin ditugu baimendu. Izan ere proposamen horri jarraiki, 2011ko proposamen horri jarraiki,
alderdi guztiak EAJak izan ezik bozkatu zutenak, alde bozkatu zutenak uste dugu, lanean jarraitu behar dugula, eta horregatik aurrerapen gehiago lortzeko lanean jarraitu nahi dugu, eta mozio hau ekarri dugu hain zuzen ere horregatik. Laugarren puntuan hau esaten zen, gizarte etiko eta aurreratu batek ezin ditu animaliak objektu bezala erabili eta eure sufrimendu psikiko eta fisikoa ahaztu. Guk getxotik proposatzen dugu azterlan horiekin jarraitzeko, getxon gertatzen den aztertzeko, jaietan gertatzen den aztertzeko eta horrela neurri zuzentzaileak ezartzeko, bizikidetza eta errespetua bermatzeko, adibidez kontzientziazio kanpaina baten bidez. Espero dugu 2011an gertatu zen bezala, osoko bilkurak onestea gure proposamena hildo beretik jarraitu ahal izateko eta udalerrian animaliak dituzten zirkuez libre izateaz gain, gure lurralde osora eta ohitura guztietara edadadin lor dezagun. Teresa Escalante, zurea hitza. Buenos días. Queremos... Egunon guztioi, ordezpen emendakin bat proposatu nahi dugu oraingoan. Euskadiko Alderdi Sozialisten Euskadiko Ezkerraren udaltalde politikoan aldetik zuzenketa bat mahai gainean jartzen dute, beraz irakurtzea eskatuko nizuk eta gero gukeri dagokio baietza edo zetza matea, eskerrik asko. No he dicho que es el nombre del Partido Socialista de Euskadi. Emendakina PSeren izenean da. Sozialista udaltaldeak aurkezten duen emendakina Getxoko udaleko 2018ko uztailaren 25ko gai zerrendaren 118. puntuan, hau da, puntu guztiko bestea, puntu bakar honekin. Getxoko udalak animaliak fisikoki edo psikologikoki gaizki tratatzen edo erabiltzen dituen ikuskizunen kontratazioa edo sustapenerako edozein ekarpen ekonomiko edota diru laguntza deuseztatuko du. Izan ere, esleipen zuzenak, zeharkakoa, kontratazioak deuseztatuko dira, zeharkako diru laguntzak, auzoko jaietarako, instalazioen mantentzen lanak deuseztatuko dira, udal zerbitzuen prestazioa deuseztatuko da, sustapena edo horrelako ikuskizunen edapena ere jai programetan. Desde guk, la verdad... Guk getxotik bai, gure planteamendua antzekoa zen hasiera batean eta leundu nahi izan genuen, baina egia da ados gaudela, beraz proposamena onartzen dugu eta existitzen denez edo direnez azterlanak, hau da albaitarien txostenak adierazten du benetan egokia litzagatekeela ekarpen ekonomiko horiek egitea animaliak gaizki tratatzen duten ikuskizun edo jaialdietan. Nerea Ijarrubia. Bai, egunon barriro be. Saiatuko naz azaltzen EH Bilduren posizioa gai honen inguruan. EH Bildutik ez dago inolako zelantzarik edozein animaliari fizikoki zen psikologikoki tratutzarrak ematearen kontra gaudela. Uste dugu animalien ongizate babestea ezinbestekoa dela eta ez dela salbuespenik eman behar. Gainera uste dugu gizarte kontzientziazio handiagoaren alde behar da animalien premei dagokienez. Esan dezakegu mozioan islatzen den izaerarekin eta orokorrean egiten diren eskakizunekin ados gaudela, baina ezin diogu zoritzarrez baiezko bozka eman ondorengo puntuengatik eta saiatuko gara banan-banan azaltzen. Uste dugu mozioari falta zaizkiola nolabaiteko errealitate sozialaren isla bat. Uste dugu ezin dela horrelako neurririk martzan jarri, aurretik jai batzordeekin, jaien antolatzaile nagusiak direnekin inolako lanketa abiatu aurretik.
Uste dugu eurek asko daukatela ezateko, eta lanketa hori ezinbestekoa dela iritziak elkartrukatzeko, esperientziak partekatzeko, ikuskizun batzuen historia eta ibilbideez hitz egiteko, eta uste dugu gai horren inguruan, mozio bat egiteko edo mozio hau aurkeztu alizateko urrats hori ematea ezinbestekoa dela. Hori falta izan dugu. Jai batzordea dira urtez urte gure herriko kaleak alaitzeko izugarrizko lana egiten dutenak urtero, eta gauza batzuk orokorrean egiten duten lana itzela da, goratzekoa, gauza batzuk hobeto, beste batzuk okerrago egingo dituzte, baina eurak dira voluntarioke lan horien eragile nagusiena. Eta uste dugu hausnarketa hau plazaratzerako orduan, ezin garela mugatu mozio soil bat aurkeztera, baizik eta lanketa oso bat behar dela. Gainera, ikusten dugu gai honen inguruko proposamen zehatzak egin baino lehen ere, nolabaiteko prozesu sozial bat ere behar dela, herritarrekin, herritar guztiekin, izan ere animaliek zenbait tradiziotan jokatzen duten papera sari gara, justua ez dena kasu askotan, baina sozialki oso errotuta dagoena. Eta tradizioen eraldaketa lortu alizateko, prozesu sozialak abiatu behar dira. Udaletik egin daiteken zerbait izan daiteke, uste dugu hori beharrezkoa izango litzatekeela, jai batzordeekin jai ereduaren inguruan hausnarketa bat abiatzeko. Baina gauzak ere uste dugu ezin direla kasu honetan, gai honekin nolabaiteko trantsiziorik egin gabe ezarri. Eta hor dauzkagu eredu batzuk, adibide batzuk, kasu batzuetan ere EH Bildu gobernuan dagoen herrietan abiatu izan direnak, abiatu izan diren prozesuak, eta uste dugu hori dela bidea. Horien adibide daukagu Lekeition ezaterako hasitako prozesua antzarra ordezkatzekoa, egun gehienek material sintetikozko antzarra erabiltzen dutela. Baita Zestoa eta Azpeitian ere prozesu horren lekuko dira, kontsulta ezberdinen bitartez. Gure aburuz garrantzitsua da herritarrekin batera prozesua abiatzea. Tradizioak eraldatu nahi baldin baditugu, lanketa beharrezkoa martzan jarri behar delako. Batez ere horrelako gaietan non jarrerak oso ezberdinak diren, eta hori izan da eta horrela adierazi genien elkarteko kidei mozioarekin etorri zirenean eta proposatu zigutenean aurkeztea, horiek izan ziren faltan bota genituen puntuak, prozesu parte hartzaile herritar bat abiatzea eta jai batzordeekin ere lanketa egitea. Ez dugu uste jai batzordei zuzenean diru laguntzak kentzea eraginkorra izango denik, eta uste dugu sozialki gure herrian ere sekulako oposizioa sortu daitekeela. Beraz, honegatik guztiagatik, eta uste dugulako bide luzea daukagula egiteko, eta egia zan gustatuko litzaiguken baino atzerago egon gaitezkela, edo bagaudela, abstenitu egingo gara, nahiz eta izaerarekin ados egon. Aipatu dugun bezala guretzat ezinbestekoa delako, bai prozesu parte hartzailea, baita herritarren artean ere prozesua egitea, kontsulta kasu izan daiteke aukera bat, beraz horregatik guztiagatik, abstenituko. Barkatu, baina espero dezagun urrengoetarako adostasun edo bestelako akordio batera heldu alizatea, puntu horiek basartuta egongo balira. Eskerrik asko, Santiago Sainz. Decir que la moción presentada por... Gustatuko litzaidake esatea guk getxok aurkeztutako mozioa oso interesgarria dela eta hemen eztabaidatzeko modukoa. Izan ere guk uste dugu PSeren proposamenarekin hobetu egin dela eta asko gainera mozioa hasierako mozioan soilik aurreikusten zen bi azterlan egitea ikusteko zeintzuk diren jaialdi edo ikuskizun horien ondorioak, baina nik uste dut orain mozioa kontuan hartzen du funtsezkoena dena eta mozioaren funtsa kudeatzen du. Hau da,
funtsara doa, eta hori da inzuzen ere animalien eskubideak, eta hori guk Getxoren hasierako proposamenean esen jasotzen, baina orain argiagoa da. Kontuan hartuta aldaketa hori alde bozkatuko dugu. Horrez gain gustatuko litzaidake gogoraraztea EH Bilduren jarrera zein izan zen beste batzuetan. Ez dut ulertzen zein den euren iritzia gai honetan, ematen dugu atzean badagoela bestelako interes bat, zenbait landa kirol mantentzeko animalien interesa kontuan hartu gabe. Horiek direlako kasu honetan horrelako jarduerak pairatzen dituztenak, giza jarduerak, eta horiek direlako ustiatzen ditugunak bertaratutakoek goza desaten. Ez dut ulertzen EH Bilduren jarrera, eta sentitzen dut eurek horrela pentsatzea. Ziurazki, edo espero dugu, foro guztietan koherenteak izatea horren inguruan. Nik ez dudalako hori sumatu bere hitzaldian, baina hala eta guztiz ere guk Getxoren mozioa babestuko dugu. Eskerrik asko alkate jauna. Guk aurka bozkatuko dugu. Mozioaren sedea da Portu Zaharreko kukaina vertikal hori deusestatzea. Gu ez gaude alde eta horregatik aurka bozkatuko dugu. Guk uste dugu ez direla animaliak gaizki tratatzen, zezenen ikuskizun horretan. Guk uste dugu Portu Zaharreko jaian oso garrantzitsua dela kukaina vertikal hori, eta hori ikentzen badugu funtsa galtzen du jai horrek, eta nik uste dut gure udalerrian ez dagoela bestelako zezen jairik. Hau da zezen jaia bakarra, Portu Zaharrekoa, eta asko aipatzen da hemen beste motatako jaiak zer diren, eta baina Portu Zaharrez ari gara. Orain gobernu taldeak agian kentzen die diru laguntza, baina zuek joan beharko zarete Portu Zaharreko auzokiden gana hori kontatzera. Bai, egunon guztioi, mozioan agertzen den testuaren izaeran horretan bat etor gaitezke egindako adierazpenekin, baina beti, ez da lehenengo aldiz aurkezten ala mozio, olako mozio bat udaletxenetan, beti defendatu egin dugu jai batzordeen herrikoien lana. Jai batzorde herrikoi hoiei dagokie egitarauak ezartzea, egitarauak bideratzea, eta jai batzorde horiekin elkarlanean dagokigu beste guztioi hor agertzen den egitarau horretako programak edo ekimenak bideratzea edo hausnarketa egitea horren inguruan. Beraz, guri aldetik bultzaka da apoio guztia jai batzorde herrikorrei, beti egin dugulako euren alde, beti babestu egin ditugulako gizartearen parte hartze foro hoiek jai batzordetan, eta beraz zuzenean dirulaguntza horrek kentzeak EH Bilduk izan duen bide berdinatik ez dugu egokia ikusten, elkarlana lanketa berezi bat horretan bai. Jai batzorde bat konkretuki aipatu da hemen, eta ari dagokio gitzi gora bera honen emozionen helburu eta da Portu Zaharreko jai batzordea. Portu Zaharreko jai batzordearekin elkarlanean ibili gara, hitz egiten ibili gara, ez da lortu beraiekin egitarau honetatik tradizioa, ohitura eta nahiko arraigoa daukan ekimen hau egitarau horretatik ataratzea, eta nik esango nuke gehiago, ez da ere Portu Zaharreko auzokideen aldetik, oso barneatuta baitago sokamuturra jai hoietan. Beraz, nik uste dut lan egin behar dela beraiekin, eta ezin dela inposatu horrelako mozio baten ejekutibitatea. Eta beste alde batetik, nik koherentzia ere eskatuko nieke hemengo beste batzuei, nien naiz EH Bilduren defendatzailea, baina le voy a decir al señor Santiago Sanz, si pedimos que no exista la Ez palimadugu sokamuturra nahi, eskatu ezagun baita ere Espainian zezenak kendu egiteztela, eta esango nuke hori ez duzuela defenditzen, ez? Beste norbaitek, nire jarrubia. Bai, bueno, Santi, ez dut ulertzen lasai horren azalduko dizut. Zaiatuko naiz argi eta garbi azaltzen, zein den gure posizioa. Koherentzia, zuk diozun inkoherentziarik ez diogu topatzen posizio horri, izan ere, esan dugun bezala, eta repikatzen dut, argi geratu ez basaizu argi gera dezan,
Alde batetik, esaten duguna da, ados gaudela, izaerarekin, eta ados gaudela hemen azaltzen diren, kontzigna aldarrikapen konkretuekin. Baina bai uste dugu, mozioni falta zaion alderdi soziala nolabait. Hau oso ondo dago, baina ari gara herri konkretu bati buruz hitz egiten, Getzori buruz hitz egiten, eta ari gara jai konkretu batzuen inguruan ere hitz egiten. Beraz, uste dugu horrek guztiak eduki behar dauela lurreratze bat, sozialki lanketa bat abiatzeko. Uste dugu esartzea edo kentzea kasunetan hemen planteatzen den bezala diru laguntzak inolako lanketa abiatu barik, bai jai batzordeekin baita ere orokorrean herritar guztiekin, uste dugu kalterako joango litzatekela. Azken finean bada tradizio bat urte askotakoa, herritarren artean oso zabalduta dagoena eta onarpen handia daukana, horrek ez du esan nahi inondik inora bidegabea ez denik, baina errealitateari zo egin behar diogu, eta errealitatea hori da. Beraz, goazen lehenik eta behin prozesu bat abiatzera. Bai, herritarrekin, baita jaia batzordeekin ere. Hori da gure eskaria, guk egiten dugun planteamendua eta gure posizioa. Ez dugu zalantzan jartzen gertakari edo ekintza konkretu horietan ez dutenik animaliek sufritzen. Bai uste dugula alderdi soziala garrantzitsua dela eta hemen mozio honetan faltan dagoela. Besterik gabe, zalantzazak eta argi geratu zaizun, baina niri ere zalantza sortzen zaizki zure posizioarekin. Zekoldok ezan duen bezala, ere badaukazue hor plaza handi bat dena estatu mailakoa, Espainia mailakoa, eta horretan badaukazue animalien alde asko egiteko ere bai. Beraz, animatzen zaituztegu ere Madrilera eta Andaluziara ere hurbiltzera, eta han bertan egiten diren, zezenen aurka egiten diren hilketen aurka ere azaltzera. Alkateena, etxe egiteko. Santiago Zain, bai, zurea hitza. Barkatu. Sí? Pendiente zaude, itxoen, lehenengo Santiago eta gero Teresa, gales? Zaitut ikusi, barkatu. Vale. Por centrar el tiro. Gauzak zehazteko. Hemen esaten ari dena da, era honetako diru laguntzak ez ematea, ez debekatzea. Badirudik kollok eta besteka aipatze dutela, honelako ekintzak debekatu beharko liratekeela, baina mozioan ez da horlakorik esaten, diru laguntzei buruz hitz egiten ari da. Diru laguntzak ez ematea da proposatzen dena. Eta hori da guk ere defenditzen duguna, estatu mailan, ez diru laguntzarik ematea, nik uste dut horretan ciudadanos koherenteak izaten ari garela maila nazionalen eta maila lokalean. Niri ez zaizki gustatzen gauza hauek diruz laguntzea, eta nik uste dut horretan denok bat etorri beharko genukela. Hemen ez da ezer esaten ari debekatzeaz, eta hemen EH Bildun bai hori ari zarete babesten. Animalien kontrako tratu txarrak gu bai gara koherenteak. Nahiko genuke urrutirago joan, baina orain ez da bai da gai dagoena hause da, eta zuek subentzionatzearen alde zaudete. Teresa. Gracias. Arratsaldeon berriro. Badirudi alderdi batzuek zuebaki bat ipini behar izan duzuela animalien duintasunaren eta hartu nahi dituzuen konpromisoen artean. Eta jarrera politiko garbi bat edukitzeak, zenbait sektore molestatu dezake eta hori ez da komeni. Eta badirudi nahiago duzuela errealitate sozialean ezkutatu eta prozesu sozial batzuk abiatu edo sustrai sozialak eta aipatu, baina gero estatistiketan gauzak ez dira horrela, benetan. Guk beste zerbait eskatzen dugu, guk eskatzen duguna da edozein leku zibilizatutan egingo luketena. Hau da, abiapuntu hauetan denok ados baldin bagaude, bukatu dezagun animalien kontrako eskubideak urratzen dituztenekin bideekin. Eta kasu honetan, soka moturra. Barakaldon, Santurtzin, Abantozierbenan, Portugalaten edo Galdakaon ez dute honelako ikuskizunik onartzen. Eta guk uste dugu getxok berdin jarraitu beharko lukela. Alderdi sozialistan nahi dugu eten gabeko debate bat egon dadila, herri tradizioen eta animalien eskubideen aldeko
eztabaida bideratzeko, eta hemen adituen ahotsa entzun beharra dago. Horregatik, eskatu dugu txosten bat, animalia hauek honelako festetan izaten duten sufrimenduari buruzkoa, aurten 3 albaitarik egin dute txosten hori, eta zuen esku jarriko dugu, baina, ondorio batzuk edo konklusio batzuk ekarriko bizkizuet, labur. Askotan pentsatzen da, zezenketako animaliek espalin baituzten zauritzen, ez dutela eta tutxarrik jasaten, baina hori ez da egia. Eta ez daukainolako oinarri zientifikorik. Animaliek, lehendabizi, sufrimendu emozionala jasaten dute, aurretiaz, garraioa bitartean. Ez dutelako garraioan beraien ezenkortasuna ebitatzeko modurik neurozientziak frogatzen du ugaztu guztiek daukatelako horrelako gaitasuna. Sufrimendu fisikoa bigarren lekuan, garraioaz gainera, festa bera baino lehenago, adarrak moztu edo estali egiten zaizkie eta manipulazio hauek estres handia eragiten die, hainbat baltaritza erakundek frogatu duten bezala, animalia hauei onerako zerbait egiten zaienean manipulazio estresagarri bat egiten zaie. Animalia hauek ezin izaten dute oxigenoaren bitartez energia sortu eta prestatuta ez dauden ariketa fisiko baterako prestatzen direnean estres handia jasatute, eta gero azidosi metabolikoa jasaten dute. Hau oso baliagarria da beraien sufrimendua neurtzeko. Bestetik hipoksia ere jasaten dute, ikusi hutsarekin, nola arnaste duten ikusi hutsarekin nabarmentzen da. Alegia, animalia hauek normalean oso ariketa fisiko gutxi egite dute, baina festa hauetan askoz ere ariketa fisiko handiagoa egin behar izaten dute, eta organismoak metabolismo aldatu behar izaten du, hau da, oxigenoarekin eta aldaketa hori ezin dute bobiduek egin, eta beraz sufrimendu bat izaten da beraientzat. Hau da, guk oinarri bezala erabili dugun txostena, eskerrik asko. Paula Miba. Bai, Teresak esan dakoa oso ondo iruditzen zait, nik txosten hori xebera daukat, eta Euskadiko sukometorri buruz hitz egiten du. Beraz oso modu zehatzean egiten dute, eta bai uste dugu errespetu guztia jai batzordekiko, uste dugu benetan aitortu behar zaiela egiten duten lana, baina baita ere iruditzen zaigu udal honek aurrera pausoak eman behar dituela era honetako festak edo ekintzak kentzeko edo gutxienez horretarako diru laguntzak kentzeko. Bereiek erabakitzen baldin badute jarraitzea beste bide batzuk erabiliz, orduan kontzientziazioaren aldeko pausoak eman beharko dira. Azken batean, badirudi animalien ganako errespetua erakusten ez duten praktika batzuk onartzen ditugula. Hasierako mozioan aipatu dugu sentsibilatze kanpaina bat egiteaz, EH Bildun ondo ikusten baldin badute, adibidez kontsultaren bat egitea o zerbait, ondo iruditzen zaigu, baina gobernutik bertatik esaten digute jai batzordea ez dagoela prest ohitura aldatzeko. Orduan, hor beste eztabaida batean sartzen gara, zer diren tradizioak, zer diren ohiturak, hauntz bat kanpandorretik botatzea bezala, bai? Baina zer esan nahi du honek animalientzat, ez bakarrik gure dibertsiorako. Hori aztertu egin da, hainbat albaitari adituk egin dute, datu objektiboak erabiliz, uste dugu hori edena kontuan hartu behar dela, eta hori erabili behar dugula irizpide bat edukitzeko, diru publikoarekin aeronautiko ikuskizunak finantzatzeko orduan. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Nik berriro diot. Hemen mozioak esan behar zuen Portu Zaharreko sokamoturrak kentzearen aldeko mozioa.
gure udalerri honetan bakarrik hor egiten dialako bigantxekin zerbait ikuskizunen bat. Eta horrela jakingo genuke zertaz ari garen. Eta getxotar guztiek jakingo lukete zertaz eztabaidatzen ari garen. Adituen txostenak denetarik dauzkazu, zentzu guztietan. Zezenen munduan superanalizatuta dago, ea tratu txarrik badagoen, ala ez, bibliografia luze eta zabala dago. Zuek ekarritakoa eta kontrako zentzuan beste ehundaka edo milaka. Beraz, batera zein bestera, tradizioa, erroketa eta beste bat gauza aipatzen direnean, noski Portuzarrekoa oso maitatua da eta oso jendeak asko maite duen zerbait da, horregatik kontra bozkatuko dugu. Hemen diru laguntzak kentzea proposatzen da, eta oraindik ez dakitu udal taldeak, gobernu taldeak zer egingo duen. Zuek proposatzen duzue diru laguntza horiek kentzea, jai batzordeei kentzea alegia. Baina jai batzordeak antolatu dauden bezala, udalaren diru laguntza kendu ezkero, nekez jardun bide hauek egin ahalko dira. Eta gehiago kezkatzen hau palak esaten duena, egiten baldin badute beste bide batez, ikusi beharko da beste neurri batzuk hartu beharko liratekeela esan du. Eta horrek askoz gehiago kezkatzen hau, horregatik ez du alde bozkatuko, eskerrik asko. Sí, mi compañera Teresa me ha cedido. Bai, Teresak utzi dit txanda hau, bi xetasun Andrade jaunarentzat. Eta baita eskerrak eman eizkiot guki, onartu telako proposamen, ez dugu ezer inventatu, berez da hitzez hitz ekarri talde animalista batek ekarri ziguna. Andrade, gauza bat esan nahi, zonezak ez herritan bizizaren. Sokamuturra ez da animalekin egiten den ikuskizun bakarra. San Isidroan ere badaude festa batzuk, eta beste animalia batzuekin. Eta gogoratu, dora gutxira arte, ahateak askatu direla portuan, adibidez. Bai, dura urteren batzuk, ahateak noski. Baina tradizio horiek ja bukatu egin dira, ez da desagertu direla, ez dira existitzen, ez da tradiziorik. Duela ez asko, jaietan, Salinazion eta Portuzaren entzierroak zeuden, bat eragatik Trinitarioetara, eta trengeltoketik Trinitarioetara, eta etzen ez agertatzen, baina gauzak aldatuz doa, segurtasunagatik, edo legeengatik, edo beste arrazoi bategatik. Beraz, mozionekin zer nahi den ezer debekatu, baina ez diru laguntzarik eman animaliak dibertsioa izateko erabiltzen dituzten ekintzentzat. Ezin dira jarraitu animaliak erabiltzen dibertsiorako baliabideak balira bezala. Kontuan izan gabe haien sufrimendu fisiko eta psikikoa. Animalien babeserako legeak, Eusko Jaurlaritzanak ez dago estatu mailakorik, laugar artikuluan esaten du debekatuta gelditzen da. Beraz, hemen ez da interpretatzen txosten bat albaitariena. Esaten du, debekatutu dago animaliei tratu txarrak ematea, edo sufrimendua eragiten dian edo zer gauza egitea. Eta gero, hainbat txosten daude, hainbat argazki hortik, bigantxak kamio batean itxita, joan den urtean, baina, tradizioak aipatzen direnean, Euskadiko jaietan, herri batzuetan sokamaturak nahiko berriak dira, 80ko urteetan hasi ziren. Gipuzkoako herri txiki batzuetatik abiatuta, beste kontu bat da, eta argi geratu dadila ez gaudela erotuta, ez gaude den ikuskizun guztiak debekatzaren alde. Lehen honan entziorroi buruz Zironi egin zioten elkarrizketa bat, Iruñeko alkateri. Eta galdetu zioten, honi buruz eta entziorroi buruz. Eta berak erantzun zuen gutxi gara bera, ez dagoela erakundirek gai denik entziarroak debekatzeko. Eta tradizioagatik, eta sinesmenagatik, eta kultura batengatik, gauza zaharkitutzat ikusten dela, baina ez tratu txarrengatik, baita stresengatik eta baita jendearentzat suposatzen duen arriskuarengatik.
Mozioak dioena dio, hau da, diru laguntzak kentzea, hori esaten du. Animaliak sartze dituzten edo zein ikuskizun. Beste norbaitek, bestela bosketara pasatzen gara, bai mozioaren alde, guk Getxo eta Alderdi Sozialista eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak eta EH Bildu, eta aurka Alderdi Popularra, beraz mozio honetxita geratzen da eta hurrengora pasatzen gara. 119. puntuan, guk eta EH Bildu taldeak elkarrekin batean aurkeztutako mozioa presoen urruntze politika. Hoi editorial, ez da hitza. Eskerrik asko, egunon guztioi. Pasadan apirilaren 18an, Arabako Batzar Nagusiak presoen urrunketa politikoarekiko esadostasuna azaltzen zuen mozioa onartu zuen. Hitzarmen honekin, Euskal Autonomia Erkidegoko Hiri Batzar Nagusien akordiora iristen gara. 2016ko abenduaren 14an, Gipuzkoan eta 2017ko ekainaren 7an Bizkaian onartutakoen ondoren. Egun berean, aho batez onetsi zuten Euskal Autonomia Erkidegoko sindikatuek, ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT, SK, Steilas, N3 eta Etxalde. Gure udalerrian, egun, hainbat preso daude. Ondorioz, udalbatzak honakoa onartzea dugu helburu. Lege orokorrean askatasuna kentzeko zigorrak betetzean, deserrotzea saiesteko esarritakoa kontuan izanik, zigor horien bergizarteratze printzipioen arabera, adierazten dute ez daudela ados urruntze espetxe politikarekin. Alde horretatik, etaren indarkeriaren behin betiko etenak irekitako garai berriaren barruan, uste dute espetxe politika berri bat behar dela, hain zuzen ere presoak zigorrak gizarte eta familia erroak dituen lekutik urrun betetzea saiesten duen politika bat, zeinak erraztuko baitu bere senideekin harremana izatea, bere seme-alaba adingabeen ongizatera begira, eta horiek gurasoekin egoteko duten eskubidearen alde. Gaztelaniaz irakurriko dut. El pasado 18 de abril, las Juntas Generales de Álava aprobaron una moción en la que se expresaba su desacuerdo con la política de alejamiento de personas presas. Este acuerdo completa el círculo de acuerdos en las 3 Juntas Generales de la Comunidad Autónoma Vasca tras los acuerdos tomados en las Juntas Generales de Guipúzcoa el 14 de diciembre de 2016 y de Vizcaya el 7 de junio de 2017. Este acuerdo fue suscrito el mismo día por la totalidad de los sindicatos de la Comunidad Autónoma Vasca, ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT, SK, Steilas, N3 y Etxalde. En nuestro municipio existen actualmente varias personas presas. En consecuencia, este Pleno Municipal quiere hacer suyo el siguiente acuerdo de las Juntas Generales. Este Pleno, apelando al cumplimiento de lo previsto en la Ley General Penitenciaria para evitar el desarraigo en el cumplimiento de las penas privativas de libertad conforme a los principios de reinserción y resocialización de las mismas, manifiesta su desacuerdo con la política penitenciaria de alejamiento y, en este sentido, dentro del nuevo tiempo abierto tras el cese definitivo de ETA, entiende necesaria una nueva política penitenciaria que evite un cumplimiento de penas privativas de libertad lejos de los lugares de arraigo social y familiar, facilitando la relación con sus familiares y en atención al bienestar de hijos e hijas menores de edad y en defensa de su derecho a estar con sus progenitores. Eskerrik asko, beste norbaitek. Raquel González, zurea da hitza. Muchas gracias, buenos días a todos. Eskerrik asko alkate jauna eta egunon guztioi. Mozio hau orain dela asko ezagutzen dugu, aspaldikoa da eta etengabe etortzen da osoko bilkurara, EH Bilduk ekartzen du, EH Bilduk eta gukek ekartzen dute EAJarekin eta itzaki asko dituzte ona ekartzeko eta ibilbidea beti da oso luzea, barkatu oso laburra, denok dakigulako zer gertatu den, zuek aldatuko duzuelako bandaren historia eta gu aurka egongo garelako, hau da biktimen humilazio horren aurka
egongo gara beti eta 50 urte horietan gertatutako egoera lotsagarria salatuko dugu beti. Izan ere Espainiako legeak esartzen du protokoloa etxearen gandik hurbil eta familiaren gandik hurbil betetzeko zigor hori. Aitortu behar da banda hori ez dela existitzen, egin zen guztiak ez zuela merezi, ezela inolako helbururik lortu, unea dela barkamena eskatzeko eta unea dela betiko aldentzeko banda horretatik eta bandaren jarraitzailetik. Izan ere preso batzuek nanklarez bidea hartu dute eta familien gandik hurbil daude eta seme-alabek ez daukate inolako zailtasunik. Beraz, nik uste dut bertan bera utzi beharko zela mozio hau. Preso espainolek bermatuta dituzelako euren eskubideak eta etxera hurbiltzeko aukera dutelako betekizunak betetzen badituzte, eskatzen badena favoretratu bat bada izan ezik. Eurek azaldu beharko dutelako orduan zergatik euren eskubidea eta espainolen eskubidea desberdina den. Mila esker. Oie, Iturralde? Bai, eskerrik asko. Bueno, mozioan bertan aipatu den bezala, mozio hau beraz sindikatu guztiek adostutako idazki batean oinarritzen da. Sarek hartu eta Arabako batzar nagusietan aurkeztu zuten, eta onartu egin zen. Aldez aurretik ere, hitzarmena Gipuzkoa eta Bizkaiko batzar nagusietan onartua izan zen. Herri batzuetan ere, hitzarmen berdina onartu da, azkena berengoko udalean bertan. Zer da mozio honetan eskatzen dena? Legea errespetatzea, ez gehiago ez da gutxiago ere. Preso guztiek espetxe zigorra familia arroak dituzten lekutik hurbil betetzea agintzen du espetxe legeak, senideekin harremana errazteko. Presoen senide adingabeek gurasoekin egoteko eskubidea daukate, eta hau da mozio horrendan ere eskatzen dena. Egun, Estatu Espainoleko gobernua eramaten ari den espetxe politika lege orokorrean esaten denaren kontra doa. Hots, zigorrak bergizarteratze printzipiotan oinarritu behar direla. Gure herrian bertan, getxon, dauden presoen giza eskubideak urratzen ari dira etengabe, eta ezin dugu besoak gurutzaturik geratu. Mozio honetan, herritar hauei dagozkien giza eskubideak errespetatzea eskatzen da, ez gehiago eta ez gutxiago. Sare herritarra, sentsibilitate guztiak uztartzeko ahaleginak egiten ari da, giza eskubideen asunto bat delako, eta horretan gaude gu ere. Esan bezala, etak bere ekinbide armatuari amaiera eman zion, eta arabaki honek aro berri bat albideratzen du. Aro berri honetan, ezinbestekoa da eskubide guztiak errespetatzearen alde lan egitea, eta hau da sare egiten ari dena. Horregatik aurkezten dugu sindikatu guztiek adostu, eta sarek berak aurkeztu dugun mozio hau. Beste norbait bai, Enrique Olaso. Lehenengo eta behin esan nahi nuke, mozio honetan ez dela egiten inoren kontra, baizik eta egoera baten alde, elkar bizitzaren aldeko mozioa da, giza eskubideen zabalketaren aldeko proposamena da. Gure ustez elkar bizitza eta giza eskubideak indartu eta bideratu behar dira, eta horretan egin behar dira aurrera pausoak, hau izango litzateke bat. Guk sare erakundearekin eduki dugu harremana, ikusi dugu ere eurek badaudela prest ere beste motatako hausnarketak egiteko. Gure ustez demokrazia zabaldu behar dela oso argi dago eta aurrera pausoak eman behar dira. Eta honen barruan, elkar bizitza barruan ikuspegi integrala ere ikusten dugu eurek ere nire ustez. Iraganetik edo atzetik datozen min guztiak sendatzea ezinbestekoa da, horretarako bideak eman behar dira. Biktima guztiak merezi dute egia, merezi dute justizia, merezi dute erreparazioa, eta merezi dute memoria, eta honetaz lan handia daukagu egiteko, eta guk uste dugu guztien artean egin behar direla pauso hauek. Guk ikusten dugu preso batzuen eskubideaz gain, preso guztien eskubideaz ari garela, baita, hau da, ikuspegi integrala,
eta bakearen kultura indartu behar badugu, lotuta egon behar da giza eskubideen indartzearekin. Eta batzutan behar dugu distantzia afektiboa gauzei buruz, eta nik kasu honetan sare erakundearekin hitz egiteaz aparte baita hitz egin dut adibidez Amnistia Internazionalarekin. Amnistia Internazionalak dauka ikuspegi orokorrago bat, ez bakarrik hemengo problemetaz, ez bakarrik hemengo giza eskubidetaz, baina aztertu du eta gustatuko litzaidake batzutan pentsatzea, beste egoera baten eta honekin aurrera egin behar dugu eta elkarbizitza aurrera egin behar du eta amnistiak esaten du, irakurriko du gaztelaniaz. Desaparecida eta la Agenda Común de Derechos Humanos. Behin eta desagertuta giza eskubideen agendak Euskal Herrian biktima guztia jarri behar ditu ardatzean. Izan ere, Amnistia Internacional erakundeak 2017an partekatu zuen agenda hori Euskal erakundeekin eta puntu hori jasotzen ditu. 6 punto. Kasu honetan, kasu zehatza da eta bakarrik irakurriko dut 6garrena, baina euren ikuspegi integralean agertzen dira lehen aipatutako justizia, egia, erreparazioa eta memoria biktima guztiekiko. Baina 6garrenean dino. Agenda, beharrezko agenda, proposatzen du erakunde guztietan, herrietan ere, jende artean ere, garantizar a través de una revisión de la actual política penitenciaria por parte del Gobierno central que los presos y presas... Gobernu zentralak bermatu nahi du familia erroak dauden lekuaren gandik hurbil bete dezaten espetxe zigorra. Horrela pertsona guztiak babestuko dira. Hau da, espetxean dauden pertsona guztiak babestuko dira, horrela eta euren giza eskubideak errespetatuko dira. Izan ere, giza eskubideen Europako auzitegiak hori defendatzen du. Kanpoan bizi diren personetaz, gu ere atzerrian egon gara eta guk uste dugu giza eskubideen ikuspegi integrala aurreratzeko pauso zehatzak izan behar direla. Eta kasu honetan pauso zehatza da eta alde gaude. Eskerrik asko, este norbaitek. Teresa Eskalante. Egunon guztioi, gu mozioaren alde gaude. Izan ere, Espainiako konstituzioak hori eskatzen du eta bai, Santi, gu konstituzioaren alde gaude eta konstituzioak zigorren reintsertzioa edo gizarteratzea jasotzen du eta espetxen legeria askotan aipatu dugu hemen osoko bilkura honetan, baina gauza batzuk zehaztu nahi ditut. Lehenik eta behin espetxeek egiten dituzte txostenak eta espetxeek proposatzen dituzte irizpide teknikoetan oinarrituz konbenigarria den edo espresoak hurbiltzea etxera. Eta bai, erabaki da batzuk hurbiltzea, hau da pertsonak hil ez dituzten presoak hurbiltzea etxera. Bigarrenik, erabakia ez da politikoa, baizik eta espetxeari lotutakoa, eta hirugarrenik ez dira espetxe onurak, desberdinak dira gauza biak, eskubideak dira, beraz ez dituzte baldintzarik, hau da ez dituzte betekizunak bete behar horiek lortzeko. Bestetik, espetxe politika berrikusi eginda arrazoi batengatik. Eta garaitu eginda. Eta bai, gobernu sozialista batek garaitu zuen eta zentzu horretan beharrezkoa da Euskal Herrian bizikidetza normalizatzeko helburua betetzea eta ematen du alderdi politiko batzuk ez daudela posik horrekin, baina hori da dagoena, hori da egoera eta ez dugu besterik esaterik. Alde bozkatuko dugu azaldutako arrazoiengatik. Mila esker. Eskerrik asko, beraz, Oier Iturralde, zuk ere nahi duzu ertzatu. Eitxu pizkate, orain eskatu du Oier Iturraldek. Hartu hitza, Oier, gero badatur. Bai, aipamen labur pare bat baino ez egiteko. Lehen, udalbatza honetan bertan, diru laguntza batzuen inguruan hitz egiten egon gara, hain zuzen ere, presoen senidei ematen zaizkien diru laguntza horiek,
partida bat bazegoelako 2016ko aurrekontuetan adostu bezala, eta aipatu izan da udalbatz honetan hainbat alderdiren aldetik diru laguntza horien aurkakotasuna. Bueno, guk ere, gure nolabaiteko desadostasuna agertu nahi genuke, horrek esango lukeelako jada ez direla beharrezko. Eta hain zuzen ere mozio honetan bertan lotura egiten da horrekin, ezta? Urruntze hori desagertuko balitz, diru partida hori elitzateke beharrezko izango. Bitartean noski, diru partida horren alde jarraituko dugu. Eta amaitzeko besterik ez, esatea urriaren 20an Bilbon egingo den manifestazio nazionalara deia egiten dizuegula bai herritarrei, bai hemen gauden guztioi, hemen aldarrikatzen diren puntuekin bat eginez. Eskerrik asko. Mi esker, Santiago Sainz, zure da hitza. Bueno. Berriro ere, osoko bilkura honetan ari gara presoen sakabanatzeaz. Berriro ere, EH Bildu da horren bozeramailea. Oraingoan guk Getxok babestu du bere ideia hori. Guk Getxok bere burua aurkezten zuen honela. Hau da, esaten zuen ezela alderdi politikoa. Eta esaten zuen espetxe politika ezela aldatu behar. Hori esen euren helburuetako bat. Hala ere, EH Bildurekin batera linea horretako mozio bat aurkeztu dute. Horri dagokionez, alderdi horretan aurreratuz, esan behar dugu aurka bozkatuko dugula mozioaren, aurka noski, ezin dugu besterik egin. Cristina Rodríguez Jagüe, zuzenbide penaleko irakaslea da Gaztela-La Mantxako Unibertsitatean, eta esaten du segurtasuna areagotu behar dela espetxe batzuetan, atxilotu batzuekin euren baldintza bereziengatik, eta bereziki hori egin behar da delinkuentzia terroristagatik, eta hori aipatzen da nazioarteko testu desberdinetan, eta horregatik estatuak horrelako espetxe politika burutzen du, lege testu horietan aipatutako arrazoi horrengatik. Izan ere, sakabanatze politika horrek hausnarketa bultzatzen du, eta horrela banakoak hausnar dezake borroka horren inguruan eta ideologia zehatz bat defendatzeko burututako borroka horren inguruan hausnar dezake. Horrez gain, helburua da saihestea egon daitezkeen araubide arazoak. Izan ere, espetxe zehatz batean atxilotu batzuk pilatzen badira, arazoak sor litezke, eta euren artean arazoak sor litezke, pentsamenduak kutsa litezkelako euren artean, eta gainera motinak adibidez prebenitu nahi dira. Horregatik, esan nahi dugu Espainiako legeriak ez duela eskubide bat ezartzen zigorra familiaren gandik hurbil dagoen espetxe batean betetzeko. Izan ere, ingenua izango litzateke pentsatzea ez dela egongo segurtasun arazorik. Horrelako egoerak ematen badira, hau da, banda terrorista bereko zenbait kide, espetxe berean badaude, arazoak egon daitezketa, hori ezin dugu alde batera utzi. EH Bilduri gustatuko litzaiguke gogoraraztea, beti aipatu behar dela Europako giza eskubideen auzitegiak esaten duena, ez bakarrik komenigarria zaienean. Orain dela gutxi, auzitegiak esan du ez zuela onartu zenbait pertsonek aurkeztutako errekurtsoa. Horretan, Pariseko espetxe batetik Lyoneko espetxe batera lekualdatzea salatzen zuten, eta hori Euskal Herritik nahiko hurbil dago, baina auzitegiak aho batez esan zuen Lyonen espetxean sartzea ez dela eragozpen handia familiek edo senidek eurek bizidatzeko. Izan ere, epaileek gogorarazten dute giza eskubideen Europako konbentzioak ez diela atxilotuei eskubiderik ematen erabakitzeko non egongo diren atxilotuta, zein espetxetan egongo diren, eta gainera horiek direla detentzioaren saiestezinak diren ondorioak. Izan ere, mozioan etaren amaiera aipatu da, eta garai berri bat hasi dela aipatu da, eta horri dagokionez esan nahi dut, atxilotu horiek, hau da, banda terroristaren kide izateagatik atxilotuta dauden pertsonak, horrekin lotutako atxilotuak izaten jarraitzen dute, eta guk uste dugu ez daukala zentzurik espetxe politika aldatzea, hau da, espetxe onurak nahi badituzten anklares bidea hor dago, eta hori balia dezakete. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Teresa Escalante. Un breve...
argitzearen gustatuko litzaidake Santiri hause esatea. Bai, bere hitzaldiak dokumentatzen ditu eta pertsona batzuen agintaritza erabiltzen du argudio gisa, baina gustatuko litzaidake gogoraraztea Jimenez García magistratua, Auzitegi Gorenaren penaleko salaren kidea zen Eusko Legebiltzarrean esan zuela ez daukala zentzurik gaur egun sakabanatze politika hori bermatzea eta atxilotuekin. Beraz gustatuko litzaidake Santiri eskatzea, zurruntasunez hitz egitea osoko bilkuran aipatzen dituenean beste batzuek esandako hitzak. Besterik gabe, hori zen esan nahi nuena. Sí. Bai, gaur egun. Hauek dira idazkiak. Horrez gain, nik ez nuen oraingoan hitz egin nahi, bigarren txandan. Alderdi sozialistari ez nion ezer esan nahi, baina egoera ikusita sahiestezina da. Juristek islari onak aipatzen zituzten eta jurista onak eta askotan Ciceron aipatzen zen, baina nik Grande Marlaska aipatu nahi dut eta auto batean zenbait kontu aipatzen ditu eta oso interesgarriak dira horiek. Adibidez, 25 artikuluari dagokionez hause esaten du, ez da funtsesko eskubidea baizik eta legegilearen bete behar bat espetxe politika bete arazteko. Horrez gain, kontuak argitzearen hause aipatu nahi dut. Adibidez, esaten du erakundeak, hau da espetxean dauden atxilotutako pertsonengan hurbilen dauden erakundeak direla hauek, eta hitzez hitz irakurriko du. De que los internos residan en instituciones lo más cercanas a sus familiares y amigos, ya que ello supone con frecuencia, aunque no siempre, evitar que se produzca el desarraigo de aquel. Pero esta norma general, a menudo, se ve limitada por diversas circunstancias, entre ellas, el respeto debido a la dignidad de las víctimas, que parece que no se ha hablado de eso todavía, la dignidad de las... Ematen du oraindik ez dela hori aipatu, pertsonen edo biktimen duintasuna, zehazki. También podría haberse afectado el derecho a la seguridad de los funcionarios de instituciones penitenciarias, y esto lo dice Grande Marlaska en su auto. Hori da Grande Marlaska esaten duena. Kontzentrazioari dagokionez, honakoa esaten du. La masiva de condenados por delincuencia organizada es una máxima de experiencia casi nunca beneficia a la resocialización, sino que todo lo contrario, como así ha quedado demostrado con la inicial política de reagrupamiento en este caso. Y esto lo vuelve a decir Grande Marlaska, el ministro del Interior del Partido Socialista de Pedro Sánchez. Pedro Sánchezen gobernuaren barne ministerioko Grande Marlaskak esaten zuen hori autoan. Aipatutakoari dagokionez, hau da ez dela erabaki politikoa, Grande Marlaska ez dago adozuk esandakoarekin, autoan hause esaten baitu. La banda terrorista ETA a centros penitenciarios del País Vasco y Navarra es una alternativa de política criminal, recalco, política criminal, que en último caso corresponde decidir al gobierno de la nación en el ámbito de su discrecionalidad reglada. Y así lo dice Grande Marlaska en su auto. Por tanto, ya que están de acuerdo con el acercamiento de presos, presoak hurbiltzearekin ados zaudetenez, ematen du Pedro Sánchezen aburuz beste gauza bat pentsatzen duela. Begi bistakoa denez, Grande Marlaska autoan esan bezala ez dagoela ados. Teresa Escalante. Labur eman nahi ditut oinarrizko zuzenbide ikasgai batzuk. Auto bat atera duzu epai judizial batetik, ez duzu testu inguruan kokatu, ez duzu naturalizatu eta beraz ez dago testu inguruan kokatuta. Bai, ez da funtsesko eskubide bat 25.2 artikuluan dagoena. Guk badakigu zuzenbideko ikasleok eta Grande Marlaskak badaki. Horrek ez du esan nahi kontuan hartu behar ez denik dagokion bidetik bestetik, azpimarratu nahi dut ez dela erabaki automatikoa baizik eta prozesu tekniko eta automatikoa eta gainera espetxeetan hartzen da erabaki hori, biktimen eskubideak ez dira oraingo izpidea, bai, noski kontuan hartu behar dira, baina gauza desberdinak dira, mesedez ez nahaztu zerikusirik ez daukaten gauzak. Eta bigarrenik, erabaki politikoa da. Santi, espetxe erakundeak, espetxe administrazioa, hori guztia gobernuaren menpekoa da.
hala ere irizpide tekniko eta objektibo batzuetan oinarrituz erabaki desberdinak har daitezke eta politika aukera desberdinak daude erabaki desberdinak hartzeko eta orain etak hiltzeari utzi dio eta orain hain zuzen ere erabaki horiek hartu behar dira. Eta nik uste dut hori zela esan behar nuen guztia. Bai, mintzen nau eta mina ematen dit honelako gauzak zehaztu behar izatea, baina horrela da. Raquel González. Bai, ematen du zenbait gauza zehaztu behar ditugula. Guk Getxoko kideari esan behar diot honakoa. Espainia giza eskubideen rankingean lehenengo postuetan dago. Beraz, ez kezkatu. Giza eskubideak Espainian errespetatzen dira eta asko gainera. Oso kezkatuta daude gai horrekin, dei asko egiten dituzu, eta biktimekin lotutako gaietaz arduratzen zara. Horregatik gustatuko litzaidake esatea Miguel Ángel Blanco elkartearekin ere jarri alzarela harremanetan. Beraz, aurrera egin nahi badugu denok daukagu eskubidea iritzia emateko naiz eta gero jaramonik egiten ez diguten. Bildurekin eta sozialistekin argitzea arren, bai, banda desagertu dela esan dute, baina horrekin ez du esan nahi beste guztia desagertu denik. Ez dago hildakorik, amek seme alabak dituzte bueltan, umezurtzek gurasoak dituzte bueltan, bai. Banda terrorista desagertu da, baina egitateak horiek dira. Eta atxilotuak daude arrazoi horiengatik eta banda terroristaren kide izateagatik. Bai, hau une historikoa da Bildurentzat eta orain eska nahi duena gobernu zentralean Sánchez dagoelako. Bai, asko sor dizue eta nahi duzuena egiten utziko dizue. Eta gainera PSek ez dio ezer esango EAJari hemen osoko bilkura honetan, beraz aprobetxatu nahi duzuena eska dezakezue. Gu heltzen bagara ez duzuelako ezer izango. Enrique Olasot. Bueno, argi dago partidoen arteko dinamikak askotan amildegiak handitu egiten dituela eta kontu zibili behar da. Kasualitatez, biktima batzuk ezagutzen ditut, kasualitatez inguru horren mina ezagutzen dut nahiko urbildik, kasualitatez ere bestekaldeko presoak eta atzerrian egon diren personak ere familia tertean eta ezaguna ditut eta nik uste dut nire gauza asko kostatzen zaizkit, horregatik ulertzen dut bai politika, bai etika, bai hiritarra izateak suposatu behar duela nolabaiteko aurrera pausua. Horretarako ezinbestekoa da minak aztertu, entzun, onartu, justizia egin behar da, inork ez du eskatzen hemen justiziarik ez egitea, are gehiago justizia egin behar da, erreparazioa guztiz beharrezkoa da, eta entzun egin behar gara. Nire ustez, konstatazio berdinera heltzen gara askotan, hemen partidon arteko lehia honetan, amildeak handitu egiten dira, baina argi dago ere, giza eskubideak eta gure gizarteak behar duen elkar bizitza horri bideak eman behar zaizkiola. Eta hori ez da Euskadi mailan dagoen gauza bat, hori da Getxo baten dagoen gauza bat. Eta nik planteatu nahi dut hori, ez bakarrik goitik ez dakize partiduak egin duelako ez dakizer, baizik eta hemen Getxon ditugun erronkak oso nabarmena dira. Giza eskubideak aurrera egingo dute, ze papera daukagu guk horretan. Ze papera daukagu guk Getxon gertatutako minen egian. Badaukagu papera edo ez. Nire ustez badaukagu papera eta oso importantea. Ze papera daukagu guk justizian. Badaukagu papera edo ez. Ze papera daukagu guk elkar bizitzan. Zuk eta nik. Papera oso handia daukagu eta askotan bakarrik eztabaidatzen dugu hemen eta inguru artifiziala sortzen dugu. Gizakien arteko harremanak ezeztatzen dituenak. Nire ustez guztiz artifiziala da. Gure proposamena gehiago da giza eskubideak zabaltzea, elkarrizketa eta berriro diot. Egia.
egia gertatutako denarekin. Eta ez dakigu dena, Justizia, erreparazioa eta oroimena gogoratu eta liburuak idatzi beharko dira. Ez dakit adibidez momentu honetan getxon hemen gertatukoari buruz zenbat ikerketa egin diren. Ez dakit zenbat hitz egin dugun minetaz. Eta nik presnago berriro esaten dut. Min guztien testigo izan nahi dut. Ez bakarrin nik ikusitakoa, ez bakarrin nik jasotakoa eta nire urbilekoa. Kun zaitez mesedez amaitzen, hori besterik ez. Benitu ikusu soberan. Mi esker. Beste norbaitek, bosketara pasatzen gera beraz. Mozioaren alde, jeltzaleak, sozialistak, guk getxo eta EH Bilduk, abstentzioak, aurka, alderdi popularra eta Ciudadanos, abstentzioen barruan Koldoren excepzioa. Hasieran azaldutako posizioa dela eta. Jarraitzen du beraz, urrengo puntuan, getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztuko mozioa, itsas ondarearen alde. Joan Rodríguez, zure da hitza? Bai, gure herriko ondarea anitza bezain aberatza da. Badira eraikin historikoak gure herriko historioen lekuko izan direnak. Baserriak, portuzarreko etxe eta karrikak, gotorlekuak, bunkerrak, galeriak, geltokiak, negurikoak bezalakoa, baina eraikinez gain, badira gure historian horrenbesteko garrantzia izan duten bestelako ondare elementuak ere bai. Bertan, zailkatuko genituzke arraintzalupak, gure herria itsasoari begira sortu zen, eta horrela bizi izan da ordutik, nekazal tradizioarekin batera, arrantza tradizio leuna ere garatu du garai ezberdinetan. Naiz eta dakigun bezala, Lemanen formakuntzan nagusitu portuzarreko jarduera. Herri bezala, gure historia eta tradizioa gogoratze bidean, garrantzitsua deritzogu memoria horren berreskurapenean laguntzen duten elementuak herri ondaria direla onartzeari, eta merezitako aitortza eta zabalpena egiteari. Ontzi tradizioaren memoriaren berreskurapenean elkarte bat da gure herrian, jada lanean dagoena. Itsasegurra izea, ontzien berreskurapena eta ontzigintzaren tradizioa jakintza zabaltzea eta bizirik mantentzea helburu duena. Postekoa da horrelako ekimen herritarrak gure herriko ondarea gordetzea zede dutela ikustea. Baina uste dugu horrelako ekimenak indartsuagoak eta emankorragoak bihurtzen direla instituzioen eta administrazioaren babetza erdiesten dutenean. Gertuko esperientzia dauzkagu horren adibide. Pasaian kokatutako Albaola proiektua esaterako, zeinek euskal itsasontzien ikerkuntza, eraikuntza, formakuntzan eta zabalkuntzan ardaz nagusi dituen. Bide horretan uste dugu bere biziko garrantzia izan dezakela herri mailan horrelako proiektuaren aldeko urratsak egitea, jarduera kokalekua izatea herrian baita instituzioa eta elkartearen arteko elkarlana ere abiatzea. Herri ondarea eta gure historian begirunez jorratzeaz gain, lanketa horrek hainbat aukera zabalditzake gure herria erakargarriagoa bihurtu edota ekonomia jarduera berria sortzeko. Hortaz, apustua eginez gero, pentsatzen dugun baino gehiago eman lezake itsasondarearen aldeko proiektua bultzatzeak. Hori dela eta Getxoko udalbatzak honen aldeko konpromisua hartzen du. Bat, aitortzea eta balioan jartzea gure herriko itsasondarean parte diren gure herriko arraintzalupak. Datozen hilabeteetan zehar, udalak aztertzea itsasondarea lantzen duen itsasegur haizea elkartearekin batera, egon daitezken kolaborazio harremanak eta proiektu komunak, eta horren araberako sustapena planifikatu eta gauzatzea, helburua izanik itsasondarea balioan jarri, bultzatu eta zabaltzea herrian. Eta horrekin batera, hirugarrena, itsasegurra haizea elkartearen jarduna herrian bertan garatzeko helburuz, udalak eta elkarteak kokaleku posibiliak aztertuko eta adostuko dituzte Getxon bertan. Komenta dugun bezala mozioan ezinbesteko iruditzen zaigu gure historia, izaera eta ondarean elementuak gordetzeko apustua indartzu egitea. Eta eremu horretan kokatu nahi dugu mozioa, azken finean itsasoa horrakagu eta itsasoaren parte izan gara eta itsasoa gure izaeraren partea izan eta da eta izango da, ezta? Zentzu horretan itsasegurra izan elkarteak egiten duen lana interesgarritzak eta eredugarritzak jotzen dugu eta egia da hainbat proiektu daukagula
ondarean gordetzean eredugarri direnak, eta gure herrian bertan, eta ondareari dagokionez punta begoña izan daitekena instituzioen sustapen eta babesarekin balio historikoa daukan espazioa birgaitu, ikertu eta erabilera publikoa emanez hainbat proiektu bertan garatu. Egia da baina faltan botatzen dugula getxon dauzkagun beste ondare elementuekin gauza bera egitean, Galeako gotorlekua, bunkerrak, baserriak, neguriko geltokia eta horrela jarri genezake. Itsas ondareari begira eta ontzi iragokionez Pasaian Albaola proiektua topa dezakegu eta oso interesgarria iruditzen zaigu. Eta hemen badaukagu horren antzeko zerbaiten hazia izan daitekena, eta da itsas egurra izea elkartea, eta berak egiten duen lana gure ustez oso garrantzitsua da. Zentzu horretan mozioaren helburua da pizkat lan hori balorean jartzea, eta udal gobernuari eta udal alderdi guzti ezatea zein garrantzitsua eta interesgarria izan litekela elkarlanerako hitzarmena baten bila aritzea, eta horren onurak lortzea bai elkartearentzat, bai udalarentzat, bai turismorako, bai gure kultura ondarerako, bai gure gazteentzako, bai jende guztiarentzako. Beraz, mozioaren helburua da hori, bakarrik da hori, hitzarmena bultzatzea eta hitzarmena lortzera animatzea bai elkartea, itsasegurra izea eta bai udal gobernu taldeari. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Kolo Iturbe. Bai, egunon berriro ere, itsasegurra izean elkartearen inguruan ari gara, konkretuki. Hori da zuek gaur ekartzen duzuen mozioaren muina. Eta balorean jarri zelan ez. Zalantza barik, egiten duten lana, urtean zehar, eta gero ikusgarri, parkatu egon daitekena, herriko hainbat ekimenetan. Harremana daukagu beraiekin, harremana izan dugu, diru laguntzen deialditara aurkeztu egin dira okerrezpanabil 2015 urtera arte, 2017-2018 garren diru laguntzen deialditara ez dira aurkeztu, eta ordura arte 5.000 euro inguru jaso egin dute, beraien programaren arabera, eta eskaintzak gero aldetik jaso baita ere, eskaerak parkatu jaso beraien aldetik espazioen eta horrelako lekuen edo lokalen inguruan. Leku desberdinak aztertu ditugu beraiekin batera, nik epatuko nituzke batzuk eta barkamenak eskatuko dizkizuet guztioi baten bat astu edo oker esaten badut, nire horimena ere adinekin batera datorrelako. Lehenengotan, Portuzarreko kaian dagoen ranpatxo horretan izan zuten eta izan nahi zuten lekutsu bat, badakizue hori momentuz portuaren aldetik ez daukala baimenik izateko. Jarraian, gaur egun igogailua kokatzen den beko espazioa ere eskatu egin ziguten, gaur egun dakizuen ez hor igogailua dago kokatuta. Hurrengoa nik eskaini egin nien gaur egun txokerak dauden espazioan sartuta azkerretara dagoen lokal horretan, egia da eta beraiek oran esan zidaten ezala nahikoa espazioaren aldetik hori beraien beharrei erantzuteko. Aiboa eskatu egin ziguten eta Aiboa kultura, ondaroa eta udaletzengoaren txostenen arabera eman egin zitzaien, lagapen dekretua egin zen bere garaian eta han egon ziren. Urrengo baten kontatuk izan genituen bai beraiek eta bai gu itsas museoarekin, itsas museoak, Bilboko itsas museoak beraien esku jarri nahi zen zuen handaukaten untziola txikitsu bat, tailer txikitsu bat, eta beraien arrazoiak argudiatu zen zuten emetik oso urrun zegoela ura, eta beraz ezeskoa eman zioten Jon hango zuzendariari. Eta azkenengo ani daukadan amai gainean, azkenengo eskarea, Okerrezpanabil ekainekoa, baina aurretik ere beraik eskatu zigutena izan zen kontainer bat jartzea Portuzarreko lautadan edo eta Kirol portuan eta Arriluzen. Kirol portua eta Arriluz ez da gure eskumena, bai Portuzarreko lautada eta guk ez genuen bat ere komenigarria ez da bat ere estetikoki ondo ikusten han jartzea kontainer hori. Egia da, zorretan gaudela beraiekin parkatu, horrelako espazio bat, horrelako lokal bat beraiekin lantzeko eta aurkitzeko, egia da ez diogula erantzunik eman horri, eta jarraitu egin behar dugula konpromiso horrekin eta bereikin lanean horrelako lekuren bat aurkitu
arte edo bideratu arte. Nik ez dut esango bide erreza izan danik eta ez da ere izango danik ez talako erreza, badakizue kultura arloan eta horrelako burua ni neu naiz, lokalak espazioak esklusibitatean ematearen aldekoak ez garela, horre sortu itzazken agrabioak hainbeste eta hainbeste elkarteen artean, herri honetan elkartegintza oso potentea da, eta inori esklusibitatean emateak ara sortu ditzazke, eta beste alde batetik, beste elkarte batzuek horrelakoetan esklusibitatea manejatu duguenen eskutartean, esan digute, eta arrazoiaz beste batzuk urtetan egin duten esfuertzua beraien lokala izateko. Ordaindu izerdiaz, ordaindu izateko lokal horiek. Beste batzuei esklusibitatean emateko agrabioa sortu dezakelako. Baina berriz esaten dut, konpromisoa, balorean jarri beraiek egiten duten lana, beti ere, nik uste dut, beti ere eskatu gendigutenean gurekin egoteko eta gurekin hitz egiteko jaso egin ditugula, egia daztiegula beti erantzuna beraik eskatzen zuten bidean eman, baina beraien kin egoteko borondatea eta beraien jasotzeko eta hitz egiteko gogo guztia. Eskerrik asko. Quique Prada. Eskerrik asko. Bueno, desde guk etxo no podemos estar más. Guk etxon ados gaude, etxe beren planteamendurekin. Zinez mozioa ikusirik guztiz ados gaude. Hori bai kezka bat badugu, izan ere historiara begiratuz guk elkarte honekiko interesa izan dugu eta jakin genuenean lokal hori utzi bat zutela duela urte bat eta erdi. Beste leku bat utzi zitzaien Larrañazubin eta gogoan dut Koldorekin hitz egiten egon nintzela eta iruditu zitzaidela ez zela oso leku egokia nire ustez eta azkenik gauzak ezki bukatu zuten. Azkenik ustut lapurketaren bat ere egon zela, lekua zerbait egin zen, baina gauzaren batzuk desagertu zitzaizkien. Orduan, gaia zentratuz, goratu behar da, alkartek esandako zerbait, espazio bat nahi zutela igoan, egia esan da, hemen esaten diren gauza batzuk ez datoz bat aia entzundakoarekin, baina hor utzi ezagun, bero da gauza batzuk argitu litezke batzarren batean, baina nola nahi, gure ustez egia da, puntu hau bultzatu behar dela, elkarte hau edo beste bat izan berdin da, nik uste dut, Portu Zaharreko arrantzontzina eta, eskartzekoa da zorrori onartzea, baina nahiko genuke zorrori alik eta azkarren kitatzea elkarte honekin edo nahi denarekin, nahi lehenan egon nintzen haien ordezkari batekin eta betzidan oso gauza positiborik esan, itxura batean eskatu zuten Harriluzeko portuko moilan jartzea edukinontzi bat, baina ez zela ondo ikusten, antiestetikoa zela, baina gero padel surfekoek badute, oran pixkatxo bat agrabiatuta sentitzen dire. Nik ez dakita nolako harremana duten Serafekin, hobetuko balitz hobe, nik uste dut garrantzitsua dela getxoarentzat hau bizi berritzea. Lokalen bat izan ezkero espalin badute beraien lana bertan bera utzi beharko litzateke eta hori galera handia litzateke. Nik ez dut uste gobernu talde honek hori gertatzen utziko lukeela. Duela bizpairu urte, okerezpanago, nik egin zituzten irtera batzuekin getxoko enbajadoreak direla esaten zitzaien, adibidez, hainbat lekutara joan da, getxori buruzko folleto batzuk banatu zituzten adibidez, eta guketik behintzat, ados egon garela, jarduera hau bultzatzaren alde egiten den guztiarekin, zerbait esaten duzun bezala diskriminatorioa izan daitekela, ez dakit nolako hitza esan duzun.
Bai, egia da, elkarte jakin bat dela, baina uste dugu oso lan garrantzitsua egiten duela Getxorentzat. Eta iradokiko nuke, Arluzeko zabaldi hori portuan, ez dagoela oso ongi estetik aldetik, eta, bidaiontzien sarrera izaten da, eta behar bada bizi berritu behar da lekua, kolore berritu eta estetika hobetu. Leku egokia izan zitekelako, txalupak ere egoteko, bertan, nik uste dut gobernu taldeari darrigor interesatu behar zaiola gai hau. Eta zentzorotan, gure aldekotasuna dukiko dute lan honetan, elkarte honen lan garrantzitsua bultzatzeko, ondare publikoa berreskuratzeko, eta nik uste dut argi dagoela zein den gure jarrera barkatu. Ez nahaztu naiz bilduk esan du, mozio irakurtzenaren nintzen, aina 2 segonda nahaztu naiz, barkatuko diazua. Garbi dago zein den gure jarrera, eta beraz gobernuari eskatzen diogu zorrorik itatzeko. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Bai, guk lehen ezan bezala mozioarekin ez dugu zalantzan jarri nahi aurretik egin dana eta aurretik egin diren esfortzuak bai udalaren partetik, bai elkartaren partetik, baina bai uste dugu aukera baten aurrean gauzela, aukera hori oso sartuta egon daitekela udalak edo udal gobernu talde honek daukan plan estrategiko edo gobernu plangintza horren barruan eta sortu daitezkeen besteen bat ekimena eta bide horretatik abiatu gaitezkela. Se puede abrir una fase nueva en cómo se están haciendo. Gauzak nola egiten diren eta aro berri bat ireki daiteke. Ez dago zertan diru laguntza izendunak eman, hitzarmen konkretu batzuk egin daitezke beste helburu batzuekin. Adibidez, pentsatu daiteke elkartea hazi bat izan daitekela kultur ondasunak beste modu batera tratatzeko, beraz kulturaren aldetik ere bakarrik ez, ekonomiaren aldetik ere aukera bat daukagu, eta bero da gobernu taldeak eta elkarteak lortu dezakete akordio bat lantzea lokal batetik aruntzago joateko, haiek bazuten proposamen bat portu zarrean, badira lokal hutsak kirol portuan, ez da gure eskumena, baina akordioak ere egin daitezke, tailarrak egin daitezke, edo jaiak. Guk proposatzen duguna azken batean da saiatzea dirulaguntzatik aruntzago joaten. Eta ikuste aukera bat izan daitekela, kasu honetan, aukera horretaz aprobetxatzeko alderdi guztietatik begiratuta. Kontua ez da zer egin den, egin dena ondo dago, baina egin dezagun gauza gehiago. Eta pentsatu dezagun gauza gehiago egin daitezkela, eta egiten bide berriak topatu ditzakegula, eskerrik asko. Bosketara partzen gara beraz, mozioaren alde, guk Getxo TH Bildu, abstentzioak, Jeltzaleak, Sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, honetzita geratzen da mozioa eta hurrengora partzen gara. 121. puntuan Ciudadanos udal talde politikoak aurkeztuako mozioa jai guneen despolitizazioa. Santiago Sainz, zurea da hitza. Moción para la despolitización de los recintos festivos del municipio de Getxo. Exposición de motivos. Un año más, y los que sean necesarios, desde el Grupo Municipal Ciudadanos Getxo volvemos a traer un texto buscando unas fiestas populares para todos. Unas fiestas de barrio en la que la presencia de mensajes políticos deje de ser una constante para dejar paso a un ambiente que es el propio de un recinto festivo. Un ambiente de diversión, para dejar de lado las preocupaciones de cada uno y para disfrutar de las fiestas sin tener que soportar carteles que puedan llegar a ser ofensivos o inapropiados que hieran sensibilidades. En el Grupo Municipal Ciudadanos Getxo opinamos firmemente que las fiestas son de todos, sin distinción de su ideología política, y debemos poder disfrutar de los recintos festivos sin tener que soportar mensajes o proclamas que nada tienen que ver con el motivo de la festividad
o con los mensajes que las propias instituciones promueven con motivo de esas fechas para luchar contra comportamientos incívicos o incluso criminales. Ante situaciones como esta, pedimos que este ayuntamiento, institución de todos los guechotarras, tome cartas en el asunto retirando pancartas, enseñas y demás carteles colocados sin ningún permiso administrativo, con mensajes que no hacen sino enviciar un ambiente festivo y que nos demuestran que algunos se creen con el derecho de arrogarse la patrimonialización de las fiestas populares. Si bien para Ciudadanos Guecho los vecinos son indiscutiblemente los destinatarios de esta moción, también pensamos en los comerciantes, sobre todo en los hosteleros, unos empresarios a los que les interesa y beneficia un recinto festivo sano, de todos, que sea capaz de atraer turismo y por tanto incrementar la caja durante este periodo. Por todo ello traemos la siguiente propuesta de acuerdo. Primera, el ayuntamiento... Horregatik udaltalde honek mozio hau aurkezten du. Erabaki proposamena, lehenengoa. Udalak dei egingo die Getxoko jai batzorde guztiei, erakundeek, toki erakundeek, foru erakundeek, zein autonomia erkidegokoek, sustatutakoa ez den mezu politikorik gabeko jai eremuak lortzeko. Horrek barruan hartzen du izaera politikoko pankarta, argazki, paskin eta antzekoak bide publikoan jartzea. Bigarrena, udalak berehala kenduko ditu bide publikotik horrelako mezuak edo zein eratakoak dirala ere. Hirugarrena, udalak lanean jardungo du, jaiak antolatzeko diru laguntza emateko hurrengo oinarrietan atal bat egon dadin onuredunen bete beharrei buruzko artikuluan non antolatzaileek konpromisoa hartu beharko baitute udalak baimendutakoak beste mezurik ez erakusteko eta jai eremuan horrelakorik azaltzen bada ura salatzeko. Zure eskutan dago azken batean aurrera jutea, baina ekin dezazun lehenengo txandan sartzen zarela, no? Hori da. Bueno, en primer lugar decir... Esan behar da, aurten eskatzen duguna, lehendabiziko puntuan dela bakarrik deialdi bat egitea jai batzorde konpromisoa lortzeko. Jai, esparruan ez dadin inolako mezu politiko horiek agertu. Non eta ez diren erakundetatik eginak. Hainbat urtetan, hemendik bertatik, eraso sexisten kontrako borrokan bultzatu da batzordekin lan egitea, eronoteko jarrerekin bukatzeko, eta jokamolde guztiz desegokiekin bukatzeko. Eta horregatik uste dugu, hildo horretatik jarraitu behar dela, hau da, jai esparru guztiza politikoak izan daitezen, erakundeen mezuak alde batera utzirik. Bestalde eranotekoekin bideak ez dira ziudadanosek nahi duelako, baizik eta udal ordenantzak berak esaten duelako. Garbitasunari buruzko ordenantzak esaten du pankartak eta kartel itsasgarriak bakarrik jar daitezkeela udalaren baimenarekin. Beraz ez gara ezer berririk eskatzen ari. Bakarrik eskatzen ari gara konpromiso hori benetan gauzatu dadila. Jai batze ordenaldetik eta uste du hori dela bidea gogorarazi, ordenantzaren arabera, era horretako mezurik ezin dela egon, baimenik ez badu udalaren aldetik. Eta zentzu horretan, jaiak guztionak baldin badira, mezu politiko batzuk edo erabiltzea ez zaigu iruditzen egokia denik. Eta horregatik, izpiritu horri eutsiz, eta jai erremu apolitikoak egon daitezen, ekarri dugu mozio hau, hori zen guztia, eskerrik asko. Beste norbaitek, Igor Iturralde, Oier Iturralde, parkatu. Bai, eskerrik asko. Bueno, zentsuraren mozioa. Santiago, zu filosofoen zalea zarenez, eta lehen Grande Marlaska bera filosofozat aipatu duzunez, agian berare instituzioetan dagoenez eta zu instituzioen pankarten alde zaudenez agian eskatu beharko zenioke Grande Marlaskari pankarta bat jartzeko gure herrian. Ez dakit horren aldeko zaren. Iaz bertan mozio berbera aurkeztu zenuen eta noski, ezin atera aurrera. Eta iazko erantzunarekin erantzungo dizut oraingoan ere. Zertarako aldatu. Azken finean ez du merezi zuri erantzuteko lanak hartzeak. Baina erakurreko zutala ere. Iaz egindako mozio hori hartu, moldatu eta zaila badirudi ere, horrendik fasistago bihurtu duzu.
Eta horren aurrean, gure erantzuna berbera izaten jarraitzen du. Garai postmodernista hauetan, eskumak euren diskurtsoa eta kudeaketa indartzeko termino demagogikoekin datorkigu gaurkoan, Ciudadanoseko ordezkaria, despolitizazioa, horrela deitzen du berak. Mezu politikoak jai eremuetan egotea ez ustea despolitizazioa izango balitz bezala. Barkatu Santiago, baina horri zentzura deitzen zaio. Ez despolitizazioa, zentzura. Despolitizazio faltsu bati buruz ari zara. Ez da existitzen despolitizaziorik. Izan ere, guztia erabaki politiko batzuen ondorioa da. Politika, instituzioetan jokatzen diren jokaldi hauetatik, baino askoz gehiago dela defendatzen dugu askok. Politika jendartea bere osotasunean, ulertzeko eta ikusteko modua dela aldarrikatzen dugu. Izan ere, modu batean zein bestean, dena dago erabaki politikoen menpe. Dena. Ez dugu bestela ulertzen, erabaki horiek zeren menpe egongo diren. Zerekin egongo da konektatuta Santiago. Eskumak urteetan egindako despolitizazio lanaren ondorio da gaur egungo jendartea. Horren aurrean, guk aldarrikatzen duguna, gure bizitza, gure intimitatea, politika, hori ere politikoare bada. Mendeetako politika matxistek, adibidez, erabaki dutelako emakume izateagatik jendartean zapalkuntza batzuk jasoko dituztela emakumeek. Eta beste politika batzuek erabaki dutelako etxe bizitza eskuratzeko 11 oztopo izatea herri honetan bertan esaterako. Edo beste politika batzuk erabakitzen dutelako gatibu direnak euren sorterritik milaka kilometrotara egotea. Eta hirigintza politika batek erabakitzen duelako gure herriko berdegun eskasak suntsitzen jarraitzea parkinak eraikitzeko. Politika da hori guztia erabaki duena. Zu, Santiago, despolitizazio askatzen ari zarenean, sumizio askatzen zabiltza. Gure bizitza kondenatzen duten politika horiei aurre ez egitea. Egia zan, ez genuen zugandik beste ezer espero. Hau guztia esan da, argi geratzen da gure jarrera ezezko borobia dela. Are gehiago, animatu nahi dugu jendartea antolatzera. Eta euren eskubideen alde egitera. Euren bizitzaz, politikaz, jabetzera eta horretan eragitera. Politika, lehen esan bezala, instituzioetan egotea baina askoz gehiago delako. Eta badirelako milaka kaletik politika egunero egiten dutenak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eduardo Andrade. Perdón, no está utilizando el micrófono. Bai, bi aldiz etorri da mozioa udal batzarrera eta bietan gauza herrera esan dugu. Herrietako jaietan jartzen diren kartelak eta mezuak ez dira mezu politikoak. Etakoen argazkiak ipintzea, ertzaintzaren, poliziaren kontrako mezuak ez dira mezu politikoak. Hoiek terrorismoaren gorespenerako mezuak dira. Baina denok ez dugu hori esateko ausardia, eta batzuek mezu politikoekin nahazten duzue. Gezurra diridizuk oraindik, beldurra izatea, esateko hori terrorismoaren apologia dela eta debekatu beharko litzatekela. Baina, betiko kontua. Hemen legea betetzea da arazoa. Udal honek daukan araudia bera betetzea, ez baita betetzen. Ibarbengoan egon den arazoarekin bezala, udalaritz ez dioa jola izan, ze gertatzen den arazo horrekin hemen gauza berbera da. Jaien ordenantzak garbi esaten du, larria dela personen kontrako mezuak ipintzea. Beraz, araudian legeztatuta dago. Jai batzordek badakite ezin dela inolako kartelik ipini personak iraintzen dituztenak. Bai, arazoa da, nork erabakitzen duen zer den iraintzea, mundu guztia ez da iraintzen kartel berberen aurrean. Eta kontrol gaitasuna daukatenak ez dira irainduta sentitzen beste batzuk, herri honetako persona zintzoenok iraintzen garen bezala. Beraz, gure araudian garbi esaten da, debekatuta dauela. 43. artikuluak dioen bezala, margoketak itea, pintadak itea, edo kartelak itxastea, baina begira nolako kasua egiten dion gobernu taldeak ordenantza honi.
Pentsazazue zigorrak pezetatan ipinita daudela. Horrek erakusten du nolako garrantzia ematen dioten garbitasunari edo pankartak eta pintadak egitearen arazoari. Arazo, falta larriak direnez, 50.000 pezeta. Begire nolako ordenantza daukagun. Eta hori web horrian dago, eta indarrean egongo da, pezetatan. Ikusi beharko genuke nola lortzen den, hori ikusten da, ordenantza hau ez dela batera erabiltzen. Ez da legea betetzen, eta gauza berbera, pertsonen eta biktimen duintasuna ere ez da respetatzen, eta ikusiko dugu datuzen jaietan, terrorismoaren aldeko kalejirak eta hiltzaileen aldeko omenaldiak eroiak balira bezala, lotsatu beharrean eta kalera irten gabe geratu beharrean. Beraz, Santi, ni bat nator noski zure emozioarekin, baina ez bertan erabilitako hitzarekin. Hau ez da mezu politikoa, ausartzen balin bazara egunen batean hori gauzak berbezala esaten, alde boskatuko dugu bitartean, abstenitu ingo gara. Eskerrik asko. Honen antzeko mozioetan esandakoa berriro errepikatuz, uste dugu gure jaien normalizazioaren bidean, bide honetik goazela. Hori beti esan dugu eta esaten jarraituko dugu. Gure ustez, tolerantziarekin eta legen barruan manifestazioak egiten diren bitartean adierazpenak inolako arazorik ez litzateke egon beharko. 3. puntuan dio ez zuena, hemen puntu berria dago, guztiz desagoz gaude, hau da, jai batzordei leporatzea honen kontua etzaigu iruditzenen inola ere egokia edo zein izan daiteke lege hauslea. Eta gainera, besterik ez berekeruke behar, auzotarren parte hartzea debekatzea, udalarekin proposamenekin bat ez datuzen proposamenak egitearren. Orduan, jaiak baldin badira parte hartzeko leku bat, non gelditzen da parte hartzeko askatasuna. Hau ez da, mozio hori ez da aurkezten. Andradak esan duen bezala, hemen ez da esaten kaso konkretu bat. Ez da ipatzen problematika jakin bat, terrorismoaren apologia egiten den ala ez. Idatzita dagoen bezala, adierazpen askatasunaren kontrako mozio bat da. Eta mugimendu feministek getxon nahi badute jaiak erabili hemen edo beste bezen lekutan kanpaina bat egiteko, adibidez, udalak beraki erasoen kontra egiten duen kanpainaren alde egoteko, horiek ere debekatu ingo dira. Ez da hemen garbia eusten, hemen hori ere politika da. Beraz, guztiz kontra gaude, batez 3. puntu horri dagokionez, eskerrik asko. Koldo Iturbe. Ez da lehenengo aldiz ekartzen duzula holako mozio bat gaurko plenora. Zu ez da zure aurrekoak ere, Alderdi Popularrak ere hala egiten zuen beste momentu garai batzuetan. Eta ni biei eskerrak eman dizuet, holako mozioak aurkeztu duzuen neurrian, herri honetako jaiak normalagoak eta baketsuagoak direlako. Ez dakit zelako neurrian, baina horretara zehozer aportatu egin diozue jaiei. Gero eta normalagoak eta gero eta baketsuagoak. Beste batzuetan esan duan moduan, berriz errepikatuko dut. Gauzak diren moduan, baketsuak eta normalak dira. Egia da gizarte honek aurrera egin duela, ikuspegi horretik, eta arazo hori beste puntu batetan dago momentu honetan, presio sozial aldatu egin da, evoluzio ideologikoa, administrazioaren jarduketa eta bar diferentea da. Gehienetan, jaien ondoren eta salbuespen gutxi batzuk izan ezik, ez dago arazorik. Eta gehiago udalak horri buruzko neurriak hartu zituen eta hartzen ditu. Pankartak kendu egiten dira. Repito en castellano para aquellos partidos que no oyen están. Gaztelaniaz esaten ari da, pankartak kentzen dira. Udalerri honetan pankartak kentzen dira eta dokumentu bidezko frogak badaude. Mota askotako politika daude,
mota askotako mezu politikoak, eta horregaitik berriz ere nik ere aldarrikatu nahi dut adierazpen askatasuna errespetatua beharra dagoela, eta balorean jarri nahi dut baita ere, beti egiten duan moduan, jai batzordekin elkar lana, eta bereientzat ere errespetua alde horretatik. Baina adierazi nahi dut baita ere, araudiari begira, pauso nabarmenak eman ziela, eman direla guzti honetan zure 3. puntuarekin lotuta. Erkidego autonomo honek, estatuak baino lehenago, 2008 urtean, terrorismoaren biktimen aitorpena eta erreparazioari egitekoa legea 4/2008 legea onartu egin zuela. Lege hori indarrean dago. Lege hori zuzenean aldarrikatu daiteke eta elegitea jarri horren kontra zeo zer badoa. Gero, baita ere, eta horrela ipatu du baita ere Alderdi Popularreko ordezkariak, Eudelek 2010 urtean onartutako adierazpen bati jarraituz, udal honek bere txosnen dekretuak, aipatutako 2008 legearen artikulu bat jaso egin zuen, eta bertan baita ere zigorrak ezarri. Eta horrela egin zuen, bozeramaile batzorde batetan, orduan ordezkaritza geneukan alderdi politiko guztien aho batezko onarpenarekin. Okarrezpanabil, orduan alderdi sozialista eta alderdi popularra ere zeuden bozeramaile batzorde horretan eta pleno honetako ordezkaritzan. Beraz, legedian jasota dago, udaletxeko araudian jasota dago, eta nik ez daukat besterik esan beharra, normaltasuna eta bake horren alde jarraituko dugula bultzatzen eta apostua egiten, holako mozioak bakarrik sortarazi egiten dutela da alarma soziala berpiztu, inungo sostengurik gabe, inungo oinarririk gabe, eta normaltasuna dela egoera orokorra ikusten ari garen moduan. Orain ezten direlako jai nagusienak, baina orain arte beste jai batzuk izan ditugulako baita ere tartean. Eskerrik asko guztioi. Teres Escalante, zure da hitza. Mila esker. Guk mozioaren aurka bozkatuko dugu. Guk uste dugu jaietan jokabide desegokiak badaude heziketarekin eta kontzientziazioarekin gaitzesten direla, eta ez zigorrekin, mozioan ikusten den bezala. Guretzat mozioak ez dauka zentzurik izan ere zen onaren aurka eta adierazpen askatasunaren aurka doa, eta deigarria da eta kezkagarria da ikustea aipatzen direla administrazio baimenak, edo aipatzen dela debeka daitezkeela mezu batzuk erakundeak ez badituzte horiek baimentzen edo helarazten. Ez dut ezer esango horren inguruan, uste dut esaldiak berak esaten duela dana, eta horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu esan bezala. Beste norbaitek, bestela bozketara pastuko inateke. Santiago. Bueno, a mí me gustaría recordar. Niri gustatuko litzaidake gogoraraztea zinegotzi hau ez dela fascista. Eta fascista ba naiz, ni naiz fascista, gobernua fascista da, udala fascista da, eta denok gara fascistak. Izan ere garbiketa ordenantzan jartzen du, udalak baimentzen ez duen kartelik ezin dela jarri leku publikoetan, eta horrelako kartel bat jartzen bada, zigortuko dela, eta gainera isun ekonomikoak esarriko direla. Beraz, ez da funtsezko giza eskubiderik urratzen. Hain zuzen ere, garbiketaren inguruko ordenantzan dagoelako jasota, eta horren bestez, kasu horretan ilegaltzat jo beharko litzatekelako ordenantza hau zuen irizpidearen arabera ez datorrelako bat adierazpen askatasunarekin, eta beraz mantenduko genituzke legeria edo ordenantza fascistak. Beraz koherenteak izango bazinate, indargabetuko lirateke hori eguaina ikusi dut ez dela hori egin, eta normala da ez delako eskubiderik urratzen, eta zentzu honetan eskatzen den gauza bakarra da baimen bat emateko, kartel bat edo bide jartzeko edo bide publikoa
inbaditzeko. Beraz hori gezurra da, ez da eskubiderik urratzen. Eta horrez gain, aipatzen duguna da, adibidez, lege esparrua. Eta ematen du bideragarria dela eskatzen duguna egitea. Nik uste dut nire lehenengo hitzaldia entzutean aldatuko zenuketela zuen idatzizko hitzaldia. Izan ere esaten dugu hau tokiko araudian jasotzen dela eta gainera hori hemen onartu eginda. Beraz, gauza bakarra izango litzateke pertsona horiei helaraztea egiten dutena edo egin dezaketena ez litzaketekeela komenigarria izango edo behintzat diru laguntza hori jasotzeko aukera gal lezaketela horrela. Jai horiek ospatzeko eta gainera aukerakoa da hori. Aukerakoa da hori eta guzti zuhurtziaskoa. Eurek onar dezakete edo ez, dagozkien idazkiak idatz ditzakete hori eskatzeko edo ez. Egin dezakete nahi dutena, baina guk bermatzen badugu legeria eta antolamendu juridikoa bermatu nahi badugu egin behar duguna da, eskatzen dudana esartzea bertan. Hau da, antolatzaileen, hau da jaien antolatzaileen diru laguntzen oinarrietan esartzea. Hori izango ditzaketekelako hildo logikoa, garbiketarako ordenantzan esarritakoaren hildo logikoa hori da. Horrez gain, Eudelen hitzarmena aipatzen da eta 2010ko akordioa aipatzen da eta osoko bilkura horretan kontu emate bat besterik esen egin. Hau da, bozeramaileen batzordearen erabakiaren berri eman zen, baina ez dauka lege oinarririk. Hala ere, tokiko araubidearen oinarriak aipatzen baditugu eta 39. artikulua aztertzen badugu, ikus dezakegu zigorrak edo zehapenak jar daitezkeela ordenantzetan jartzen dena betetzen ez bada. Beraz, bai, egia da, ez dagoela ordenantza zehatzik dekretuetan jartzen dena balidatzen duenik. Beraz, egin beharko genukena izango litzateke ordenantza bat jasotzea osoko bilkuraren akordio baten bidez, modu egokian eta legearen barruan eta besterik gabe hori zen esan nahi nuena. Susana Andoio. Teresak esan du oso ondo, agian Susara entzuten ez duena. Araudiak hori esaten du eta ordenantzak esaten du baimendutakoak, ez sustatutakoak. Izan ere, akordio proposamenaren lehenengo puntuan esaten da sustatu aditza eta baimendu eta sustatu ez dira gauza bera. Yo pido que no se falte. Mesedez, eskatuko nuke gezurrik ez esateko, mesedez. Araudia jasota dago txosnen dekretuan 2011tik hain zuzen ere, eta txosnen dekretu horrek dekretu hori argitaratzen da urtero, udalak urtero argitaratzen du, eta 12. artikuluan esaten da ez dela publizitaterik egingo. Hau da, ez da publizitaterik egingo funtsesko eskubideak urratzen badira, gainera pertsona guztien funtsesko eskubideak babestuko dira, batez ere getxoko herritarrenak. Ez dira animaliak maltratatuko, eta 13. puntuan esaten da osoko bilkuraren akordioaren arabera hau batez hartu zuen bozeramaileen batzordeak akordio hori eta osoko bilkuran jakinarazi zen, eta 4. artikuluan esaten da terrorismoaren biktimak aitortuko direla eta arau hauste larritzat joko da. Beraz, zeapena jarriko da eta arau hauste larria izango da simboloak erabiltzea baldin eta hori pertsonaren duintasuna kaltetzen badute, terrorismoa babesten badute eta bizikidetza edo normaltasuna arriskuan jartzen badute. Kasu hori zehatuta dago eta zigortzen da txosnen erabilera ez baimentzearekin 3 urtez gehienez ere. Horrez gain, bestelako isunak edo neurriak esar daitezke. Osatxo bi, esan nahiko nuke, uste dut bitzen da neuskala, ez? Faltazia da la beste bat. Bai. Solamente 2 cosas más. Bi gauza besterik ez.
Badago aurrekari bat, izan ere Alderdi Popularrak salaketa bat jarri zuen Romoko kartel batzuen inguruan eta hori bertan behera geratu zen. Beraz, Espainiako auzitegiek ez dakite zer den benetan ofentsa, ez daukate behar bezala zehaztuta. Hau da, bereizten dute eta ofentsak bereizten dituzte. Beraz, zuk esaten duzuna beti ez da ofentsa denontzat. Eta bigarrenik, mingarria dena, ofentsa sortzen duena da publikoki sare sozial batean idaztea honakoa. EAJ kontserbadorearen nazionalismoak eta EH Bilduren ideologiak banatzen dute biztanleria, gizarte banaketa sortzen dute. Agian eskatzen dute odol garbia izateko guztiek. Zuk idatzi duzu hori aste honetan Facebooken. Eta horrek laguntzen du, bai, benetan horrek laguntzen du jai baketsuak eta normalak izaten, bai hori ze. Oier Iturralde, zure da hitza. Bai, bueno, aipamen labur bat, amaitu horretik, lehenengo eta behin, ziur nago Inaziok ondo jaso duela bereaktan, idazkariak, baina badazpada puntualizatu nahi nuke, edozein momentutan ere ez dudala fascista deitu Santiago jauna, bere proposamena, bere mozioa da fascista dena, eta berak sentitu baldin badu fascista deitu dugula, eta hala sentitu arazi baldin badugu, ez gara ukatuko dugunak, bai? Bueno, Koldoko orain irakurri berri duen horrekin argi geratu da nondik nora doan asuntoa. Hori alde batetik eta bestetik jai herrikoi zoriontsuak opa dizuzegu guztioi. Ondo pasa jaietan. Bai, eskeneko txanda dekozu. Bueno, en primer... Lehenik eta behin ez nuen espero Facebookeko iruzkina hemen aterako zen autogobernu ponentziari buruzkoa zen nire iruzkina eta aipatzen ari nintzen Euskadin espainolak eta euskaldunak bereizten direla eta ez naiz da mutzen gainera hori esateaz. Horrez gain, Koldo, gustatuko litzaidake esatea zure hitzaldian egin duzuna izan dela, nik esan dudana berrestea. Izan ere, aitortu duzu esela osoko bilkuraren akordioa baizik eta bozeramaileen batzordearen akordio bat zela. Horrez gain, Eudelen akordioan agertzen zena, Eudelen, hau da, udalerrien akordio bat zen, eta ez da, Getxoko udalaren akordio bat. Izan ere, horretarako kasu hori jaso beharko genuke hemen Getxoko araudian bertan. Eta ez dakit oier gaizki ulertu dudan, agian gaizki ulertu dut EH Bildutik esandakoa, beraz, horrela bada, sentitzen dut barkamena eskaten dizuet. Gainera, gustatuko litzaidake esatea, garbiketarako ordenantzan jasotakoa bete behar dugu eta horren bestez, hildo horretatik, ordenantza egikaritu behar dugu eta ezin dugu ez ikusiarena egin, kartelak ikusten baditugu edo kalean ikusten duguna ezin dugu ahaztu, ezin dugu ez ikusiarena egin. Beti kendu behar da, baimenik ez badaukate, hau da, udalaren administrazio baimenik ez badute, kendu behar da. Zehazki gobernu taldearen, EAJaren eta PSeren baimenik ez badute, kendu beharko da. Hau da, kartelak eta pankartak kendu beharko dira, baina zergatik, Getxoko udal ordenantzak esaten duelako bakarrik eta soilik horregatik nire mozioaren helburua zen, soilik gogoraraztea sustatzaileei, lege esparru bat daukagula, udal araudia daukagula eta hori bete behar dela, besterik gabe. Gainerakoa zuek interpretatu dezakezue. Mi esker. Eta pasten gara beraz, mozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularra eta Koldo Iturbek hasieran azaldutako arrazoiak direla medio eta aurka jeltzaleak, sozialistak, guk Getxo eta EH Bilduk, beraz bertan bera geratzen da mozioa eta mozioekin amaituz galde ezkeen esparrua geratzen da zabalik, dakizunez zinegotzi dagokie alkateari zuzentzea galde ezkeren bat, bai Eduardo Andrade. Sí, gracias, alcalde. Yo quiero... Eskerrik asko alkate jauna, mila esker EAJari abstenitzeagatik. Hau da, abstentzio hori errespetatzeagatik Iñaki Gamero gaixorik egonda eta eskerrik asko Koldo naiz eta hori pairatu duzun, mila esker. Guztioi gustatuko litzaidake opatzea jai zoriontsuak,
alba duzue, jai zoriontsuak, opa dizkizuegu. Bai, baketsuak izango dira, normaltasunez garatuko dira, eta askatasunez eta batez ere sexu indarkeriarik gabe. Mila esker alkate jauna. Gustatuko litzaidake alkateari galdera eta erregu bat egitea. Ba aldakizu Romoko jaietan egiten den baskari horretan, hau da, adineko entzat egiten da, baskari bat abuztuaren 3 eta orain dela urtebetera arte, 4.000 euro ematen zitzaien, eta aurten ez dakit dakizun, baina 1.000 euro besterik ez dituzte izango hori egiteko. Galdera da, zuk badakizu hori horrela izan dela? Bueno, yo antes que nada quiero... Lehenik eta behin publikoki eskerrak eman nahi dizkiet hamarkadetan egin duten lanagatik, txoko irakatsi jan nekokidei, voluntarioak dira guztiz, eta urte asko eman dituzte euren esfortzuekin eta gizarte konpromiso horrekin Romoko auzoarekiko, eta Romoko jaietan baskari bat egin dute urte askoz, lehen afaria egiten zuten 75 urte baino gehiagoko pertsonentzat, eta eskerrak eman nahi dizkiet aurten ez dutelako antolatu eta hori azpimarratu nahi dudalako. Aurten, nik uste dut afari baskari hori antolatzen duela Romoko jai batzordeak, eta beraz jai batzordearekiko daukagun harremana aipatu nahi dut, eta euren jarduerak finantzatzen ditugu eta diru laguntza bat ematen diegu. Izan ere beste ekimen batzuen garapenean laguntzen dugun bezala, honetan ere laguntzen dugu. Berriz ere esan nahi dut egiten duten eta azken hamarkadetan egin duten lana azpimarratu nahi dudala. Izan ere Romo auzoarekiko konpromiso handia erakutsi dute eta islatu nahi dut lan hori eta konpromiso hori helarazi nahi dut hemen. Galdetu behar diogulako gure buruari zergatik utzi dioten hori antolatzeari, bakoitzak hausnar dezake eta iker dezake zergatik egin duten. Finantzazioari dagokionez nik uste dut jai batzordearen eta udalaren arteko harremana ona dela, zuzena dela, eta gainera gustatuko litzaidake nabarmentzea jai batzordek lan handia egiten dutela auzo guztietan, orain jaialdia hasten da, eta bai, nik uste dut harreman horretan gauza batzuk hobe daitezkeela eta gauza batzuk argi daitezkeela, finantzazioa dagokionez besteak beste. Mila esker. Osoko bilkurare amaiera eman baino lehen, ez da eztabaida bat, hau ez da eztabaida, esto no es un debate, se han formulado una... Ez da eztabaida, galdera eta erregua egin dizkidazu, baina nik erantzun dut, bai, eske bat egingo duzu, bai, oso ondo, egin ezazu. Yo quería... Gustatuko litzaidake alkateari eskatzea udal osoko bilkuraren gehiengoa ordeztea eta adinekoek jakin dezaten finantzazioa eman nahi diegula. Hau da, babesten dugula ekonomikoki. Asko ez garelako ondo sentitzen egoera honekin. Nik uste dut adinekoek, hau da udalerriko adinekoek badakitela udalaren babesa dutela. Eta ekimen guztietan babesten ditugula, izan ere horiekin lan egiten dugu elkarte desberdinen bidez, baina horrez gain gure adinekoak babesten ditugu eragile sozialekin, erakunde desberdinekin, eta txoko irakatsi jan adibidez oso txoko garrantzitsua izan da horretan. Zehazki azken hamarkadetan, azkar esaten den arren denbora luzea da, eta urtero afari bat edo baskari bat antolatu egin dute 75 urte baino gehiagoko pertsonentzat Romoko auzoan, izan ere adinekoek asko estimatzen zuten ekimen hori, eta nik gaur eskerrak eman nahi dizkiet gure kolaboratzailea izan da, gurekin egon direlako harremanetan jarduera hori garatzeko, eta horregatik publikoki aitortu nahi dut egindako lana. Gizarte eragileek ere laguntzen dutelako horretan, hau da adinekoen bizi baldintzak hobetzen, eta guk argi daukagu gizarte eragileekin lan egitea, erakundeekin lan egitea, elkarteekin egotea funtsezkoa dela. Ez dakit guk Getxoren lan filosofia beste bat den, baina gurea hauze da, eta horregatik berriz ere azpimarratu nahi dut lan hori, eta azpimarratu nahi dut konpromisoa daukagula adinekoekin. Izan ere udala konpromiso hori izan du
betidanik, eta horretan lan egiten jarraituko dugu ahalik eta indarrik handienarekin gure udalerriaren egoera soziologiko eta demografikotik. Batzen dugu osoko bilkura eta nire aletik ere nola ez, herritar guztiei eta korporatibo guztiei opa diet azken batean feston batzuek gozatzea, edo gozatzea, eta baita ere azpimarratzea egin bezala, gozatzea bai, baina beti errespetuz, beti askatasunez, eta aipamen berezia nola ez emakumeen eskubideei. Askatasunari mugitzeko gau edo egunez, festas edo festirela festak, askatasun guztiarekin eta lasaitasun guztiarekin. Mila esker denoi. Damos por terminado, por tanto, el pleno. Amaitutzat jotzen dugu osoko bilkura orain, herritarren txanda da, hemen hitz egiteko, aukera daukate alkatari galdera edo eske bat egiteko, eta gogorarazi nahi dut, araudian ezarritakoaren arabera galdera bat egin daitekeela edo eske bat, eta ezin dutela alderdi politikoekin hitz egin elkarrizketakide bakarra delako alkatea. Beraz, galdera bat edo eske bat egin alzaio alkateari soilik. Herritar batek hitz egin nahi badu, orain eskatuko nioke eskua altza desan, apur bat antolatzeko txanda, bai, pertsona batek hitz egin nahi du, beraz, atzeden bat egingo dugu, 15 minutuko atzeden bat egingo dugu, eta orain esku altzatzen ez duenak ezingo du hitz egin, bai, pertsona batek hitz egingo du, mila esker.
Sí, yo voy al respecto de la ley de la ingeniería, Esan bezala zurea deitza. Sí le pediría que primero se presente y nos diga una asociación o entidad. Sí, me llamo Javier Iturregui y vengo a título individual. Nire izenean nator, egun on danoi. Osoko bilkurara heldu nintzenean ni jasan nuen gauza baten inguruan ari zineten hitz egiten. Ekainaren egun batean etorri ziren gurera esatera Ibarbengoako aparkalekuan gauez egingo zituztela obrak, baina ostirala zen eta ez geneukan nora jo, hau da, ez egoen inor gure zalantzak argitzeko eta abar. Hala, asteleneko goizaldean, hau da, gaueko 12etan zehazki hasi ziren obra horiek. Tablastaka batzuk jarri ziren aparkalekua izango denaren perimetroan zehazki. Operazio horrek zarata itzela sortzen zuen, makinak dardara handia sortzen du eta horregatik hain zuzen ere ezinezkoa zen etxean atseden hartzea edo egotea besterik gabe. Gainera dardara asko zeuden eta horrek gure deserosotasuna areagotzen zuen. Ni bertan egon nintzen eta zuzenean esan dezaket. Ertzaintzaren auto bat etorri zen bertara eta obra begiratzera etorri zen. Ni kanpoan egon nintzen, etxean egon ezin nintzelako eta esan zidaten hau itzela da eta esan nien etxera etortzeko oso izututa zeuden. Izan ere dardarak ikaragarriak ziren eta esan zidaten etxea eror daiteke deitu udaltzaingora eta etor daitezen tresna zuzenekin zaraten eta dardaren araudia betetzen ote den egiaztatzera. Izan ere, asteleneko gaueko ordu batak terdietan udaltzaingoari deitu nion eta esan zidaten bai, sonometria egin daiteke baina ez daukagu gailurik dardarak neurtzeko. Hori esan zidaten. Eta esan zidaten etor zaitez eta esan nien etorri eta egin ezazue aldu zuena. Etorri ziren udaltzainak zegozkien neurketak egin zituzten eta desibelioen maila izan zen 70 eta 100 bitartekoa. Udaltzainak heldu zirenean zaratak eta dardarak ez zeuden gehiengo puntuan. Baina hori izan zen euren neurketa egoera berdin izan zen urrengo egunean eta berriro ere deitu genien. Eurekin egon ginen bertan eta galdetu genien obrako utek benetan baimenak zituen gauez lan horiek egiteko. Bertan nirekin egon zen agentea obrara etorri zen, arduradunarekin hitz egin zuen eta esan zuten ezetz. Baimenik ez zutela obra horiek egikaritzeko, baina udalak esan ziela baimena jasoko zutela. Gero, urrengo gauean, 70 eta 100 desibelio bitarteko zarata egon zen, neurketak egin ziren nire etxean eta orduan bai esan zidaten baimenik ez zutela gauez obrak egiteko, udalak ez ziela baimenik eman. Horrez gain, esan beharra dago alkatetzaren dekretuaren bidez obra baimena sinatu egin zela. Beraz, beharrezkoa ez bazen zergatik sinatu zen urrengo egunean, ez dakit zein den legeria, ez dut ulertzen, beraz konformatzen naiz zetasun hori aipatzearekin. Berriro ere, dardarak aparte utziz, gailurik ez dagoelako neurtzeko, bai, udalak badauka araudi zoragarria dardarei dagokienez, bai, ekipamenduak eta gailuak ez badituzte, ez dauka zentzurik atal hori jasotzea ordenantzan, baina beno, hori alde batera utzita, zaratei erreparatuz, oso bitzia da, geroago enteratu ginela, obrak egikaritzen dituen ute horrek esan zizuela araudia urratuko zuela, hau da, zaratak eta dardarak arautzen dituen araudia urratuko zuela. Guk ez genuen inorekin hitz egin, ez genuen informaziorik jaso eta horrela, informaziorik gabe egin ziren obrak.
Bai, egun horretatik aurrera udaltzainak ez ziren etorri, baina eskertu nahi diet izandako empatia, helarazitako lasaitasuna eta oso eskuzabalak izan zirelako gurekin. Eta oso profesionalak izan zirelako ere eskerrak eman nahi dizkiet, eta horren aurka ez dakat esaterik. Ostiralean nire denbora dedikatu nuen, bai, badauka denbora, zuek ez bezala, eta administrazioarekiko auzien 3. epaitegian jarri nuen salaketa bat Bilbon. Zazpian bizi naiz eta obrak egiten diren gunetik oso hurbil bizi naiz. Eta menpekotasun larria duen pertsona batekin bizi naiz, 80 urte dauzka eta Alzheimerra dauka. Alzheimerra oso gaixotasun larria da, neurodegeneratiboa da, eta oso zaila da ulertzea zer den Alzheimer gaixotasuna zaintzeko behar dena, hau da gozo hitz egin behar da, eta keinu batzuk saihestu behar dira horien oreka hain aula mantentzeko eta bermatzeko. Udaltzainak joan zirenean bakarrik geratu nintzen nire amarekin eta gauean zehar esnatu egin zen, oso urduri nire ama oihuka hasi zen ez zuen ezer ulertzen eta nik ez nukan aukerarik egoera saltzeko. Hori dela eta ulzera batzuk izan zituen hankan eta ezin izan zuen lorik egin nire amak. Bai, berreskura daiteke ez. Horrelako gaixotasunekin arazo txikiak badaude eta horiek egoera patologikoa okertzen badute oso zaila da hori berreskuratzea, ezin da aurretiazko egoera itzuli gaixotasun hauekin eta horrek zer eragin dauka? Ez du bazkaltzen, ezin diogu botika eman gauean esnatzen delako, horrek nire amari eragiten dio funtzioan eta guri ere, hau da zaintzailei ere. Alkate jauna, ez dut nahi zuk jasatea nik jasan dudana. 4 ordu egotea amaren sufrimendua ikusten, izan ere gauero egin behar dut hori, gauero azaldu behar diet gertatzen dena eta gauero ikusi behar dut bere sufrimendua eta zu zara horren erantzulea, korporatiboak, zu eta inorez delako etorri gutaz keskatzera. Bai, udaltzainak etorri ziren, nik deitzen nituelako, baina ez da inor etorri udalgobernua, ez da etorri araudia, hor dago, bikaina da, baina berriro ere sentitu dugu udalak abandonatuta gaituela eta desinteres itzela dagoela udal gobernutik. Baina, gustatuko litzaidake esatea, zu esarela denon alkatea, baizik eta interesatzen zaizuen pertsona guztien, bakarri zara interesatzen zaizuen pertsonen alkatea. Hau pertsonalki ukitzen nau, emotiboki ukitzen nau, ez dakit zuk horrelako esperientziarik izan duzun zenideren batekin. Ni oso impotente sentitzen naiz, nik esan nion neurologoari amak ez zuela lorik egiten, gero bai lo egiten du, esan nion zarata batzuk zeudela eta darrara batzuk zeudela. Baina Alzheimerrarekin botika batzuk ezin ditu hartu eta zer egin dezakegu, zaratak geldiarazi behar dira eta orain giza faktoreaz ari naiz. Inorez da gurekin harremanetan jarri egoera aztertzeko, respira programa dago, pasea programa dago hor, bai, nahi duzuena eduki dezakezue, baina menpeko pertsona bat daukagu etxean eta orain hankan dituen arazoak eta ultzerak sendatu behar dizkiogu, botika ematen diogu eta orain denbora asko igaro da, baina oraindik ez dugu arazoa konpondu eta oso zaila izango da konpontzea. Bai, prozesu patologikoan berago gaude orain eta horregatik alkate jauna, gustatuko litzaidake eskatea berriz ere eman diguzun arreta, auzokide gehiago jasan dutelako hori, informazio bakarra izan zen paskin hori eta gainera uste dut ertzainak kokatu zuela hori eta ez dut behar erantzunik, izan ere erantzuna behar nuenean esen idan erantzun orain berandu da egoera
jadanik pasatu da. Beraz, espero dut, urrengoetan, benetan jardun dezasun behar den momentuan eta behar den bezala. Opor zoriontsuak opa dizkizuet. Guk zuek utzi duzuena konpondu beharko dugu eta benetan opor zoriontsuak opa dizkizuet, atxeden ona izan dezazuen eta jai zoriontsuak opa dizkizuegu. Yo lamento no poder contestarle porque... Pena bat da, erantzun ezin izatea joan delako. Besterik gabe gustatuko litzaidake esatea, sentitzen dudala deskribatu duen egoera hori bizi izanan, ikuste dut aztertu egin behar dela egin dena, denok egin behar dugu autokritika, hobetu behar da eta hurrengo informazio batzordean emango dugu errealitate honen berri. Beraz, espero dut etorkizunean gertatuko den honetaz ikastea, neurriak hartzeko eta horrelako egoerak alden neurrian arintzeko. Hala ere, jakin badakigu, zoritxarrez, askotan, obrek eragozpenak sortzen dituzte, eragozpen larriak gainera. Izan ere, udalerria hobetzen ari da eta horretarako obrak egiten dira, eragozpenak eta kalteak eragiten dituzte obra horiek, baina azken batean helburua da udalerria hobetzea. Hala ere, oreka bilatu behar da obren garapenaren artean eta herritarrekiko errespetuaren artean, horretarako beharrezkoak diren lege neurriak eta bestelako neurriak ezarriz batzuk helarazi dira hemen, osoko bilkura honetan. Eta horren inguruan luze hitz egin genezake, baina giza mezuarekin geratzen naiz eta horrekin saiatuko naiz etorkizunera begira horrelako egoerei aurre egitea eta aztertzea zein izan daitezkeen aplikada daitezkeen neurriak egoera hori